Lehenengo pasartea. Ipuionak. Bizenta Mogel. Don Victor Munibe eta Arangurengori. Osasuna, pakea eta urte luzeak. Nere zalduntxoa. Hartu ditudan ezkero gogoak argitara emateko ipuionen liburutxo bat, erabaki behar nuan nori bere eskintza egin. Buruari neke gogor eta gogaikarririk eman gabe nori asmatzen, zu izan behar zinan nik hartu behar nuena. Ipuiok atera nahi ditut gaztetxo eta nekazarientzat edo Bizkaian esan oidan bezala nekezaleentzat. Zure urte laburrak gaztetxoen artean ipintzen zaituzte. Nahi banu agertu zure handikitasuna jatorriz eta zure asaba jaunen argitasuna goi-goi ipini, erraz izango nuke aitatzeaz bakarrik Munibeak, Idiakezak, Ugarteak, Arantzibiak, Sasiolak, Arizagak, Arangurenak, alabak eta onelako beste izen eder ezagutuak non nahi. Zure asaben artean arkituko nituke Loiolakoak ere, ta alkartzen eta odoltzen zerala lurreko lau alde eta zeruan ere ezagutua dan San Inaziorekin. Hau ala da. Baina hitz alperrak dira onelakoak zuretzat. Nekazari baten semetxo bati egingo diozuzuk agur hain gozoa nola errege batenari. Ta oro bat da zurezat abarkadun mutiltxoa nola zapata bitxituz estalia. Badakit jatorriz bezala dakartzula nekazariei asko nahi izatea, ta arpegi gozatxua erakustea. Ezagutu zutenak izen honeko zure aitaita jaun Don Xavier Maria Munibe eta Idiakezko, ez daukate azturik bere lautasuna nekazari guztientzat. Nola ematen zioen eskua estu eta lastantasunez baserritarrai. Zenbat bere errenterok esan ohi zuten, ez tegu inor gure nagusiak baino agur gozoagorik egiten digunik. Bere atsegin guztia zan jakitea ondo bizi zirala bere errenteroak, ta gogoan zerabilen oen izerdiak diru guzieak baino gehiagora igoten zuela. Honegatik zuten hain maite, ta ezen gutxiago irabazi alde honetatik bere izen ona zabaltzeko, bere jakituria eta beste doai handietatik baino. Berriz, zure aita jaun eta nire ongile Don Antonio Maria Munibekoak bularretik bezala dakar nekazarien maitasuna. Zezarri entzun oiden markinan eta bere inguruetan Konde Peñafloridakoak baserritarrai egiten dioen agur ederra. Bestetik, ez da bizi bere borondatez eta aukera osoz baserritar eginda bezala, bai, herri handietako ospe, izkanbila eta kateatasunak baino nahiago du Munibeko jauregi baserrituan lauki egunak igarotzea, handi uzainak alde batera largarik, o nire zalduntxua, jostatzen da zurekin eta zure arreba eta bere alaba biekin, jolasez bezala, agirika, mukertasun eta zigorgabe erakasten dizutela irakurtzen da izkribitzen. Ze ikusteko ederra azitegi eta ikuslegu eginda Munibeko etxea, eta zure arrebatxo Maria Pilar eta Maria Carmengo amandrearen aldamenean berai ditzazken eskubeharretan. Berriz nolakoa zure poza ekustean txaltxoak jostatzen zelaian, izutu eta gogaitik egin gabe entzuten dituzunean idi eta behien horroak. Bildotzak dabiltzanean partzanlekuan nolako farra gozoak. Zoazenean gaztainadietara eta arkitzen perretxikuak nolako posarekin ez zoaz aita jaunari esatera. Topatu ditut urdin eder bat eta urritz bi bareak jangabeak. Hau bai dala bizitza kategabe eta herri handietako lotutasun edo labankeriarik ez duena. Orain ba, zuzera guztiz ipuizalea. Haua zabalik entzuten egoten zara aspertu gabe aita jaunak kontatzen dizkitzunean. Lehiatzen zara zeu ere buruz ikasten eta bestei gero kontatzen. Berriz, euskera egiten duzu,
dela Giputzen, dela Bizkaitarren gisa. Guzira zaude egina. Beraz, alde guztietatik zor nizun zuri liburu honen eskaintza edo presente laburrau. Aurkituko dezu kantagaitzat katu eizarien ipuin sortzikoan berari zipinia. Badezu nork sortziko berri bat soinuan atera eta irutzen bazera zure arreba gaztetxo aitatu ditudanekin zein ederki irtengo duen katuen sortzikoak aita jaunak biolinarekin laguntzen dizutela. Arzazu ba nire borondate onaren agermena, eta gelditzen da zure agindura, zure eskutxoai muin egin naiz. Bizet Antonia, Mogel eta Elgezabal. Badakit, entzunaz beste gabe, neskatx gazte baten izena dagoela itxasirik liburutxu honen aurkean. Jardungo dutela sinuka ez gutxik, diotela beren artean, inuren lumaz jantzi nahi duela bela txikiak. Hau da, besten beharrak hartu nahi ditudala niretzat. Ez dagokiola, neskatxa bati bururik ausitzea liburu ginen. Asko duela gorua, naiz jostorratza zuzen erabiltzea. Nola nik sinistarazako diet askori euskeratu ditudala erdaldun jakitunak argitaratu dituzten ipuiak. Nolako arrotasuna berriz latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea, horretarako beharko litzateke jakitea euskara, gaztelania eta latinezko hiru hizkuntzak, zein gauza sinizgaitza neskatxa bategan. Naiz sinistu, naiz ez, esan behar dut gaztetxoan eintzala irakurri eta azaldu goi nituela Fedroren latinezko ipuiak. Hartu goi nuela atsegin guztiz handia entzunaz, txakur, otzo, aizeri, ollar, abere, laoineko eta hegaztien hizketa alkarren artekoak. 8 urte nituenean ikusirik nire neba edo anaia ikasten azizala gure osabarekin latinezko hizkerea, jarri zitzaidan buruan ikasi behar nuela nik ere. Hala, buruari neke gogorrik eman gabe, loari bere orduak emanda eta zigor zaurigarriaren beldurrik ez nuela, jolasez bezala, irten nuen nire asmoarekin. Virgilioren hitz neurtu eta apainduetan gozatzen nintzala. Edo zeinet daki, Esoporen epui latinez eta hitz lotu gabeetan daudenak errazagoak direla ditzen Fedro eta Virgilioaren hitz lotuak baino. Umeago nintzenean berriz entzun ohi nituen soro-sororik eta pose erotuta atzo ipuinak. Sinesten nituen egia handia batzuek bezala. Peru eta Mariaren ipuin barregarri eta sustraigabeak. Entzunda ere aspertu ezin nintzen. Eta bakerik ematen ez nien atzo gaixoari berriz eta berriz esateko alako ipuinak. Hau da aur guztien gaitza edo sorasuna. Orain bada, ondorik eta ondorengo onik ezekarten ipuineroak hainbat atsegin ematen bazidaten, nire adinaren argiabarretan sartu baino lehenago, zenbat estituko etzen nire bihotza irakurri nituenean gerora ipuinonak. Lehenengoan, entzuten nituen algaraz eta posez azeriaren asmo, gaiztakeria eta askoiakinak, bere berriketa eta jardunak. Baina azkenean, irakurririk ipuinaren aterakizun eta ondoren ederra eta nekusanean, oskol edo azal zatarra usirik barruan zegoen mami gozoa, oroitzen nintzen erle dontzuaz, zeinek lora, ederrez direnetatik ere, atera oiduen estia, eta egin gero erlauntzean abarazka edo abau, haurtzoen Espainiak gozatzen dituztenak. Deritzat, entzuten nagoela mutiltxo, neskatxatxo eta nekazari askoren barrea eta algara gozoak irakurri edo adituaz ipuin hauek. Eta nola, geroenean isildu eta harrituta bezala geldituko diren ipuinaren ondoren adigarriak ikusirik. Nork esan zezakeen esango dute zertara jo behar zuten ipuin barre eragitekoak? Zein ederki adierazten duten estalki ederren azpian handikiak, txikiak eta jakintzuak berak ikasi behar dituzten onak izateko bideak.
Esan ohi dute nekazari batzuek antzinako egunetan hizketan segitela txakur, katu, aizeri, otxo, ardita ipuietan ateratzen diran abere naiz hegaztiak. Baina gutxi dira hain eroak, lasterrigarriko dioe adartxoetan dagoela fruta, eta honi oratu behar zaiola, adartxoa baztertuta. Azken dauden ipui izneurtuko edo bertsodunak ez dira nereak, eta bai nere osaba zerbait ezagunari hartu bak. Aitu diot ondodakian bati, ipui hoiak izango dirala guziz onak astu erasotzeko nekazarien etxeetatik ipui okerta zatarrak nola zagarra ederrak eta diru berdinean saltzen daudenean baztertuta saldu ezin da gelditzen diran zagar min eta motelak. Nork txori gerezi txatarrai begiratzen dioe dauzkanean esku batera gerezian poilak. Deritzat ez dala astutzeko kontua euskararen edertasuna, abere ganadu eta hegaztien izenetan. Ez dira naski izen huts nola nahiko eta nahiaz beste gabe asmatuak erdaldunik gehienen gizakoak. Goazen ikustera, zer esan nahi duen izen bakoitzak isildu ditezen euskarari gaizki begiratzen dioenak eta erderatuko ditut. Aizeria, raposo, aire pestífero o maligno, sugea, culebra, sin fuego o frío, zein ederki esaten dan frigidus latet anguis in herba, muskerra, lagarto, el esquivo, de musu okerra, ochoa, oitzua, lobo, el de los altos o montañas, arza, oso, el de mucha o gran garra, catamotza, tigre vasto, gato serio o respetable, sacurra, perro grande, de fuerte ladrido, chacurra, perro menor, ladradorcillo. Ez da oro bat zauka nola txauka egitea. Lehenengoa da handiena, bigarrena txikiena. Zakurrak esan nahi du zaukorra, ladrador, o zauka, urrean duena. Basaurdea, jabalí, puerco montés. Oioa, gallina, sueño en alto. Ollarra, gallo, el macho de las gallinas. Catúa, gato, el de las cadenas o humeado. Ardía, oveja, pastador de hierba. Aunza, cabra, boca fétida o malhechora. Aquerra, cabrón, boca torcida o mala. Erlea, abeja, poblador o hacedor de pueblo, de herrieguillea. Hervía, liebre, doble cojera, de herrenbi. Luquilla, raposo, el encavernado o enterrado en cueva. Mozolioa, mochuelo, gallina seria o mucha. La voz moza es equívoca. Onza, búho, todo bueno o que no daña. Perra, perdiz, de hermoso corte o tal vez zarpa hermosa, de herpe ederra. Galeperra, codorniz, perdiz de los trigales. Ollagorra, becada, gallina sorda. Mingorra, becacín, de lengua muda. Mirúa, milano, hila delgado, astuto. Gavilaya, gavilán, vuela buscando de egavilla. Astoa, asno, de paso lento, de astidoa. Zaldía, caballo, el aficionado al grano o el fuerte. Zamaria, cabalgadura, cargador. Cecena, toro, el erguido.
Beella, vaca, cabizbajo o la bajada. Higuela, rana, nadador. Ugarixua, rana, nadador vocinglero. Erroia, belía, cuervos de lo alto y bajo. Bela mota bi dira, bata beti goietan dabilena inoiz zorobetara jaitsi gabe, eta bestea jaitsi oidana. Lehenbizikoai deitzen zaizte erroiak, bigarrenai beleak. Hala dira ezagunak izenekin Bizkaian. Zapoa, sapo, el zambo, ancho o aplastado, de aquí zapaldu. Zer gehiago esan diteke? Zorri, arkakusu eta tximitsa zitalai ere badituzte izen azaldariak. Zorria, piojo, deuda o tributo, lo es de nuestra miserable naturaleza. Arkakutsua, pulga, insecto ensuciador. Tximitsa, pellizcador. Ez ziren hoek igarotzekoak ipuien liburuan. Largatzen ditut azaldatu gabe beste izen asko. Hau berau gertatzen da belarretan. Nere osaba jauna eta besteekin ere, lehiatu eta dentatu naiz honelako izena zaldatze edo erdera uzaian etimologietan. Hobe esote da, emakumea banaiz ere, igarotzea orduak honetan zer jantzi berri dan gora eta bera aitatzen baino? Jakiteak ez du eragozten birtute handi batera egotzeko. Santa Florentina, Santa Paula, Santa Brigida eta beste santa batzuek emanak ziren liburuetara. Baziakien latin SS gehiago ere. Ez egiaz egatzeko arrotasunez eta jakin nahi utzez, eta bai bideak hartzeko jaungoikoa gana. Arbezate bada euskaldunak, neskatza gazte baten emaitza edo presente hau. Gauza honik badago, esan dezatela inorena dala, ez nerea. Okerrik badakuste, egotzi nere gainera. Berdin arteak ez du emango zagarrik. Agur honen besterekin. Lehenengo ipuina, Otsoa eta Bildotza. Otsoa eta Bildotza heldu ziren bakotsa bere aldetik, ibai batera ura edateko asmoz. Otsoa hasi zen edaten goiko aldetik eta Bildotza uraz betik. Otsoak ikusirik hasi zela ura edaten diotza. Zergatik loitu didazu ura, ni edaten nengoen artean. Bildotzak erantzun zion bakez. Nola didozu hori, zure aldetik badatorri baiko ura, ni nauen beko aldera. Otso gaiztoak, esentzuna eginik Bildotzaren arrazoi eder izilgarriari, esaten dio, zergatik lotza galtzen didazu, zergatik niri gaizki esan, hori da nagusiago bati bidegabe handia egitea. Bildotzak diotza. Ez dizut nik lotzari galdu ez gaizkirik esan. Orduan, bekoki tximurtu eta begirada haserretu batekin esaten dio otsoak. 6 hilabete dira, zure gorasoak egin zidala beste honen beste. Nola izan daiteke hori, diotza Bildotzak, geroago jaioa ba naiz. Zerita zertara da torori asmatzea. Den bezala dela, zuk galdu didazu niri lartegia belarra janaz, esaten dio otsoak. Bildotzak berriz, nola hori ere hortzik irten espadit, nola jan belarra oiutz eta samurrekin. Ez zeukanean otsoak zer erantzun arrazoi hain argiei, estalkiak kendurik diotza. Berritzu zitala, ez dakit zer esan. Bai ordea, haragizalea naizela. Zure haragia bigun eta samurra dela,
eta zeurearekin afaldu behar dudala. Hau esan da, harrapatu eta sabeleratu zuen. Ipuin honek esan nahi du, gaizto asmatzaileen artean, egiak ez duela lekurik. Indarrak bakarrik agintzen duela. Zenbat honelako otso? Asko dira bihotz gogorrekoak. Diru gozeak darabiltza aitzakia eta sesio bila. Edateko nekazari argalaren odol eta beharra. Honegatik, egia eduki ezazu gauza alpertzat, gaizto asmodun eta asto jakinentzat. Bigarren ipuina. Zakurra eta ardia. Zakur batek eskatu zion asmo gaiztoz eta gezurrez ardi gaixo bati ogi zati bat esanaz, berak lehenago prestatu ziola. Ukatzen zion egiaz ardi indargabeak esaten ziola, noiz eta non eman zenidan niri zuk ogi gauzarik? Jaiki zen auzi gogor bat. Agertu ziren bata eta bestea agintari baten aurrera. Zakurrak esaten du, nik on egingo dut nire esana sineste osoa eman behar zaien jende prestu eta dakienekin igaro izena. Agintariak dio, ondo hitz egin duzu, zakur herritarra. Zuzendu zen hau isiltxori bilatzera, testigu edo agertzailetzat otsoa, arranoa eta mirua. Horiekin elkarrarturik joan zen agintariaren aurrera eta diotza zakurrak. Hona hemen aitzakia gabeko eta lotsa handiko testiguak. Horiek dakite zer igaro den, esan dezatela. Galdetu zion lehenen otsoari, egia zen edo ez, zakurrak eman ziola ogia ardiari. Bai, erantzun zuen otsoak, neuk dakit eman ziola aurrez eta prestatzez, gero beste hainbeste bihurtzeko zorrez. Arranoak esan zuen, hala da, eta nola ukalezake ardi gezurtiak. 1000 birau egingo ditut behar bada, irentzin azatela katamotzek hala ez bada. Miruak irten zuen esanez. Otsoak eta arranoak egia ziotela, eta berak zekusala, bere begi argien aurrean prestatu ziola, zakur prestuak ogia ardizital ukatzen zuenari. Ardi gaixoak zer egin? Nola aurpegia agertu, etzai bere haragi zaleen esanak gezurtatzeko? Txiz bat egitera ausartu ezen. Orduan, agintariak eman zuen autu hau. Zakurrak on egin duelako bere esana agertzaile edo testigu zuzen eta lotsa handikoekin. Eta ardiak ezin duelako gezurra diotela agertu, nola ezilegotea den bestetik aitortzea, agintzen da bihurtu diezaiola ardiak, zakurrari prestatu zion ogia. Ezagutua izan dadila, zakurra egia zaletzat, eta ardiak pagaditzala egin diren kostu guztiak. Ez zeukan ardi gaixoak zuriko erre bat ere. Beldurrez, ebakiarazi zuen bere ilea, neguaren erraia bazen ere. Partidu zen artilea, agintari, zakur, otso, arrano eta miruaren artean. Negu gogor bat hotzez igaro behar zuela ardiak. Ipuin honek esan nahi du gizon gaizto askotako eta indartsuak bilatzen dituztela beren gizako lagunak eta egin kalte asko argal, hoben gaineko eta hitz eginaz gaizkiago irtengo dutenetan. Laga hoi dituztela, larru utzean eta gorrian, berak ederki janzteko. Hobe dela,
auzirik hartu gabe lehenengotik eskatzen diotena ematea, geroenean kostu guztiekin ematea baino. Ardiak, eraman balu aurrera auzia beste agintari nagusiago batengana, ez ziren beleile gutxiekin baketuko bere txaiak. Aragizaleak izanik, eramango zuten mamia bera, hile eta guzti. Ikasi behar da, ipuinonekin, ebakitzen auziak mugonez, beranduagora lagagabe. Hobe da, behar orduan eskuatz bat ebaki, gero eskutur guztia baino. Auzi zalea, etxe ondatzailea. Laugarren ipuina. Lehoia, beia, hauntza eta ardia. Handi eta txikien arteko partila ez da inoiz berdina. Hala da esana eta hala izana, irakasten digun bezala ipuin ederronek. Beia, hauntza eta ardia elkartu eta lagundu ziren behin, lehoi batekin izan harrapatzen zena elkarren artean partitzeko. Basoan zebiltzala harrapatu zuten basauntz bat. Lau gara, esan zuten lehoi ez beste hirurek, eta laurdendu behar dugu basauntza hau. Geldi, geldi, dio lehoiak. Naiz ni abere guzien buru eta nagusia. Lauren bat zorzait alde honetatik. Bigarren laurena ere neuri dagokit, naizelako sendoena. Hirugarrena ezin inork kenduko dit, zuek baino harinago ibili naizelako, eta nigatik izan ez balitz, iez egingo zizuten basauntza hauek. Laugarrenari ukitzen dionak, jakin beharko du izango nahuela ni bere etzaia. Beldurrak isildu zituen beste hirurak, eta ikasi zuten urrengorako ez laguntzea, ez burua bat egitea, lehoi sendo eta arroarekin. Ipuin honek irakasten die gizon argal, mehe eta nekazariei ez burua bat egitea beren hartu emanetan, berak baino handiagoekin. Hauek badira arroak, askoiakin eta okerrak. Nekea izango da argalentzat, irabazia sendo dirudunentzat. Horiek gizenduko dira, nekazaria argaltzen den denboran. Laguntza tarezazu berdina, handiagoa izango da kaltegina. Nahi baduzu igo goregi, jaitsi beharko duzu beheregi. Bosgarren ipuina, Otsoa eta Kurrilloa. Bazegoen behin, sarri bezala, otsoa haragia jaten, eta katigatu zitzaion ezurra eztarrian. Ito ezinik zegoela, ikusi zuen zorionez Kurrilloa. Atosona, diotsa otsoak, laguntzak izkitarren, zuk duzu lepo luzea, igaroko duzu, zure mokoa nire eztarriraino, eta hala aterako didazu katigatu zaidan ezurra. Hori egiten badidazu, ez naiz inoiz ahaztuko. Izango nauzu eskertzu eta ongina, ezagutuko du zuri zor izango dizudala nire bizitza. Izango gara adizkide biok eta nire beharrean jartzen bazara, lagunduko dizut beti, baita eman ere behar zahar edo alogera ona. Sinetsi zituen Kurrilloak, otsoaren eskaintza nora ezean edo ezinbeste egin zizkionak. Zabaldu zuen otsoak ahoa, sartu zion Kurrilloak bere mokoa eztarriraino eta atera zion ezurra. Honen besterekin, gelditu zen otsoa gaitz gabe eta osasun honean. Kurrilloak esaten dio, eman egidazu nire behar zari edo agindu didazun alogera. Otsoak, ikusi zuenean bere burua sendaturik eta arriskutik irten da, erantzuten dio. Ez zara lotza, niri alogera eskatzeaz? Zure bizitza egonda nire hortzetan. Hoiek ez dutu banitunik, zure lepo luzean nire agoan zegoenean, zer izango zen zutaz. Eskerrak, eman iez aizkidazu nire on eginagatik. Nahi izan banu, nire zabelean egongo zinen orain eta zaude bizirik nire onegitasunez. Eta hurrengoan, gorde ezazu burua onelako arriskutik. Honen besterekin, izildu zuen Kurrilloa otso eskergabeak. Hau da, eman zion behar zaria. Gaiztoek ez dakite egiten onik, ematen ere ez inori eskerrik.
Seigarren ipuina gizona eta sugea. Neguaren erraian, hotz gogorren artean, izozturik zeudela bazterrak, gizon errukior eta bihotz biguneko batek hartu zuen etxean sugea. Balagantzen zuen ahaleginez, ematen zion esnea eta sukaldeko zokondoa berotu zedin. Heldu zen udaberria eta nola ondo biziaz gizendu zen sugea, hasi zitzaion mistoa edo benenoa eta jaiki zen hausikitzeko gizona bere ongileari. Haserretu zitzaion honi, hartu zuen makina bat eta diotsa. Utik hemendik, zoaz nire etxetik urruti, esker gaiztoko hori. Zer, nik errukirik handienarekin eman negua ondo igarotzeko toki ezin hobea, jangarritzat esnea, berotegitzat sukalde bazterra, eta gizen eginda premia igarota gaitz egin niri, hilko zaitut bertan berehala irteten ezpaduzu nire etxetik. Bai berriz, isiltxorik irten beharrean gaizki egin nahiaz damutu, eta jasotzen du burua, ateratzen du eztena, eta sartu nahi zion bere ongileari. Gaiztuari egiten zaion mesedea, egilearentzat da kaltea. Ez du honek esan nahi, kristauak gaizki egingo duela, honeginez bere etxai lurrekoari. Jesu Kristok agintzen digu, erantzuteko guk honeginekin gaizki nahi edo egin digutenei. Eskatzeko aita zerukoari beragatik. Maite izateko bihotzez izan gaitezen bere umeak, ikusirik nola erortzen diren eurilurraren ongarriak gaiztuen eta honen soroetara. Antzinako esana da, egin ondo edozeini, begiratu gabe nori. Ipuinak bakarrik esan nahi du, nolakoak diren gaizto asko, zein esker galdukoak, nola ezagutzarik ez duten egiten zaizkien mesedeengatik. Zazpigarren ipuina, etxeko eta kanpoko saguak. Herri etxe eder baten bizi zen zaguak, irten zuen behin kanpora jakinairik zer igarotzen zen zelai eta basoetan. Arkitu zuen beste zagu bat, inoiz herrian sartu gabea eta basoan beti hazia. Ondo egonak elkarri emanik, diotza kanpokoak. Nire lagun berria, atzoz nirekin nire etxe eta bizilekura. Eskerrak emanik, herrizaguak jarraitu zion basotarari. Ipini zion honek bazkari baso gizakoa. Agertu ziren maira, aritzaleak, intxaurrak, urrak, mizpilak, txermenak, aranak, sagarrak eta zerrez. Adizkidea esaten dio herriko saguak. Janaria ugari duzu, baina guztia hotza eta zabela indartzen ez duena. Atoz orain nirekin, herri barruko etxea aberatz edo jauregi eder batera. Non bizi naizen nire era guztietara. Eta emango dizkizu janari gozatxuagoak, koipe eta estia, urdai eta gazta, lukainka, zezina, gozoak eta zerrez. Handiki bat naiz, zure aldean. Berriketari sinestia emanda, joan zen basozagua herrikoarekin, sartu ziran etxe handi batean, etxekoak darama dispentsa edo jantokira eta erakusten dizkio han agindu zizkionak. Bizarrak koipetu eta musuak ez diturik zebiltzala jaten, horra non onik onenean sartzen zaien katu lodi eta arre bat. Etxeko saguak hartu zuen iesa, gorde zuen burua zulo ezagutuetan. Basotarra ikaraturrik zegoen. Zer egin ez zekiela, hartzen du iaz bidea. Jarraitzen dio katuak. Ukitzen dio zerbait atzaparrekin, baina
Zorionez ez zuen harrapatu. Irten zuenien katuak bihurtu zen etxekoa basokoaren bila, eta aurkitu zuen odola zeriola lepotik, eta beldurrez erdi hil. Esaten dio Basotarra ikaraturik zegoen. Zer egin ez zekiela, hartzen du ihesbidea. Jarraitzen dio katuak, ukitzen dio zerbait atzaparrekin, baina zorionez ez zuen harrapatu. Irten zuenean katuak bihurtu zen etxekoa basokoaren bila. Abiatzen dira berriz deten, eta honik onenean entzuten da ate giltzen hotza. Iez egin zuen laster etxekoak, basokoak zegoen eltze, edo lapikoko ipea zeukan batean. Ausartu ezinik irteten egon zen han bazterturik. Giltzera neskatxa ibili zen batetik eta bestera gauzen bila. Adizkidea diotxa basotarrak, zuretzat janari gozoak, aberatz eta handi etxekoak. Hain nire mendilaztana, zenbatzaren hobea. Ez duzu hankaturik ez giltzera andrarik. Jaten dut nire, basoan ezeren beldur gabe. Ipui honek zenbat gauza on erakasten ote digu. Bakoitza baketu behar da dui-duian ta duenaz. Igo nahi duenak handi gauzen bila edo leku goratura buruko zorabio bat da asko bea jo ta bizitza galtzeko. Beldur ta kezka gabeko bizitza paketsua hobea da betiko irrisku ta ikaran egotea baino. Ez da inoiz zorionekoa aberats ta asko duena, pake ta atxekabarik ezak iges egin badio. Nekazari basotarren sabela beteago dago harto, kastaina, sagar ta tupin azadunekin handiki bateper ollagor ta ollanda samurrekin baino, honek osasunik edo pakerik ez du ta hark bai. Hobeda gitxi iduki ta pakea, ondasun askok dakar ikaria. Bederatzigarren ipuina. Belea eta zeria. Hitz labainetan gelditzen direnak. Lostatutak itengo dute. Ona zer dion ipuinak. Bele batek oztu zuen behin leiho batetik gazta, eta eraman zuen arbola gainera. Bezekuen azeriak eta durra zeion Espainetatik gazta jan nahiaz. Zerbait aterako asmoz esaten dio arbopentik. Hoi ez da gari ederra, ez dago zu bernik egodunen artean. Zu beltxaunak argi egiten du, zenbat eta zaharrago, hainbat eta ederrago. Eta norzu baino ederragorik gorputzitsuran, baina beste etxori zoinadurrak bezalakoa. Kantutako bazeinu bibegarro batek beste guztiak garrainutatu zenituzke. Arrotulik, bele eroa azeri askotako haren erauzi labainekin. Erakusteko bazekiela berak ere, birigarroak adina soinua jotzen. Ireki zuen mokoak kantatzeko asmoz. Hora non erori zitzaion lurrera, harrapatu eta alborratu zuen gazta. Osta jon zuen honek lurra, non harrapatu zuen etorkizunaren zain zegoen azeriak eta iez egin zion bere leizera. Jarraitu zion beleak eskatzen ziola bere gazta. Azeriak oinak harinka ziola erantzun zion. Ez da antzuentzat eztia, ez da tontoentzat ere gazta. Ipuin honek adierazi nahi du ez aiela entzuterik eman behar hitz laban eta astingarriei. Gezurra darabileta Espainetan. Gauden baino goratutago ipini nahi gai
tuztenak hitz ederrekin. Goitasun eta alabantza zaleak damo izango dutela azkenean. Sinestea emanaz, asko jakinen berrinketei bada. Isla bainetan ez ditu, buruak goregi ez igitu. Hamargarren ipuina, Leioa, basurdea, zezena eta astoa. Aurkitzen zen Leoi jauna zaharraz gainetik aizoa, argala eta gintegabea. Urreratu zitzaion basurdea eta diotza haserrez eta gaiz naiz. Adizkidea, ez zaita ahaztu nola beti zure iesi ibili ohi nintzen gaztea zirenean. Ez dutasun gogorretan ipini ninduzun ez gutxitan eta gogoan daukat nolako zauria egin zenidan eta oinak harinagoak izan ez banitu aldapetan zure sabelean egozia izango nintzen. Hau esan da, ekin zion hortz gogorrekin Leioi argalari eta laga zuen mankatuagoa. Heldu zitzaion geroago zezena eta honek ere egin zizkion epai edo zauri handiak bere adarrekin. Agertzen da asto bat eta jo zuen atzeko inekin bekokian eta egotzi zuen lurrera. Eritu eta hil ezinik odola alde guztiatik serioalo dio Leioak negarrez. Ene zorigabea, nire indar eta osasunaren jabe nintzenean, urte gutxiago nituenean, abere eta lau oineko guztiok begiratzen zidaten lotsaz eta beldurrez, nire aurrean egon ohi ziren buruz behera ikaraz. Nora ausartu nire aurpegira begiratzea? Nire izenak sartzen zuen izua baso guztietan, nire eskuan zegoela txit sarri harrapatu eta inenztea, izanik ni bihotz biguneko eta errukiorra lagatzen nien baketan orain banatu nautenei. Ez nuen inoritzen nire gogoz eta gaitz iritsiz, eta bai bakarrik behar nuela gozea kendu eta bizi izateko. Behin baino gehiagotan gordeinien bizitza ez gutziri, beste gogorragoei eragotzirik gaitz egitea. Orain, berriz, nakusanean adore eta ginte gabe ezertarako ez naizela dirudi, guztiak elkartzen direla ni banatu eta eriotza gogorrera eramateko, nire izen entzute handikoa galdurik gelditzen dela. Bada esango da, astotxar batek egotzi zuen lurrera eta garaitu Leoi arrotzara. Ipuinonek erakasten diote eskuarte handiko gizonari begira diezaiola etorkizunari, eta nola beti izan behar duten errukitsu eta bihotz bigunekoak inori gaitzik egin gabe. Beldurra eta izua sartuaz ez dela adizkiderik egiten, eta bai amodio sartuaz mendeko eta beheragokoak. Ez dagoela lurrean oin lokatu gabeko tokirik, gora behera asko ikusten direla. Bada, egin aurrez adizkideak, premia orduetarako, ez da ez ezeraterako, harturik beldurbideak. Hamabigarren ipuina, Leoia eta Sagua. Leoia lotan zegoela mendi baten herribeheran urrerate zitzaion sagu asko, eta horien arteko ausartenak igo zion bizkarrera. Ezagutu zuenean saguak nor zen eta nolako arriskuan zegoen, eskatu zion barkazioa eta ez ziezaioa arren gaitzik egin. Ez ziola bizkarrera igo gaizki naiz. Bazekien Leoiak ez zuela ezer aterako piztialako bati gaitz eginaz. Gaizki esango zela bazter guztietan bere atxapar bortitzak eramaten bazituen sagu bat apurtzeko. Lagazion bada joaten nahi zuen lekura. Saguak diotxa. Leoi prestua. Esker handiak ematen dizkizut gaitz gabe bidaltzen hausalako. Eta hemenetan onai egongo naiz zurion egiteko esertan alba dut. Egun batzuen ondoren erori zen Leoia prestatu zioten lakio baten. Ikusi zuenean bere burua gatibu eta aurratu ezin zituela loturik zeuzkan sokatxarrak hasi zen orroa izugarriak ateratzen. Entzun zituen orroa handiak aipatu dugun sagutxoak.
ezagutu zuen norenak ziran, eta estutasun gogorren batean zegoela berari on egin zion Lehoia. Urreratu zitzaion ikusteko zertzen, dakusgatibu eta diotsa. Nire ongile prestua, ez larritu, neuna izasko zu ateratzeko arrisku horretatik. Ez daukata aztuta zer zor dizudan nolako hitza eman izun. Sagutxoak igo zuen soka edo gatibu zeukaten lokarri sendoetara. Gutxika urratu zituen hortzekin. Irten zuen Lehoiak kaltegabe eta esaten dio, zorioneko ordua zeinetan entzun nituen zure eskariak eta lagan izun joaten gaitzik egin gabe. Zein prestu eta hitzonekoa zaren txikia izan da ere. Ipuin honek esan nahi du, txikitxoen behar izatera etorri daitezkela gizonek handienak eta gaitzik egin ezin dezaketen askok on egin dezaketela. Irakasten ere badu, eskertsu izaten eta ez ahazten hartu diren mesedeak. Dionak ez dut inoren beharrik, burua dauka galdurik. Ontza eta bere ama. Gaixorik zegoan baten ontza eta sendagarririk ez zegoala beretzat lurrean, erregutu zion bere amari egiteko santuai eskintza edo promesak bere osasunagatik. Amak erantzun zion, nere umea, egingo dut eskatzen didazuna, baina beldur naiz entzungo ez nautela santuak, oroi zaite zenbat lapurreta egin ditugun zuketanik Eliza barruetan, nola loitu ditugun aldare edo elizmaiak. Ipui honek esan nahi du gaitz handiak egin dituztenen oraezeko ezinbestezko eta esturatu zeunak eraginiko eskintza eta eskariak alperrak dirala, lehenago garbitzen ez bada bihotza. Santuak bere alde edo bandu iduki nahi dituenak mugonez edo lehenaz irabazi behar dituela. Osasun egunetan atsegin eman behar dioela. Estura orduta gaixotasunean adizkide ongiletzat iduki nahi dituenak. Santuei ondo esan, ta lehenaz beren adizkide izan. Hamalaugarren ipuina, enara eta beste txoriak. Enara eta txoritegi mota askotako bat zeuden begiran nekazari batzuei lino hasia ereiten zeudela soroetan. Diotxe enarak, nire lagunak, ez bide dakizu zertan ari diren ereie horiek. Bazaudete beldur gabe. Ereingo dute lino hasia, lurra itzurtu eta simaurturik. Lino belarra hasi eta ihartu direnean, gabikotu, txarrantxatu, espatatu, apaindu, gorutu eta arituta egingo dituzte guarrapatzeko sareak. Mugonez oroitu behar gara. Berandu dator sendagarria. Gaitzak indarrak hartzen baditu. Arrezazuen nire gorde bidea. Goazen guztiok bat batean soroetara. Hazia lurrera bota eta atxurlari horiek alde egiten dutenean, jango dugu ezarri duten hazia. Jaioko ez da lino belarrik. Egingo ere ezin dute sarerik. Hala gordeko ditugu geure buruok. Zenbat txori erori ote dira sareetan. Beste txori bildu zirenek barra egiten zioten galanki. Eta esaten diote, enara gauza ez, beldurti, ikarakor eta bihotzgabea. Etorkizun urrutiko eta behar bada inoiz esango ez direnek, emango dizute enbeste larritasun, ondo buruzalea zara. Egizu nahi duzuna, berdin ez diogu guk geure buruari horrelako lorrik eman nahi. Ez, diotze enadeak, gogoango dezute noiz edo noiz, hor konpon. Ezin nik bakarrik jan nezake erein duten hazia. Iez egingo dut zorota landetatik etxetara. Egingo ditut abe arteetan nere abiak. Haziko ditut umeak, erakatziko dioet non bizi. Urrengo urtean zebilela enadea ibai batean goitik bera eta beti gora ega,
Ikusi zituen alboko soroetan txori asko zareetan sarturik. Indarka irten nahi eta irten ezin da. Txori hoien artekoak ziran, hormatxori edo kurroiak, pintxoe, txirrizkila, amilotz, txepetx, birigarro, zozo, bular gorrita eskila zotzarrak. Ekusi ziradenean ala katibu, eta han zebiela enadea katea gabe, ezaten zuten negarrez. Ai, sinistu bagino enadeari, igarri zion zer gertazitekean. Egin bagenu horren esana, ez gina den ikusiko gaur esturatuzun honetan. Galdua gera bada, lehenaz gorde bideak hartu ez ginitulako. Ipuin honek esan nahi digu, ez degula izan behar buru iritzikoak. Hartu behar direla jakintzuen zuzen bide edo konseju honak. Ezpa ere, gogoan degula noiz edo noiz, eta egingo degula negar, katea eta saretzarrak urratu ezin ditugunean. Izan bada aurrez begiratua, etorri ez didin gero damua. Hamaseigarren ipuia. Eiza txakurra eta bere jabea. Eizari batek zeukan erbi txakur. Gaztea izan zan artean lagundu zionak uziz bere eizan. Sartu, astundu, da horz gabetu zan txakur gaixoa. Guziaz ere harrapatu zuen erbi bat aulotan zegoala, baina nola hortzak erositzaikon, eginalak eginda ere ezin iduki izan zuen erbia. Da indarka zebiltzala, igez egin zion. Bere jabe izariari azerretu zitzaion agitz, da agiraka gogorrez diotza. Txakur zarra, zertako zaitxun nik nire etxean, ogia alperrik jateko baizik, etzera ezertarako gauza. Esaten da, erantzun ziola ederki txakur gaixoak. Jauna, urte askoak sartu naute, eta dakusan bezala etzait hortzik ere gelditu. Noiz bait, nire urte loratuetan behar egin nion, nire bidez hil zituen erbi asko. Orduan, esan nahi zuen arrorik, ez zeukala inok berorrek bezalako erbi txakurrik, diru askogatik ere ez ninduen salduko. Berriz, orain zapaltzen nau agirika. Ematen didan ogia da, damuz eta borondate gaiztoaz. Postuko litzateke hili banengo. Zer egin dezaket ba, zahartu ba naiz. Nola nik urteak atzeratu eta indar berriak hartu. Oroi bedi nire gaztetasuneko egikariekin. Errukitu bedi nire ezinagatik. Hobe nuke lehen bezalako oinak eta hortzak banitu. Bihotza lehengoa dut. Ipuin honek irakasten du argiro gaztegunetan behargina izan denari esaiola erakutsi behar mukertasunik. Gerora sartzen egon baino besterik ezin duenean. Etxeko buruak hartu behar dituztela ondo eta errukiz morroi eta mirabe. Sartu artean beharginak izan direnak ez bota kanpora aterikate ogia bilatzera. Eta arrazoi gehiagorekin umeak behar diotela lotza gorde, amodioz hitz egin, aurpegi ona erakutsi eta lastantasunez begiratu guraso zahar beharrik ezin dutenei. Zahar nekatuei ondo begiratu, beharreginak ondo saritu. Hamabosgarren ipuina. Lapura eta etxe txakura. Lapur bat zebien gauez, gauza asko osten, eta heldu zen aberats baten etxera. Diotxa txakurak, ematen didazu ogi hau, ondo naiz, edo zure estelgile itzan nadin? Eratzuten dio lapurak. Ematen dizut isil xaritzat, zuk salatu gabe sartu nadin etxean eta eramateko zuk behar ez dituzun diru eta beste kauzak. Baina diotxa zakurrak, nork emango dit niri bizi naizen arteko ogia hiltzen badidazu nire jabea
edo eramaten badizkiozu dauzkan diru eta beste ondasunak? Nahi zenuke oraingo ogi puska bategatik galdu dezadan bizitza guztiko ogia? Emango zenidake zuk gero behar dudana? Ez duzu errukirik gizonentzat, bihotz gogorraren jabea zara horientzat, eta izango te zara bigunago niretzat? 15. ipuina, lapurra eta etxe txakurra. Lapur bat zebilen gauez, gauza asko osten, eta heldu zen aberatxe baten etxera. Irten zionatarira zakur ora handi eta etxe zain egoten zenak, eta diotza. Zer dakarzu hona kaltegin gaizto horrek? Erantzun zion lapurrak, hago esirik, to ogizati bat, eta ez egizu zankarik, ez hausik ere niri. Diotza zakurrak. Hamazazpigarren ipuina, erbiak eta aigelak. Egin zuten behin erbiak beren artean batzar edo bilkuila, eta igaro zituzten hitzoek. Zer da guri gertatzen zaiguna? Egun hon bat ez daukagu, beti bizigera keska gogorrean, etzai inguratutik. Txakurta gizona gure bila dabiltza, alabasoetan, nola soro eta ibarretan. Gorde nahiagatik buruak otatza, gizasti eta tokirik eskutuenetan aurkitzen gaituzte txakurrak oinatzetatik. Jesten bagera garitzetara ezin jandegu ezer beldur gabe. Gaberako ere baditugu baso txakurrak. Aizeriak eta hoek dira izaririk gaiztoenak. Zenbat gure lagun erori dira txakur eta aizerien hortzetan, zenbat behingoan hiltzen dituzte gizonak errementa suginekin. Hau ez da bizi izatea. Baizikan beti ikara seriotzaren atzaparretan ibiltzea. Hobe ditugu botageren buruak ibai batera, ito uretan, takendu betiko larritasunak. Erabaki zuten hala egitea, eta joan ziran ibai bateko egi edo ondora. Dakuste uste gabe nola han arkitzen zan igeltegi bat, guztia ikaraturik. Banatu eta bota zituzten beren buruak uretara. Orduan esan zioen beste lagunei erbi batek. Ezkera bakarriku beldurrean bizigeranak. Badira bai gu baino ere beldurtiagoak. Ona, nola, gu ekusi eta beste gabe ies egin eta bota dituzten buruak ibaira igeltxarrak. Ez tegu ernegatu behar, etorriko aldira egun paketsuagoak guretzat. Gaitzak dituzte beren mugak eta aldiak. Goazen bada lehengo lekuetara, eta bizigaitean nola ahal egun hobeagoen zain. Hala egin zuten. Ipuin honek argitzen ditu gizon eta andra ernegari, irritu eta pake gutxikoak, eta beren buru eta bizitzako atzekabeai gaitzitzirik keriotza bila dabiltzanak. Ez dira egun guztiak berdinak. Gaur leku behetuetan dagoana, egon diteke egun gutxiren barruan goraturik, eta negu gogorrak ekarri ohi du udaberri ederra. Jarri gaitean jaungoikoaren eskuetan. Aurpegi eman behar diogu gaitzari, begiratuta etorriko dan onari. Emeritzigarren ipuina, eulia eta mandoa. Mando batek zeramala gurdia jarri zitzaion burtolean euli gogaikarria eta diotza. Mando zatar eta astuna, ibili harinago. Bestela, nire estenarekin odoldu eta bizkortuko zaitut. Haserretu zitzaion mandoari euli zital batek ainarro hitz egin beharraz. Erantzun zion bada, o piztia zital, kiratzu eta gogaikarria, ezin gaitzik egingo dizut. Hala ere, ez didazu ardurandirik ematen zure esten txarrak ateratzen badit odolapur bat. Nire gainean doan mandazain honek zigorrak beldurrago egiten nau. Honen zigorra da eta ugal korapilatuak ematen dizkidan zartadak
Atera hoi dizkidate zanbro handiak. Hau bai dela beldurgarria. Ipuinak irakasten diete handikiei, badutela zer beldur izan nondik edo handik. Txikiak dira noizbait arrotzen, eta handiek dute ernegatzen. Hogeita mairugarren pasartea, 20. ipuinia, eulia eta inurria. Eulia eta inurriak zerabile nausi gogor bat norote zen ederrago. Euliak bere alde edo bandorako zioen. Zuk inurri itxusia, ezin burua nirekin berdindu dezakezu. Nonai eta noznai gauza guztietan aurreratzen atzaizu. Ardi edo idi bat hiltzen badute, neu naiz lehenengo jaten diodana nahi dudana. Nabil erregeen gur eta maietan. Lo egiteko dauzkat aukera osoan oherik bigunenak. Nahi dudanean, eguraldi hotxetan, noa sukaldera eta han berotzen naiz. Eguzkitara irten nahi badut, nor eragotzi. Ni nabil edo lurrean oinez edo airean negaka. Nahi dudan bezala, zu berriz beti arrastaka. Ai, zurri zitala, diotsa inurriak, zer da hansi zu egotea, erregeen buru eta maietan lo egitea, ohe bigunetan berdin inork ikusi nahi ez bazaitu, bazara guztientzat gogaikarria, eguraldi bigunarekin basabiltza bai egaka, zerbait badirudizu, bero aldietan, negua datorrenean kikiltzen zara, eso amaiako apurrak biltzera. Eskutatzen zara toki ilunetan, eta inore ez du bere zure berririk ez daki bizi zaren edo ez. Ezin aurpegirik eman diozu elur apur bati. Eta hau da zorionekoa izatea, ni bizi naiz udan atsegin osoan, eta non nahi dut zer jan. Negurako prestatzen naiz behar eginaz. Nire bizkarrean daramadala ogi zorroa, edo gari ale neu baino astunagoa. Ez zu bezala alferkeriara emanda, negu guztian barau egiten, zer jan ez duzula zeure bakardadean. Hotzik handienetan, elurrak lur guztia estalduagaitik, daukat nire etxea lurraren azpian bere gari gelarekin. Azeri, erbi, soso, birigarro eta inbeste hegazti gozeak argaldurik, hotzak igarorik dabiltzanean, nien naiz ez hotzaren, ez gozearen beldur. Gizon guztiak naukate behar gintzat, eta esain oidute ikasi behar dela inurrietatik behargin eta kontuzkoa izaten, eta prestatu behar dela zer jan beharrik zin den egunetarako. Ipuin honek irakasten digu, ez buruzalegiak izaten, ez arrotzen gure gauzekin. Esana eta antzinakoa da bakoitza bizi duela bere soroak. Bakoitzak bere burua goratzea da bere burua ondo ez ezagutzea. Hogeita bat garren ipuina. Otsoa, azeria eta tximua. Auzi bat jaikizan otso eta azeriaren artean. Otsoak egosten zion harrapatu ziola berak jateko zeukan bildotxa. Azeriak ukatzen zuen. Nork erabaki zuzen herri eta edo eztabaida hau. Bilatu zuten horretarako tximua. Entzun zituen honek bataren eta bestearen esan eta agiriak.
etzekarten testigu edo ikuslerik. Eseri zen bada tximua aulkian, eta eman zuen epai edo sententzia hau. Biok zarete lapur ezagunak, eta inork ez daki nor den gezurti eta gaiztoena. Ez du otsoak ekarri bere esanaren agiri edo probantzarik. Bere esan hutsa ez da asko sinestuna izateko, eta lege zuzenetan etzaio sinesterik ematen. Bestetik, azeriak ukatuko zuen ohostu balu ere. Hala, zaudete bakean, eta honemesterekin bukatu bedi auzi hau. Bada, biok gelditzen zarete burua garbitu gabe eta saio gaiztoan. Ipuin honek dio, gezurti eta lapurrek ez dutela izan behar sinestunak. Gaiztagintza eta okerkizunetan hartua, dala gaiztagin eta okertzat ezagutua. Gizon egiazale eta bestetik zuzenak, guztia daukatela eginda sinestunak izateko. Gizon gaizto eta lapurra, guztia gezurra. Hogeita bi garren ipuina. Gizona eta ogi gaztaia. Ogi gaztaiak egiten zizkion gizon bati kalte handiak, etxean sartuta, itoaz, oilo eta usoak, eta jana zarraultzak. Ipini zion lakio edo gatibugarri bat eta erori zen bertan. Aurkitu zuen gizonak atsegin osoz, oinetik katigatuta eta diotza, kaltegin zitala, erori aiz geroenean. Aspaldiko egunetan ondo bizi izan naiz nire oilo eta usoekin. Erantzun zion buruz bera edo umilki ogi gaztaiak. Nire jauna, hori egia da, baina oroi bedi naizela zaguzale eta harrapatzailea. Garbitu diodala etxea piztia zital horrietatik. Ni nabilen lekuan ez dakatu beharrik. Zenbat on eta mesede izan du nik itoaz hainbeste zagu eta arratoi handi. Aurreratu ditu gutxienez, anegabi gari, lau anega hartoale, arroa erdi urdai, aipatu gabe, zagar, gaztaina, gazta eta gozotan harrapatu eta irentzioi dituztenak. Kontuak elkartzen baditugu, gaitz baino mesede gehiago egin diot. Ez naza banatu, ez arren hil. Ematen diot hitza, ez diodala gehiago harrapatuko oilo, ez uso, ez arrautzarik. Eta geldituko naizela, berorren etxean katu orde, ezer kostagabe. Erantzun zion gizonak. Ederkitze egiten duk, letradu beharrik ez duk, baina bazegilat ez aizela ibili nire onagatik zaguak harrapatzen, eta bai ere sabelaren asko naiz. Zertarako dugu bada borondate on gabeko on hartuak. Nork sinetxi, ire hitz labain eta berriketei. Estuak erasotzen dizkik. Laster ahastuko zaizkik, oiotokian burua bakarrik ikusten badek. Hala, hil behar duk. Bestela, betiko beldurrean biziko dituk nire oio eta uso gelditu direnak. Ipuin ederra gaiztaginari sinistea ez emateko. Estuak edozer erasotzen du. Borondatea ona ez badago, bihotz kaltetua duena, laster bihurtuko da edozein gaizki egitera. Etxeetan hazi ohi diren azeriak ez diote hortzik egozten oioari etxekoen aurrean, baina ezkutuan, bai. Kalteginak beti kaltea, gaiztoa bada borondatea.
23. ipuina. Igela eta idia. Igelak ikusi zuen behin hiri bat, guztia loditu eta gizen eginda zebilela zelaiko larrean. Eta begitan du zitzaion, bera ere hazi eta gizendu zitekeela hiri ura bezala, bere azal eta larru zimurra betetzen bazuen nolabait. Hasi zen bada puztu eta haizez arrotzen bere larrua, eta jarri zitzaion buruan, hasi zela asko, eta galdetu zien bere umeei hiria beste ote zen. Erantzuten diote ezetz, gutxiagoaz ere. Puztuago egin zen berriz pusika balitz bezala. Putz eta indarka zebilela, horra non estanda edo leher egin zuen larrua etenda. Ipuin honek erakusten digu, ez dugula harrotu behar, handiago, ederrago eta aberatzago izan naiz. Haizez gizendua, laster da galdua. Igotzen duenak goregi, jo beharko du beheregi. Hogeta laugarren ipuina, lehoia eta hartzaina. Lehoitzar izugarri bat zebilela basoan larreen artean, sartu zitzaion aurreko oin azpi batean arantza, eta handitu agitz, errenka eta min handiekin baino ibili ezin zela. Aurkitu zuen hartzaina, eta nahi zion honi adierazi non min zuen. Eskatzen zion laguntasuna oin arantzatua eskainirik. Ikusi zuenean hartzainak bereganan zetorrela lehoia, sartu zitzaion ikara larria, eta gaitzik ez izatearren eskaini zion ardi bat. Ordea, lehoiak ez zuen ordu hartan ardi gozerik, eta bakarri bilatzen zuen osasuna eta arantza hura ateratzea, eta horretarako eraman zizkion hartzainari bularrera bere besobiak eta erakutsi zion oin minberatu eta arantzatua. Berehala igarri zion hartzainak zer nahi zuen lehoiak, eta beldur guztia joanik, hartu zion beso gaizotua. Aztertu zituen oinazpiko bazterrak eta aurkiturik arantza sartua atera zion poliki, eta gero garbitu ere zizkion barruan handituarekin egin ziren ur ustelak. Ikusi zenean lehoia ala sendatua, eskerrak eman nahirik hitzgabe milizkatu zizkion hartzainari eskugaina eta aldi batean egon zen bere aldamenean. Egunak igarota harrapatu zuten lehoiak gizon batzuek. Eta eraman zuten lotuta herri handi batera, presondegi kaiolatu baten gordetzeko eta ateratzeko plaza edo toki agiri eta langatu batera. Zezenak atera ohi diren bezala, botatzeko jangarritzat gizon gaiztaginak. Inok ez daki zergatik, baina hartu zuten justiziak aipatu dugun hartzaina. Eta agiriek erabaki zuten bota behar zela gizonura lehoiek irentzi zezaten. Hartzain gaixoa eraman zuten plazara. Eraman zioten lehoitzarra, zezen bat oiden bezala. Ikusi zueneko gizon bakarra, oinak harinik abiatzen da, sua zeriola harrapatzeko hartzaina. Baina horra non, besoak egosteko unean ezagutzen duen lehoiak gizon ura zela bere ongilea. Berari arantza atera eta osasuna eman ziona. Atzeratu zituen besoa apurtzeko jasoak. Jarri zen lehoia begira barrera gainetan zeuden jendeari. Eta hartzainari gaitzik egin gabe bihurtu zen bere kortara. Keinuekin adierazi zion lehoitzarrari zijoala handik bere zereginetara. Berrogeigarren pasartea. Inork ez daki zergatik, baina hartu zuen justiziak aipatu dugun hartzaina.
Eta agintariek erabaki zuten, bota behar zala gizonura lehoiek irentzi zezaten. Artzain gaixua eraman zuten plazara. Atera zioten lehoitzarra, zezen bat oiden bezala. Ikusi zueneko gizon bakarra, oinak harinik abiatzen da, sua zeriola, harrapatzeko artzaina. Baina horra non, besoak egosteko unean, ezagutzen duen lehoiak gizon ura zela bere ongilea. Berari arantza atera eta osasuna eman ziona. Atzeratu zituen besoa apurtzeko jasoak. Jarri zan lehoia begira barrera gainetan zeuden jendeari eta artzainari gaitzik egin gabe bihurtu zen bere kortara. Keinuekin adierazi zion lehoitzarrari zijoala handik bere zereginetara. Bihurtu zan berriz plazara poskaria agertzen zuela. Jarri zitzaion artzainari aldamenean eta zegoenan bere zain eta gordetzaile eginda. Ikaratu zan jende guztia sekusanaz. Agindu zioten artzainari irteteko plazatik, joateko nahi zuen lekura. Abiatu zen irteteko. Jarraitzen zion lehoiak nora nahi, txakurtxo batek bezala. Jakin zutenean artzainagandik zer gertatu zitzaion basoan lehoi arekin eta zergatik gero gaitz eginez ezen erakusten ere zizkion amodioaren seinale edo igargarriak askatu zituzten lehoia eta artzaina. Lehoia joan zen bere basora eta artzaina bere ardizaintzara. Ipuin honek erakusten du izan behar dugula eskertsuak gure ongilearekin eta mesedeak gehitu behar dizkiogula mesedeak egin dizkigunari. Eskergabetasuna dala gaitz iritzia beti eta guztiek gorrotoz begiratu ohi diotena. Mesedeak dituzu hartu, ez zaitezela inoiz ahaztu. Berrogeita bigarren pasartea. Bata eta bestea zebiltzan nork nori gezur kaltegarriagoa sartu. Ekartzazu ba, diotza lehoiak, gaixo duzun oin hori. Hori esaten dio eta zaldiak oina jasorik jotzen du bekokiaren erdian ostikada gogor eta ondo zuzendu batekin, ezartzen du lurrera, lagatzen du lehoitzarrako norte gabe, eta hartzen du zaldiak iesa. Bereganatu zenean lehoia aurpegi ongi mailatuaz, ez zuen aurrean ikusi zaldirik. Odola zeriola eta agintzmin dio. Ai, nerea da hobena edo kulpa. Ondo gertatu zait. Uste nuen jakitunagoan intzela zaldia baino, gezurran erabilen Espainetan eta asmo gaiztoa bihotzean. Laga banio geldi zaldiari bere beharrak geldi eukiko zuen. Arketzuen arantzarik oinetan, nik bai bere ostikada galanta bekokian. Zerk sartu ninduen enekien behar gintzan. Neure burua sendatu ezin dut eta sinetsarazi nahi nuen sendagile eder bat nintzela. Gezurraren irabazia. Ipuin honek esan nahi du ez dugula inoiz sartu behar ez dakigun eta ez dagokigun lanean. Inori kalte egiten dionak erakarriko duela kaltea bere burura. Ipini diozu inori lokarria, izango zara bertan eroria. Zaldia eta astoa. Zaldi eder bat, guztia, apaindua, katea zilarezkoz, dialerku, ugal eta hanka, estalkiz urez bitxitua. Itziagok,
asto zatarra, nola ostikaraz asetzen ez haudan. Zergatik baztertu ez ni ikusita. Zergatik egonez aiz geldi bazter batean ni igaro artean. Zaldi eder bat, guztia apaindua, katea zilarrezkoz, jarleku, ugal eta hanka, estalkiz urrez bititua. Jabe aberatza zeukana zihoala bidean arro horik idoro zuen astomakal argal pisuaren. Eziola behingon alderik egin, bidetik. Ezin zizakrea kon nekature nekatuz esan omen zion astari. Arrituta naitxeago, asto zatarra, nola ostikadas esetzen ez haudan, zergatik bezkertu ez, ni ikusita, zorgatik egon ez, aiz geldi bazter batean ni agaro artean. Nor naizela usteok, nago ni hain apaindua, zirar eta urrez pitxitua. Nire korta, egon tokia garbiako zaio, ziagok askoren etxeetako gera eta lotegiak bat. Nire etxeko nagusiak egiten dieta, agirika gogorrak moroiari egunoro, garbitzen ez badute, nire egonlekua. Azkan hautsik ez du aurkitu behar, ez da garagarrian ere. Garbitzen dizkidate oinak, leundu behar dituzte nire bizkarre eta hanka. Iberriz, zatar hori burutik oinetara hago, edo hautsez josia edo basatua. Agiri dituk bizkar ezurrak, jostorratz edo estena zirudiek ire berna zango gabeak. Burua jaso ezindek, belarri makaldu eta zaurituak agiri dituk, bidean nekea eta etxean gozea. Honelakoa izanik, ez didak lotza gehiago gordeko, lehengua gaitik barkatzen diat baina begira, beste behin honelakorik gerta ez dadin. Ikaraturik eztoa aditu zituenekin, zaldi arroaren ahotik, zioan aurrera erneguz eta biraoka, madarikatzen zuela sortu zen ordua. Handik urte batzuetara izan zuen astoak jabe hobe bat, zeinik ematen zion ondotxo jaten, eta ez behar gogorrerik eragiten. Mardotu eta hile edertu zen gure astoa. Baina bestera gertatu zitzaion zaldi arroari. Urteak igarorik, saldu zion bere jabeak errotari txatar bati, zeinek eragiten zion beharra txit agitz. Eta eman jateko gutxi eta makilada asko. Honela, bere mardotasuna desegin zen agertu zitzaizkion bizkar ezurrak, zorroztu hanka lehen gizena, lastu hilea, zauritu bizkarra, makaldu burua eta ezin inork esan zezakeen lehengoa zela. Zegoela asko urase bera ibar batean belarra jaten bizkorturik, dakuz eta ezagutzen du lehengo zaldi bere arigikari arroa, trailatik zeramala errotari txarrak, guztia argaldua, aginte eta indargabea, bizkarrean zituela zorro handi bi, buruz behera, basta zatar eta ugal erdi etenekin geriraino lokaitzatua, eta diotza astuak burla egin beharrez. Berrogeta bosgarren pasartea. Osaldi jauna, eta zein aberatza zaren, nora ditu berorren antzinako zilar eta urrea zeroskien apaindurak? Nora da harako buru arro eta gaiendua? Non da orduko mardotasuna? Nora ies egin dute berorren mami galantak? Etorkizunari begiratu gabe, zu izan zinen bai, eta ez besterik, eskatu zenidana baztertzea eta geldi egotea. Igaro behar zenuten bidea edukitzeko zuretzat bakarrik. Zu, nekepean ni ikusita, errukitzen ez zinena. Goiak beheratu dira.
orain nago ni jabe onarekin zahartza on batean. Belarra hemen jaten, guzti hau bizkortuta. Ondotxo janda, behar neurri honekoan bizitza daramadala. Ez zaudezu horretara ohiturik. Ipuin honek irakasten die aberats eta handikiei, ez abegor txarrik egitea. Ez hitz gogorrik esatean nekean bizi direnei, beheragokoei. Eta izan daitezela errukior eta bihotz bigunen jabeak premian daudenentzat. Ez dela arrotu behar handilekuetan. Goikoak irauli ohi direlako behekoetara. Bihotz bera eta arrotasun gabeak iraungo dute beren goratasunean, baina zapaltzen duenak behetua hartuko du bere lekua. Berrogeita zazpigarren pasartea. Lurrekoak ekin nahiagatik kolpeak emanda beren egoekin alegin zuten, baseto zen berriz lau oineko ies egin zutenetara, eta horien arteko batzuei ateratzen zizkieten begiak, beste batzuek lagatzen zituzten errenka, mankatuta eta ez gutxi guzti zilda. Zebilen lurrean zezen, 8 eta 4 oineko askoren odola, han zen entzutea txakurren intziriak, zaldien irrintziak, lehoi eta zezenen orroak, basurden urrumizak, azerien hiletak eta katamotzen miau izugarriak. Ikusi zirenean lurrekoak garaiturik, eta hainbeste lagun galdu zutela, eskatu zioten bakea hegaztiei. Horiek etorri ziren horretara, baina eskatu zituzten bi gauza. Bata gerra hartatik hilik gelditu ziren 4 oinekoak gelditu beharko zutela bere janaritzat, eta bigarrena, saguzahar saltzaileari berak eman behar ziotela erabaki edo sententzia. Egin zuten horretarako hegaztiek batzarra, eta agindu zen kentzea sagur zaharrari zituen lumak, bilustu edo larrugorritu behar zela. Ez zitezela sagur zaharrak inoiz argitara irten. Hala ohi dabiltza ezertarako gauza ez direla, eta inork ikusi nahi ez dituela. Ipuin honek dio, bere odoleko eta dizkiden saltzailea, bera dela buru galtzailea. Eta 8. ipuina. Azerria eta otsoa. Otsoak izan zebilela. Bete zuen bere ur uzpe edo leizea. Aharikiz, erbikiz eta egunzkiz. Eta bazeukan zerjan egun askotan. Uzainera aurreratu zitzaion. Azeria leize aurrera. Eta kanpotik edo sarreratik diotza otsoari. Nire jaun prestua. Egun asko da elkar ikusi ez dugula. Argatik natorkizu gaur egitera ikusmen edo bizitatxo bat. Bestetik nire zabeleko egunztasunak egun askotako jan ezak. Nauka egin gabe. Uste dut errukiko zarela nitaz. Baduzu zer eman zure kalte ezagutu gabe. Igarri zion otsoak, zer zerabilen azeriak. Eta diotza barrun betik. Asko jakin gaiztoa. Guztiak ezagutzen haute. Ken handi hortik, ez ator nire honez. Atera nahi nauk hemendi, gero harrapatzeko izilik nire janariak. Bila ezak alper zital horrek, naidek inoren main jarri. Galanzki bazkaldu eta beharrik eginez, azeriak irten zuen. Buruz behera eta erneguz, eta dio, 8 zeken eta prestueza. Gogoango didak nire zer jan ematea ukatua. Joan zen basoan, ardiak zaintzen zegoen mutil batengana, eta esaten dio. Artzaina, Zesari edo alogen emango didazu. Agertzen badizut non dagoen eskutaturik 8 zuretzain handia. Harrapatu edo hilko duzu hitz erraz. Berrogeita bederatzi pasartea.
diotsak mutila azeriari, sari onak emango dizkizut hori egiten badozu. Atos bada nirekin, esan zion azeriak, eta eraman zuen Otsoaren leizera. Sartu zion artzainak burdin zorrotz bat saietzen artean, eta laga zuen hilik. Ikusi zuenean azeriak hilik Otsoa diotsa hartzaiari. Ez dut orain zure alogeri behar. Sartu zen leizan eta Otso hilaren aldamenean hase zen harikiz eta ardikiz eta igaro zituen egun asko baskari eta fari ederrak egiten. Otsoaren ondasunak ez ziren betiko. Azeriak irten zuen oilobila eta erori zen ipini zioten lakio edo trampa batean. Gatibuz egoela, gogoratu zitzaion Otsoarekin egin zuena eta esaten zuen. Gaitz egin nion Otsoari eta argati datorkit neroni ere heriotzako bidea. Ipuin honek irakasten die gizonei ez inoiz pozik hartzeko inoren gaitzak. Geuretzak nahi duguna nahi izan behar diogula bestei. Ez dugula damuruk hartu behar lagunaren ondo izateaz. Gorroto izan behar dugula zekentasunari zeinek ekarri zion Otsoari bere galtzapena. Ez egin inori kalterik, ez hartarako eman biderik, gizon prestu eta esku zabalekoa izango da guztien gogokoa. Hogeta 9. ipuina, basauntza eta historia. Iturri batean edaten zegoela basauntza, ikusi zuen uretan bere adarraren geriza. Hasi zen harrotasunez esaten. Nor ni bezain ederrik, nork eduki buruan ni daukadan bezalako apaingarririk, begiratu zen gero oinetara, da ikusi zituenean berna hain, me, argal eta mamigabeak, erori zitzaizkion bihottzeko hegoak. Honela zegoela txit larri, entzun zituen txakur zaunkaka eta burua goraturik dakuz eiztari bat zetorrela txakurren ondoren. Baina nola oina zituen txit harinak, ihes egin zuen erraz, eta sartu zen baso txarakarako otatza eta larretan. Eta eginalak eginda ezin askatu zuen, eta gelditu zen gatibu. Txakurra jarraitzen zioten bere oinetzatik eta iztariak bere bai txakurrei. Ikusi zenean heriotzako hortzetan esan omen zuen. Ai, adarra da nire galgarria. Bestela nire oinetan erraz gordeko nuke burua. Nik uste nuen, mesede handi bat neukala adarra paingarri honetan, eta madarikatzen dituen nire oin, me eta argalak. Orain ezagutzen dut nire kaltean, oina ditudala nire gordegarriak, eta adarra nire galgarria. Honetan zegoela, heldu ziren txakurrak eta iztaria eta harrapatu zuten. Ipuin honek irakasuten du, ez dutela gizonek aldi askotan ezagutzen zer den ona eta zer txarra berentzat. Ontza dauzkatenak izan ohi direla kaltegarrienak. Edertasun eta apaingarriak eduki ohi dira ontzat, eta askorentzat, basauntzaren bezala, izan ohi dira kaltegarriak. Aberatzak uste dut dela zorionekoa, diru askoren jabe delako, baina lapurrek bilatu dituzte sarri beren etxeetan, heriotza emanaz
eta nekazariaren etxean ez dute oinik ipiniko. Itzurapen utzak ez zaitzala harrotu, okerra zuzentzat ez da gizun hartu. Hogeita margarren ipuina, azeria, oilarra eta txakurrak. Gozeak estutzen zuen aldi baten, heldu zen azeria burua lurraren kontra zerabilela, oilarrarekin oiloak zebiltzan toki batera. Oilarrak igarri zion azeriaren etorrerari, eta hasi zen karkarazaztuekin oiloak biltzen eta igaro arazi zien guztiei arbola gainera, bera aurren negozela. Azeria jarri zen arbolapean, eta esaten dio palaguz eta izlabainekin oilarrari. Zer egiten duzu goi horietan zure oiloekin? Noren beldur zara? Nirea, ez nator ni zuen bila, zuei gaitz egiteko, eta bai lurreko berriak zuei emateko. Ez dakit nik ezeren berririk diotza oilarrak arbola gainetik. Eginda bada esan zion azeria, lurreko lau oineko eta hegazti guztien artean betiko bakea. Hemendik aurrera, ezin elkarri gaitzik egingo diogu. Jatsi zaitezte bada, behera, zeure lagun horiekin, eta bakearen izenean, egingo dugu elkarrekin bazkari eder bat. Benaz, diotza oilarrak, pos handi bat ematen didazu berri horrekin. Eta hau esan da, jaso zuen burua eta luzatu iduna zerbait balekuz bezala. Zer dakuzu? Esaten dio azeriak. Dakustaz, diotza, txakurbi datozela harinkata zaunka eta etorriko dira bakearen berri honak guri eta zuri ekartzera. Hala bada, txakurrekin hemendik jaitzita egingo dugu guztiok bazkari zuk diozuna. Agur, agur, esaten dio azeriak. Banua ni hemendik, oilarrak arbolatik. Eroa, nora soaz, zeren beldur zara bakeak egin badira? Txakurrek ere ezin gaitzik egingo dizute. Hori hala da, dio azeriak. Baina gerta liteke datozen txakurrak bake berririk ez jakitea. Honekin iez egin zuen txakurren zain egon gabe. Ipuin honek dio asko jakintzeak badirela asko jakinagoak. Gezur batek agertzen duela beste gezur bat. Ez bada inori gezurrik sartu, gezurra ez dakizu agertu. Hogeita hamaikagarren ipuina. Aita eta seme gaiztoa. Guraso batek zeukan seme oker eta gaizki hasi bat. Zeinek ematen zizkion aigabe handiak eta nergar eragin oizion txitzarri. Aldi askotan gelditzen zen gauez kanpoan. Egiten bazion agiraka lagatzen zuen gogorragoak erantzun da, eta ezin bururik egin zuen berarekin. Seme gaizto honengatik morroi eta mirabeek ere eraman ohi zituzten atsekabe asko. Horiei esan zien etxeko jaunak ipuin hau. Nekazari batek zeukan idizko gazte, mardo eta ezi gabea. Ezi zedin uztartu zuen idi ekandu batekin. Sekusanean diskoak lepoa uztarpean gatibu eta ezin jaso zuela burua nahi bezala indarka eta ostikoka mankatzen zuen idi uztarrian geldi zegoena. Nekazariak bien jabeak akuio harturik ematen zizkion galantak, idizko izu eta ezi gabeari, ziotzala. Ez zaiturik uztartu gurdia erabili
eta soroan lurra goldatzeko. Eta bai bakarrik esteko zure lepo gogorra. Honela geldika akuiluaren bidez ezi zuen, eta gero ustarria erakutzita betegabe erori oizen idizkotsua burua bakurtzera. Ipuin honek esan nahi du, gaztetatik ustartu eta ezi behar direla umeak, lepo biguna daukaten artean. Ekearri behar direla honez eta gaitzez esanak egitera. Gurasoei lotza gordetzera, etxera begiratzea. Hau ez egiteagaitik mugonez eta gaztetxotan lepoa gogortzen dela eta gerora ezin ekarri direla eskura. Gogortzen direla gurasoen kontra, irteten direla lotzabaldukoak, bizitza txarrekoak eta atzekabe asko emateko. Hau ezagutu zuen, baina berandu, lehen aipatu dugun aitak. Daramana gaztetatik ustarria, izango da ume ondo hasia. Gelditzen bazaio idun gogorra, berandu etorriko da zigorra. Diotzate eskuak eta oinak, asko jakina, asmatzaile eta berritzua zara guri zorarazteko. Gezurra diozu ez gara gu zure behar, eta ez dizugu lagunduko. Laga zuten zabela egun batzuetan janik eta edanik eman gabe. Hil zitzaion barruko berotasuna, lehortu eta ugartu mingaina egarriz. Zabelaren jan ezaz argaldu, eta indargabetu ziren esku eta oinak. Ezagutu zuten horiek nondik zetorkien kalte hura. Ematen diote jaten eta edaten zabelari, baina berandu zetorren sendagarria. Hil zen zabela eta hil ere ziren esku eta oinak. Ipuin honek esan nahi du ez dela bakoitza guztia beretzat edo zein gizonek behar dituela lagungarriak, zenide, adizkide eta ongileen artean. Errege bat ez dela izango errege bere menpekoak laguntzen ez badiote. Etxe, soro eta baso asko dauzkan handikirik, aberatzenak buru galdu ez badu aitortuko du, alferrak direla halako ondasunak nekatzen ez bada behargina. Ez duela ez errenta, ez gari, eta ez ikatsik izango nekazariaren esku behar gabe. Eskuak, oinak eta zabelak elkarri lagundu behar deoten bezala. Hala, gizon batzuek bestei galduko ez badira. Ezaguera honek ekarriko gaitu elkar maite izatera, beheragokoari ez erakustera gogortasunik. Baleukate hau gogoan, nagusi eta etxe jaunak oniritzi eta maitetasun gehiago ikusiko litzaioke beren zerbitzari eta errenteroen alderantz. Zeintzuen neke eta behar eginez dauden hainbeste era eta jauntasunean. Horregatik, bat beretzat ez da asko laguntasuna du beharko. Berrogeita 3 pasartea. Eskuak eta oinak elkar harturik ekin zioten zabelari esanaz. O lagun gaiztoa, gure behar eta nekearekin daramatzazu egun gozatsuak. Azetzen zaraian eta edanaz gure irabaziak. Oinekin goa sorora, esku eta oinekin laiatzen da. Maazteak ardorik emango badute, ezin dute eskuen neke handigabe. Aldi askotan beso guztiek adikatu behar dute. Zenbat bider oinez bide luzeak egin behar dira zerbait irabazteko? Zuk, osabel gaiztoa, daramatzazu zure barrunbera gure neke eta izerdi guztien irabaziak, ogia, ardoa eta zerez? Eta azetzen ote zara beti gure irabazia al guztiekin?
guretzat ez dago nekea baizik. Ez dugu ezer jaten. Hala bada, ikasi behar duzu behargintzaren bat zer jan izateko. Erabaki dugu guk ez beharrik egitea zuretzat. Erantzun zien Sabelak. Ezarren horrelakoaz motxarrik hartu, ez dakizuenik ezin ezer irabazi dezakedala? Zer behar gintza ikasiko dut? Asko zor dizuet egia da. Egiten duzue beharra niretzat, ordea zuek partilizano izarete. Nire barrun bera datorrena, ez da guztia bertan gelditzen. Niretzat behar dudana gorde, alferdena bota, eta zuen ganak igarotzen da bizi eta zendagaiak. Ni jaten ez badut, nola zuek bizi, nola behar egin? Elkarri behar diogu lagundu, bada etxe batekoak gera. Hogeita 13. ipuina, gizona eta astoa. Gizon batek zerbait irabazi nahirik, ezarri ziozkan bere astoari bizkarrera pertz edo lapikoz beteriko otarra bi, ta nahi zion harin eragin hanbat lasterren heldutzeko feria handi bat zegoan herrira. Aizto gaixoari ematen ziozkan makilada gogorrak alzuen baino harinago eragiteko. Baina geroago eta laburragoa zan astoaren ebilera edo pausoa. Gitxilan, pisu handia, makiladak ugari, largazuten aginte edo adore gabe. Honela estutu zan da esan omen zuen buru handikoak. Ai, hilik banengo, edolari bukatuko lirake nere nahi gabeak. Halako batean erori zan hilik eta erortzeaz hausi ziraden pertz edo lapiko asko. Asto jabea hasi zan biraoka eta kolpetzen abere hilik zegoana. Ikusirik hainbeste kalte, astoa hilda, eta lurreko ontziak apurtuta. Zer egingo det, dio. Kenduko diot larrua astoari, egingo ditut arraskoak. Nekatu zan, horretarako miatzen da moldatzen larrua. Gizonak izan zituen kalteak, eta astoak hilda ere larrua eman beharra. Ark bere sekentasun eta errukirik ezaz, honek eriotzari biraoz dei egin ziolako. Ipui honek erakasten dio batzuei, ez gehiegi irabazi nahi izatea, ez mendeko eta morroi mirabeari nekelarregi edo gogorregiak astu erasotea. Ta beste batzuei ez dei egitea eriotzari erneguz. Eriotza txarrarekin ez dira bukatzen atsekabe guztiak. Kristau batek begiratu behar dio beldurronez eriotzari. Etorkizunak erakarri behar gaitu, ez ernegatzera, atxakabeen artean eta hartzera pakez, lurreko nahi ez tapenagarriak. Eriotzari erneguz deitzea, ez da nahi gabeak entzea, gabiltza gehiagiaren bila izango gera gere kaltegila. Aizeria eta matxak. Heldu zan azeria matz landarazi bat orman itxatita zegoen etxe baten ormara. Ikusi zituenean mordo ederki haiek, etorri zitzaion jateko gogo bizia. Abiatu zan alde guztietatik aztertzen, nondik igo alzezakeen mordoak zeuden tokiraino. Baina ez zuen igobiderik aurkitu. Dino, igoko dot landaretik. Ordea, nola matxaren adartzo eta hienak ziran argal, indar edo sendotasun gabeak, zerbait igo zuenean, pom, erori zan lurrera. Ernogatu behar zuen mordo ederrak ikusi eta ezin harrapatuaz. Aitortu nahi ez zuen bere zin hartua, da dio estalgarritzat. Mordo horrek ez dira oraindikan ondo heldu, gaitz egingo liket jango banitu, ta hola,
hobedot ez jatea. Ipuin honek adierazten du zuhurtasun eta asko jakina izatea dala, noizbait ez dakigulako egitea. Horregaitik, ondo da noizbait nahi eza erakustea, eta kajina ez jakinarena egitea. Hogeta 15. ipuina, Ogi gaztaia eta sagua. Ogi gaztai zahar batek ezin hartu zituen saguak oinak astunak zeuzkalako, eta asmatu zuen sartzea irina zegoen arraska batean, eta irten zuen zuriz jantzirik. Jarri zen toki ilunean, bestela ezin da, asmo gaiztoz saguak harrapatzeko. Heldu zen toki hartara, sagu gaitz gabeko bat, eta begitandurik gauza zuria ikusita janariren bat zela, erori zen bere etxaiaren atzaparretan. Hala, heldu ziren beste sagutxo bi, eta gertatu zitzaien beste hainbeste. Heldu zen arratoi zahar asko jakin eta beti zebilena ondo bazter eta gauzei begiratzen, erori ezedin lakioaren batean. Zuritasuna ikusita ezen erorik hiru sagutxoak bezala gehiegi urreratu. Igarri zion irin hutsa ezela, base bilela gauza biziren bat hilaran itxurapean. Diotsa, sagu harrapatzaile, arnaza ito nahi duzuna eta soineko zuriz estalirik zaudena. Asmo horiek on eta egokiak dira sagu gazte eta gutxi jakinak harrapatzeko ustekabean. Ez ordea, ni bezalako soldadu zahar zure eta zu bezalakoen asmoak ondo ikasirik dauzkanak atzaparretara eramateko. Askotakoa egin bazaituzte zeure urte askoak, bai ni ere jakiteko non zer dagoen. Ipuin honek dio indarrik ez duten askok bere burua gordetzeko badituztela, zuhurtasuna eta argia desegiteko etxaien sendotasun eta asmoak. Belar artean dago sugea, ez bada izan arduragabea. Itzaia eta otzoa. Gizon bat zebilen basoko larrean idiak zaintzen, eta hurbildu zitzaion itoka otzoa. Diotza ark honi. Otzo salobrea. Zerk zakarski ona hain estuta larri. Ez dakutzu, erantzuten dio otzoak, nola datorren eizarian ere bila. Ez arren izalatu, ez esan zein bide hartu dedan. Zoaz beldur gabe, diotza itzaiak. Ez diot txist bat aterako, eta erakutsiko diot okerreko bidea. Handikan laster heldu zan eizaria, da galdetu zion itzaiari nora zan otzoa, zein bide hartu zuen. Hau, zegoan, urtsoan, zazipe batean eskutaturik ta ikaraz. Itzai asko jakinak eskusta ahoz erakusten dio bide okerrekoa, baina begien kinuz zuzen ta otzoa zegoana. Eizariak etzioen igarri begien kinuai, eta eskuta ahoz erakutsi zion bideari jarraitu eta okertu zan. Irten zuen zazipetik otzoak eta diotza honi itzaiak. Ezker handiak eman behar dizkidatzu, gordezit zaitu dalako, hitzekoa izan naiz. Bai, erantzun zion otzoak, eskerrak zure espainei eta zure eskuai, baina madarikatua izan didila zure begi gaiztok inularia. Ipui ederra hitz labain eta samurrekin, bihotz doilor eta tolesturaz betea dutenentzat. Ta ezagu ereizteko zenbat kalte egin dezaketen. Hauan bat, bihotzean beste bat da, gizon malmutz eta okerren natua. Argatik, askok dituzte hitz estitzuak eta bihotzez asmo behazunduak. Otsoa eta txurlaria. Otso bat erori zen lakio batean,
eta ikusi zuten gatibus egoela txurlari batzuek. Hurbildu zitzaizkion eta hantzen ikustea, batzuek ahakadak ematen, beste batzuek izta eta barre egiten. Esan zioten bere arteko batek. Gizonak, zertarako da gaitz egitea gaitzik egiten ez duenari? Atzeratu zituzten aga eta makilak eta lagazioten gaitz egiteari, erruki ziren ogia jateko emateraino. Gaua heldu zanean, joazen bakoitza bere etzera, uste izanik hilgo zela otsoa goizerako. Gau hartan urratu zituen lokarriak, ihes egin zuen eta laster sendatu zen. Gogoan zerabien nola gaitz egin berak ere bere gaizkilei. Bihurtu zen basorik zoro eta landetara, eta azerrezko zua zeriola ekin zien harrapatu zituen hartzai eta atzurlariei. Laga zituen batzuk hilik, beste batzuk gaizki zauriturik. Sartu zitzaien beldurra inguruko hartako herritakoei eta erregutu zioten gaitzik ez egitea. Ondo da, dio otsoak, barkatuko diet jo baino egin ez nautenei. Edukiko ditut adiskidetzat nirekin errukitu eta ogia eman zidatenak, baina gogoango didate bizitzak enduneirik ibili zirenak. Ipuin honek irakasten digu bihotz biguneko eta erruki horra izaten. Bada edozeini honegiozu, noizbait damutuko ez duzu. Haragi epailea eta aharia. Ahari asko zebiltzan larrean elkarrekin aldara edo tegi bat eginda. Etorri zitzaien okela saltzaile edo herriko haragi epailea eta eraman zuen ahari bat. Bere lagunak egon ziren geldi, txistik ere atera gabe, asko ez balitz bezala, hainbesteren artetik bat eramatea. Hala behin batean, egun oro eramaten zuela bat bakarra, gelditu zen lagun gabe, ahari galant eta mardo bat. Etorri zen honen atzean ere, eta eskuak egozteko unean diotxa ahari honek. O gure etxai odol giroa, eraman dituzu nire lagunak. Ezkutatu duzu tegi guztia, geldika, ganibet gogorraren bidez bizitzak entzeko. Nirekin zoaz beste hainbeste egitera. Gurea da erokeria. Elkar ondo hartu bagenu, lehenengo etorreran guztiok topeka egin bagenizu, gordeko ginen eriotzatik. Txoroak izan gara, elkarri ez laguntzeaz. Orain bakarrik harrapatzen nauzu, eta ez naiz asko zuri aurpegi emateko. Ipuin ederra ikasteko nola elkarra ondo hartu behar duten, herri naiz etxe batekoak. Ahari mehe bat erraz eteten da, ez elkarrekin soka lodi bat egiten bada. Hau ondo adituko balitz, banatuko ez balira gure borondateak, ez lirateke ikusiko hainbeste herri eta ezin ikusi eta auzi. Bada, arriskuari aurrez begiak ezarri, kalte handiak ez daitezen etorri. Hogeita 19. ipuina. Txori hartzailea eta txoriak. Udako egunetan zeudela txoriak gerizpetan ahal zutena jaten, ikusi zuten begi gaiztoko txori hartzaile bat, nola prestatzen zebinen kainabera eta zakuan zekartzaten zareak. Txori gaixoak uste izan zuten gizon hura zela beren ongileren bat, eta beren errukiz malkoak zeriozkala begietatik. Beren artean zorionez zeukaten txori bizkor, asko jakin eta begiratu bat, zeinek ezagutzen zituen gizonaren asmo galgarriak eta diotxe. Nire lagun maiteak, ez dabil gure honean piztadun sare ipintzaile hori. Negarra eta errukia baino urrago du barrea gu gauzkalako. Dauzkan zareak dira gu barrunbean harrapatzeko, eta bere lepozakua edo burujaka gu gordetzeko. Sinetz nazazue. Nahi baditugu buruak gorde, iez egin behar dugu berehala, eta horretarako egoakekin gora igo, nagitasunari lekurik eman gabe. Bestela,
eroriko gara bere sare asmo gaizto zabalduan. Aintzinatik dakizkit honelakoen asmoak. Behin baino gehiagotan aurkitu naiz berak harrapatzeko arriskuan. Sinetsi zituzten txori asko ikusiaren esanai, igo zuten landatik gora egaturik. Lagazuten txori hartzailea ahoa zabalik bere sare eta buru jakarekin, iez egin ziotelako atxekabeaz. Arro-arrorik gelditu zen tximu nagusia gezurrezko handikeriarekin, eta galdetu zion egiazalia zen gizon bigarrenari. Eta zuk zer diozu? Zioen honek bere barrean. Gezurra esan duenari ematen badiote hemen halako saria, nolakoa emango ez zaio egia esaten duenari? Erantzun zion ba. Zu, eta hemen zaudeten guztiok zarete tximu batzuk, eta ez besterik. Azerratu zitzaion erregeren izena entzun nahi zuen tximu nagusiari, eta diotza. Zer? Zatoz ona nor garen agertzera? Ez eman niri erregetasuna eta horiei handikiena? Tximu ustzat, eman. Hil behar duzu. Hitz egin ez duzulako nire gogora. Hala hil zuten egia esan zuena, eta saritu gezurti handia. Ipuin honek salatzen ditu lurreko asko. Gezurti, hitz labainzaleak bihotz tolestua dutenek, igo ohi dute sarri leku goietara, agindupetik agintari izatera. Eta agiazaleak, guzurgotrotokoak, bihotz garbikoak, jo ohi dute goitik behera, eta asko alditan gezurra da saritua eta egia zapaldua. Baina gorde zaitez hitz labainetatik eta alde egizu gezurtietatik. Astoa eta lehoia. Asto batek basoan zebilela topatu zuen lehoia eta diotsa honi. Igo behar dugu mendi gainera, eta erakutsiko dizut nola asko eta asko nire beldur diren. Goazen bada esaten dio lehoiak barreginda. Igo zutenean, hasi zen astoa arrantza sendoak egiten. Soinu hau entzun zutenen baso hartan zeuden erbi eta kuiak irten zuten sasipetatik eta hartu zuten iesa. Diotsa orduan astoak lehoiari. Ez dakuzu nola nire beldurrak atera dituen ies egiteko? Erantzun zion lehoiak. Asto jauna, erbi eta kuiari iesa hartu erazteko asko eta gehiegi da txakurtxo baten zaunka. Ez zaitez bada, horren besteraino arrotu. Egingo banu nik hemen horroa bat, ikusiko zenuke nola ikararen ikarazi ez egingo luketen zezenek, basurdeek, otxoek, hartzek, katamotzek, mandoek, eta nork ez? Zein gutxi beldurtu nauzun ni. Zera bada astoburu handiko eta bedar luzedun bat baino gehiago? Ipuin honek esan nahi du barregarria dela askoren arrotasuna, ezer egin ezin eta gauza askotarako beren burua saldu nahi dutela. Bada, izan gabe buru handiristea da asto arrantzari izatia. Berrogei eta bigarren ipuina. Arranoa eta beste gaztiak. Arrano, asko jakin batek, neke gabe, janaria bilatzeagaitik asmatu eta zabaldu zuen bere jaiotze egunean eman nahi ziela mai edo baskari eder bat beste gaztiei. Heldu ziren, bera baino hegazti txikiago batzuk. Arrano prestu honen etxera. Eta barrunbean zeuskala, itxi zituen ate eta irtenbide guztiak. Hil zituen banaka, eta berekin egin ere bai, egun askotan baskari ederrak. Ipuin honek dio, gizon handi eta beratz batzuen baskari emate eta beste palagagarriak dakartela gezur eta asmo gaiztoa nekazarien kaltean. Hau ikusten da, bide txarreko irabazi nahietan. Eskainiko lizkieke
aurrez diruak, erruki balituzte bezala. Eman ere bai, epean, gari eta artoak. Hau da, arranoaren baskari eskaintza. Baina beren bizkarretik gizenduko dira. Eskatuko lizkieke, emanak baino gehiagoak. Laster egingo dira nekazarien gari eta artoen jabe. Aberaztu dira berak, horiek argalduaz, koipe guztia jandielako. Hala bada, herri askotan dira arrano gizenduak, eta nekazari gaixo berak argalduak. Berrogeita hirugarren ipuina, lehoia eta azeria. Gizenduta zegoen lehoi batek sinestarazi nahi zuen eririk zegoela, eta erakartzen zituen bera ikustera beste abere talauoinekoak zelako guztien buru edo erregea. Ordea altzea eta irenstea guztia bat zen. Heldu zen leize atarira asko jakina den zen azeri bat. Diotza honi lehoiak bere etzandegi edo oetik. Atoz aurrera. Ez ni erantzun zion azeriak. Dakusadaz sartzen direnen oinatzak ez ordea irteten dutenenak. Hala orgorde zuen burua asko jakinez eta begiratua izanaz. Ipuin honek irakasten du besteen kalte, arrisku eta gaitzetatik ikasi behar dugula gure gordebidea. Horregatik, besteen gaitzetan ipini begiak eta ikusi nondik diren etorriak. Inurria eta txirrizkila. Neguko egunean inurriak ateratzen zituen gariale lurpean gordeak eguzkitara. Barrunbean gehiegi eskuturik usteldu ez zitezen. Ikusi zuen honetan txirrizkila soinulariak eta eskatu zion zer jan. Diotza inurriak, nire lastana, zer egin duzu dan negurako jangarria bildu gabe? Ez dakizu nola ni nekatzen naizen mugon izanez gero gozerik ez edukitzeko? Alferra izan da nahi duzu inoren bizkarretik bizi? Erantzun zion txirrizkileak. Ez nuen udan astirik izan behar egiteko. Ibili nintzelako herririk herri, bazterrik bazter soinua jotzen. Ederki, esaten dio inurriak, soinuarekin uda zabala olgantzan igaro baduzu, igaro egizu negua dantzatzen. Hala berotuko zara, hala kenduko duzu gozea. Zenbait hartzen ote ditu ipuin honek, eta zein ederki irakasten digu inurriak iez egiten alferrei. Gozea nahi dute asko inoren bizkarretik. Eduki ere bai zer jan nekatu gabe. Argatik, alferrak izango du gozea eta zoroa zalke txarrez betea. Berrogeta seigarren ipuina, pagoa eta kainabera. Baso batean zeuden elkarren ondoan, pagoa eta kainabera. Etorri zitzaien ego haize zatar eta sendoa, eta pagoak ez zuen beratu eta makurtu nahi, eta bai aurpegi eman eta jarki haize gogorrari. Esan ez esan, bera baino sendoagoa zela haizea. Berriz, kainabera makurtzen eta hobentzen zitzaion eta zerabileen haizeak, behin batera, behin bestera, sendo egon ezinik. Diotza pagoak, kainabera argal miasti ikarakorra, zergatik zabiltza zabuka ordi baten gizan sendo egon ezin da. Ez dakuzu nola ni sendoago naizen haize guztiak baino? Hemen hausitzen dira beren azerreak niri zaburik eragin gabe. Aurpegi ematen diet eta ezin dute ezer nirekin. Erantzun zion kainaberak, ezagutzen dut nik nire argaltasuna. Enaz ni zu bezain sendoa, ez dut erakutsi nahi ez dudanik. Halako batean, datorra ize olatu hain bortitz eta gogaikarria non da uzi zuen gerri-gerritik gure pagotzarra
eta jo zuen behera, oinean gelditzen zala kainabera biratzailea. Lurrean zetzala, pagoa egoaizeak garaiturik, diotza kainabera zutik zegoenak. Pago luze lodita mardoa. Nora dira zure arrotasunak? Zergaitik sinistu ez, zegoala zu baino indartzuagorik? Zure horri edo ostro argi egiten zutenak zimeltzen hasi dira. Laster igartuak ikusiko ditugu. Etorriko dira ere gizonak, beren aizkorakin, jo dezulako lurra. Ta lotzak enduta, txikituko zaituzte, etxeetara eraman, ta zurtan erretzeko. Ona zertara etorri diran zure errotasunak. Ni makurtzen intzaio naizeari, eta nago orain, zutik kalte gabe. Ipuin ezin hobea, adierazotzeko gizon arro, astin eta buru iritzikoei nola geroenean izango diran beratuak. Burua makurtzen dutenak izango diranak geldituko dira zutik, kalte gabe, aixerik gogorrenak garaitu ezin dituela. Zenbat mutil eta gizon arrok indarrak erakutzi nahiagaitik, iritzirik sendoagoak dira dela burruka eta makilaka, garaituak esan dira, jo dute bea, lurpera gorputza eramateraino. Arrotasuna, zenbat galdu dituzun. Horregaitik, egia garbia da, beratzen dana, bihotza arrotuz, beratua. Esopok baino hobeto jakin behar dute egia Jesukristoren eskolan hasi diranak. Bada, ez inoiz burua goratu gehiegi, eroria izan ez zaitean beregi. Berrogeita zazpigarren ipuina. Mandakoa, aseria eta otsoa. Zebilen mandako bat mendipeko ibar batean belarra jaten. Etorri zitzaion aseria eta galdetu zion honek. Nor zera? Erantzun zion mandakoak. Zaldi garaino galant bat zen nire aitxa-aitxa. Ez dizut hori galdetzen, dinotza aseriak, eta bai nor zaren. Ni naiz lau oinekoa, erantzun zion mandakoak. Gogaikarria zara, esaten dio aseriak. Ezazu bada zein den zure izena. Berriz mandakoak. Ez dakit nik hori, hil zitzadan aita gaztetxoan nintzela, eta nire izena ahaztu ez edin, itsatsi zidan nire eskerreko eta atzeko oinpean. Ezin inoiz irakurri izan dut. Zuzera irakurlaria, jasoko dizut oina eta ikusiko duzu zer dinoen, eta esango didazu. Aseriak, asko jakina izanik, igarri zion zer asmoz erabilen mandakoak. Alde egin zuen isilik eta dino. Era ederra, otso nire etzai tontotzarra galtzeko. Bilatu zuen bada otsoa zetzala gerizpe batean eta poses bezala dinotza. Ero zentzu gutxikoa, zer egiten duzu hemen? Jaiki zaitez berehala, atoz nirekin eta erakutsiko dizut non dagoen mandako gazte gizen eta haragi samurrekoa. Ez du nik indarrik itotzeko, zuk bai, zuk hilko duzu eta biok sartuko gara partilan. Sinetsi zion azeriari eta joan zen otsoa berekin, mandakoa zegoen ibarrera. Galdetu zion otsoak. Zu nor zara? Ni naiz, erantzun zion, zaldi garaino galant baten iloba. Ez diot hori, esan zion otsoak, ezpada nor zaren zu? Ni naiz bada, erantzun zion mandakoak, laoinetakoa. Gogaikarria zaude, dio otsoak. Ezazu zuzen, zein da zure izena? Hori ezin esango dizut, erantzun zion mandakoak. Gaztetxoan nintzela nire aitak itsatsi zidan izena atzeko eta eskerreko oinaren azpian. Irakurri nahi baduzu, ato sonantzago, jasoko dizut oina, jakingo duzu zein den nire izena eta nire ere jakinaraziko didazu. Otso zatar gatzgabe eta tontotxarrak eskatu zion oina irakurtzeko, eta mandako jakinagoak jaurtik izion ostikada gogor bat jo zuen bekokiaren erdian,
Bota eragin zizkion begiak eta garuna buru ezurra hautsirik eta laga zuen bertan hilik. Azeria bitartean, zegoen zelataka ikusteko zertan gelditzen zen irakurtealakoa. Irten zuen pozez beterik zegoen gerizpetik. Aurreratu zitzaion hilari eta diotsa. Otontotzar adin eta gatzgabea. Zerk sartu hau ez dakizun gauzan? Nola igarri ez gordeko zuela burua ire hortzetatik mandako ostikariak? Ez gaituk orain ire beldur, ez mandakoa ez ni. Ipuina ederre ezagutarazteko berritzu jakingurari beren zorotasun eta tontotasuna. Zein ero eta buru kaltekoa den galtzeko arriskuan jartzen dena. Ez galdetu, behar ez denik, ez aditzeko nahi ez duzunik. Berrogeita 8. ipuina. Mika egarritua. Egarritu zen mika bat eta irten zen hurbila. Heldu zenean iturrira ikusi zuen sakonduta zegoela ura. Berak atzitu ezin zezaken bezala. Estutu zen, baina ikusten du neskatzen batek ura eramateko ekarri zuen pote bat. Ordea zeina ez zegoen erdiraino baizik urarekin. Hau zer da, dio, egarriak eto behar nauela uraren ondoan, iturri sakondutik eta porte erdi betetik urik hartu ezinez, zer egin dezaket, asmatu zuen ekartzea eta behin banan botatzea potera harri koskor edo txikitxoak. Zeinbat gehiago botatzen zituen, hainbat gorago egotzen zen poteko ura. Eta azkenik asmo honekin igoarazi zion berak nahi bezala edan zezakeen neurriraino. Asko dezake eskuak, baina gehiago buruak. Garaituko duzu ezin egina, baldin bazara asko jakina. Berrogei eta 9 ipuina. Nekasaria eta idizko gaztea. Nekasari baserriko batek zeukan idizko mardo, baina alfer eta ezigabea. Uste izan zuen jabeak, askoko zela esteko ustartzea idibaketsu eta beharrera ohituarekin. Ikusi zuenean idizkoa lepoagatibu, hasi zen horroaz, ostikoka, indarka, eta bota zuen ustarria uhalak urraturik. Ikusirik nekazariak idizkoaren izutasun eta eziezina, lotu zizkion oinak, ebakiere bai, adarbiak zorrotxa zeuden aldetik, hala adar motzekin inori gaitzik egin ez zekion. Uztartu zuen berritz idizkoak urratu zituen lokarriak. Ateratzen zuen lura utza jabeari itxuarazteko bezala. Han ziren putxak, han ostikoak, han horrogak, han ahoko pizza. Haserretu zitzaion nekazariari eta diotza. Idizko zoratua. Egin zia talegina esteko ire arrotasuna.
esiagok iretzat ez ustarri, ez ugal zendorik, laguna galtzeko asko aiz. Lotxari gordetzen ez diot, jaten ematen dianari. Alperrik izango dira nire neke berriak, berdin esiagok iretzat ezibiderik. Bada, nik enduko diat, betiko eta laster ere arrotasuna. Eramango haut arategira eta epailaren mailu gorra beheratuko dit burua. Ipuin honek dio, gazte izu, natura txar eta hasiera gaiztokoak berandu, nekez eta askotan inoiz ere ezin direla. Zigorra da, agiraka eta beldurgarri guztiak alferrak direla. Idizkoa gorpuztu, mardotu eta zezendu bada, jaikiko da jabe beraren kontra. Honelako gizasemeak bakarrik ezi hoi dira edo presondegi gogorretan edo hobeto urkabean. Hala bada, txikitxotatik eman behar da hasiera ona. Haurtxoa zigortxoa ikusita beldurtzen direnean. Horregatik, gaizto gogortuaren ezibidea da urkabera eramatea. Berrogeta hamargarren ipuina. Piztia itxusi eta gizon bideaztia. Lidiako aldamenetan dagoen eta Atlos deritzon mendi batean, ezagutzen dira piztia izugarri eta itxusi batzuek. Buruetan dituzte idizkoak bezalako adarrak. Oinetan dirudite hauntzak. Eta beste guztian daukate gizon nano edo txiki baten itxura. Heldu zen mendi hartara leku urrutietatik, erromes edo gizon bideazti bat. Irten zion, esan dugun bezalako aberezatar edo gizon piztiatu itxusiak, zeinari ematen dioten satiroaren izena. Diotsa honek bakez gizon erromesari. Atoz, beldur gabe nire txera. Emango dizut mahai ona. Badamendi honetako aldatz eta elurrak nekatuaz gainetik, eman izango dizute gozea. Etxera heldu zirenean, gizon bideaztiak, eskuak berotzeko, estutzen eta igurtzen zituen bat eta beste elkarrekin. Egosten ere zuen, ahoko arnasa esku zabeletara. Mahaian jarri zenean, ekarri zizkioten janarik ederrenak eta zabela berotzeko katilu bete ardo berotu eta zirakiana. Hurbildu zuenean Espainetara erre zizkion ardo irekiten zegoenak eta txut esanik hasi zen ardo gorituari putz egiten. Bazekusan hau aberezatarrak eta diota gizonari. Hau zer da? Gauza desberdin bi dakustazugan. Hau batekin berotu zenituen arnasa emanda eskuzabelak eta hau berarekin puska eta buska ostu nahi duzu ardo beroa. Gizon okerra zarazu, bi aldetara egiten duzuna eta bihotz tolestuaren jabea. Ez dut nik niretzean eduki nahi zu bezalako gizonik. Zoaz bada, nahi duzun lekura eta etorri zaren bidetik. Ipuin honek harrapatzen ditu bihotz eta ahobiko gizonak, atzetik saldu eta aurretik aurpegi ona daukatenak. Ez da ez barre egiteko, aurpegi bi edukitzea, batez bakea saltzea, besteaz eusi emateko. Ipuiak neurtu, edo bertso euskarazkoan, adigarria. Gure euskara ez dela egina lauki edo zortziko batzuetarako baizik, esango dute egutzik. Jasoko dituzte erdara zeruraino, azpiratzeko izkera etxekoa,
Samaniego eta Renteria jaunak hots egiten dute, ipuina bertso edo hitz neurtuetan, eta gaztelarren hizkuntzan argira emanaz. Nork diote gero euskarara ezarri eta inbeste bertso gizatan ipuinak? Aditu diot zerbait dakienari Samaniego eta Rentariak jakin izan balute erderak bezain ondo gure euskara. Gaz oraindik hobea edukiko zutela beren ipuin bertsodunek. Gauza horietan hitzak ugariagoak dituela gure euskerak, gaztelarrenak baino. Bestetik, gure hitzek badituzte hotzikatakoak eta abere kontuak ondo ezagunak dira gure baserri eta mendietan. Ez da gaitza igartzean zertan dagoen gure poesia edo bertsogintzen laburtasuna. Dago bada bururik nekatu ez delako, ohitu ez direlako euskaldunak 8 eta 4 eta baizik. Ai, baleude, aipatu ditudan bezalako jakitunak, Samaniego eta Renteria, euskaldun euskarara eman batzuek. Beste egunik ikusiko luke gure poesiak edo bertsogintzak. Hasi behar da eta jarraitu aurreratuko bada. Hasieran ez dira gauzak osatuak ikusten, geldika egiten dira aurrerapenak. Esan nuen lehen bertso izpuinezko horiek ez direla nire burukoak. Pilo handi bat dauka eginda nire Osaba jaunak, eta pilotik hartuak dira hemen ikusiko diren gutxi batzuk. Zailagarri bat da hau eta ez gehiago. Esango ere da gure euskararen lotsagarrirako ez duela bertso edo poesiak etxeko izenik, baina esan dezakegu ez duela inoiz izan. Aurkitzen dira herri honetan eta paper txit zaharretan bertso euskarazko batzuk. Antzinako pergamino lizunduetatik paper gure txasarretara igaroak. Eta poesiari ematen zaio eresiaren izena. Ahaztu bada ez egotzi euskarari eta bai euskaldunei. Ez arren herrietarik jaso bakoitzaren gogora hitzak jokatzen ez badira. Gipuzkoan ere ez dabiltza berdin. Batzuek diote maitea, pakea. Beste batzuek maitia, pakia. Haiek esatea nahi dute burua, lekua, horiek burua, lekua. Duen, zuben, duen edo zuen. Zoroa, eroa. Besteak zorua, erua. Aurkeriak dira horiek, eta gizon adituak ez dira geldituko euskeria horietan. Beste gauza bat. Ipuin ondo eginetan ez dira aurkitu behar haurtxo eta nakazariek erraz adituko ez dituzten gauzak. Honetan utz egiten dute. Egia badio Samaniego jaunak, ipuinlari gehienak. Erokeria handia bestera egitera, nora litzatekeen baserriko neskatza batentzat erostea dama mundurrentzat behar bada gehiegiak diren jantzik pitzituak. Nola guztiek ez dakiten euskara ondo, adituak izan daitezen, izen batzuk ipiniko dira bertsoen oinean, beren azalpena edo esanahia. Ipui bi, otsoa eta antzumea. Hauntz bat, zijoan basora, antzumea atzean utxirik, ukuiluan ondo gorderik, irten ez dadin kanpora. Kontu diotxo, ez irten, bihurtu ez nadin artean, eta inor bada atean, olez egiten, ez ireki behingoan. Zaude iratxarrik, eta begiak irekirik, ni, han otenagoen zelatan dago otsoa, esan ziona aditzen. Baina
gozeak estutzen zuen agitz gaiztoa, antzume haragia dio, tatxit txamurra. Baina behardak ezurra niretzako giberria, doa isilikatera, hauntz amaren doinuaz. Asmo gaizto sartuaz eta honela harrapatzera. Antzumeak du gogoan bere amaren esana, asko maite zemana basora zen ondoan. Hala, atearen zirrikitutik daramatza begiak eta erakusten dio argiak zegoen leku eskututik zela bere etzai otsoa, ez bere ama maitea. Malmutz goze berea zein izan ikeiztoa, hala gogoz kortatik diotzo bere etzaiari. Eta zei puinak gazteari, entzun beza bertatik. Hartu behar dira gogoan zahar jakintzuen esanak, kalte hartu zeman direnak, ez utzi inoiz alboan. Ipuin 3. Lapurrak eta oiarra. Etxe batean lapurrak ziren sartu. Nahi zituzten bazterrak aztertu. Goi-goitik eta behera. Gero ere ez zuten ezeratera. Oiar zahar bat bai, ze izakaria, baina lapurrentzat ona da gaia. Hartu ezagun diote, lumati ederra, gandor gorri aiatxu buru arroa, haragiz lodi mamitsu mardoa, guretzat izango da gaur eperra. Nolako afaria, gozatzeko sabel gozeberia. Bazera maten oiarra hiltzera, heltze batean egosten ipintzera. Eman zion oiarrak negarrari, bihotza biguntzeko lapurrari. Zertarako nauzueni, gizonak, ez baditut aragi xamur eta onak. Ordea guztiak alferri, lapurrek ez dutelako errukirik, oiarra jardun eta jardun behar bera. Zertarako naramazuen hiltzera, ertu baninduzue oiasko nintzenean, xamurra izango nintzen Espainean. Hilda dila oianda bigun eta gozoa, oiar zaharra, ze janari zozoa. Nakusate zaharturik, gogor, gauza etz eta zaildurik. Ez naiz bizi ni inoren kaltean, gizonak esnatzen ditut gauean, bizi naizela banaiz zerbaitetarako. Hiltzen banauzue ez ezertarako. Nire soinua da txita ditua, eta iratzartzeko loak hartua. Egitarekoen bizarra, gandor handiarekin aiz gangarra, ikeman duk hiltzeko erabakia, ire lepoa izateko ebakia. Dituala dio gizonak iratzartzen, eta jaiki daitezen gauez soinutzen. Hori berriz lapurren aurrean, galdua aiz gaur gure batzarrean. Eroa, horretan ziago gure kaltea, iretsatere bai orain hiltzea. Gaiztaginak ez du nahi argirik, ez da ere izatea ezaguna. Okerrerako nahi du iluna, eta ez edukitzea ikuslerik. Banoa ara dio naiz harina, txakurrarekin jostatzera egina. Ez bada beldurrik jateko beharrez dut belarririk. Doa gelditxo soro maitera, belarriak daramatza etxera. Hotsik ote den hango atean, ez baldin bazen bera bitartean, hartoz asetzeko atseginez. Ez izuz, ikaraz eta beldurrez. Baserritarra orduko soroan, bere morroiarekin zelatan zegoen. Hala dute harrapatzen eta lokarri sendoekin katigatzen. Urde satarrak ordu bain estuan, eskaintza ederrak egiten zituen. Entzuterik ezaio ematen, bai berriz aserrez esaten, kaltegile gaiztoa. Zergatik izan naiz aineroa, ikusi duk nire onegitasuna, nik ere bai ire gaiztotasuna. Ez iagok barkaziorik,
ez hiri bizitza largatzeko gogorik. Erori haiz hirugarrenez gure eskuetan, burdina izango duk ire saietzetan. Hau esanaz hiltzen dute behingoan, hartu ere bai morroiak lepoan. Posposik etxera eramateko eta osoetan berri onak emateko. Hala biharamunean, ipini zuten satarra zaldi gainean. Hartzen dituzte burdin zulatuak, zu hauts ederrarekin prestatuak. Abiatzen da zutunba gogorra, ez naz ezakena ordi konkorra. Zer dau, diote herriko mutilek, atxo, agure eta umetxo sotilak. Azten da berriz zua ize soinua. Alde askotan ikusten da lainoa. Geisten dira herrira basurde satarrari daude begira. Doaz handiki baten etxera, itxusiarekin eskaintza egitera. Dakusate, baina harriturik ezuela basurdeak belarririk. Bidaltzen da gizontegia, agertzen ere zaie zahagia. Hain baizela atsegina, ardoa sondratzen kaltegina, ebakitzen diote burua. Jende guztia dago harrituta, ezuelako garunik ageri. Ezin ere zioten igarri, zertan zegoen ipuina. Otezen gezurra edo egia. Ezeitezte jaunak harritu, ikusten duzuenaz ez miraritu. Dio batek asko jakinik eta ipuinagi estatu nahirik. Nola muineak eduki basurde txarrak, belarri bi, galduz gero, badoa sorora. Ekarri gabe lehena gogora, zigorre kontzen ez duena, da muin gabe eta soroena. Ipuiz zazpi, katu izarri basokoa zurtxikoan. Antzinarri batean bizi zen katua, geldi egon beharrez guztiko gaitua, iez hartu nahi du etxetik basora, igarotzeko eguna bere gogo osora. Dio, zer da etxekoak hemen izarturik? Egon behar ote dut beldurri beterik? Sukaldera banoa, etxen eskameak nire nagatzen ditu bere azerreak. Ilintxetxa bertxunak dizki jaurtitzen, nire bizkaze rezurrak asko minben batzen. Hau da ematen dida eguneko ogia, ala hartu desadan gambara bidea. Jarraipena. Narabilte etxean sarri hilariaz, lapurreta guztiak niri egotziaz. Asmo txatar honekin beti naute zaintzen, orain mahaian okelak dizkidate gordetzen. Halako batean bada, doan eskamea, beste toki batera baina zukaldea, txakur baten pekora, didate largatzen, utzi nahi ez didala honek urreratzen. Katuek behar dute bizi ganbaretan, bilatuak janaria etxe zaguetan. Zuak argaltzen ditu eta guztiz makaldu, ala gure bizitzo guztia da galdu. Hau da entzuten dudan soinu betikoa. Gero estaltzen dute kontuz lapikoa. Arrapa ez dezadan gehi egozia eta beren janaritik azenik gozea. Egun bakezko gabe nor bizi honela, ez da niretzat hobe iez berehala mendira egitea, zer jan bilatzeko, zabel hain murriztua noizbait betetzeko. Katuak bere asmoa hartu zuen laster. Eizan harrapatzeko, oilagor eta eper, basosatorrak eta erbi gaztetxoak, birigarro, zozoak, beste txoritxoak. Basoan hartu zuen leku eskutua, hala dago gorderik, gure bizartzua. Kateak egozteko piztia eta hegaztiei, bidea zabaltzeko ez tezimurtuei. Laster zen bai gizendu misotxo gurea, mendian ez du izaten etxeko gozea. Dino, hau janaria samur gozatzua, herrian bizi dena da txitz zoratua. Katu ere mutarrak ez du nahi belarrik, ez aran, ez mispira, ez basosagarrik. Aragi samurretan dago koipetua, baraua daukala betiko ahaztua.
86. pasartea. Zebilela honela posez zoraturik, doaz eiztariak suarmak harturik, laguntzak dituztela eiza zaunkariak bilatu eta hiltzeko eper eta erbiak. Usainka usnaka zebilela, txakur bat lurrean behingoan gelditu zen. Sasitza aurrean zegoen han padarra ezil eta gorderik. Txakurrak nahi ez zuen aldatu tokirik. Eiztariak dira, ingurura biltzen, oilagor, epel, edo erbiak irteten, ote zuen sasitik, zua egiteko, hilik eskuz hartuta, brujoak aratzeko. Ustegabean dakusatek katua, sasipe, sakonduan guztiak sartua. Zeuskala aldamenean, ezurrak ugari, zela kaltegangilea zioten igarri. Amurruz eta energuz dute harrapatzen, lokarri sendoarekin gero katigatzen. Esaten diotela, eiza galtzailea, hemen galdu behar dut ire bizitzea. Gizonat zer egiten dut, diotxe katuak, ager zakizkidazu nire bekatuak. Baldin zuen laguna banaiz ni honetan, zertako ipintzea gaur ni kateetan. Agintaria handia, kaltegin handian, nola zigorperatu lapurtxo txikia. Lapur hartzaileak, badira lapurrak irentziko dituzte, mami eta ezurrak. Ipuin 8. Astoa eta otsoa. Astoak bizkarezurrean zeukan zoritxarrez zauria. Zen ikuskizun negargarria belatxarrak ekin zionean. Alperra ostika da eta arrantza gogorrak egitea, hasta zaina begira dago barrez, eta belea jaten aukeraz. Gauza errukarria, astoaren ezegotea errukia. Ikusten zegoen larpetik otsoa, zein larri zerabilten astoa. Astazainak bereaz ez errukirik, ez belatxarrari iez eragiterik. Zori gaiztokoani. Bere eskupean banau ipini, bada ondo aztertu badidi, gizon gaiztagin otsotuak daude ipuin honetan sartuak. Beti bizi behar dute hoiek ikaraz, ez jolasetan eta algaraz. Irakurle euskaldunari. Badakit, entzunaz beste gabe, neskatz gazte bazen izea dagoela itxatxirik liburu honen aurrean, jardungo dutela zinuka ez gitzik, diotela bere artean, inoren lumaz jantzi nahi dudala belatxikiak, hau da, besteen beharrak hartu nahi ditudala niretzat, ez dagikiola neskatza bati bururik auzitzea liburu ginen. Asko duela, gorua naiz jostratza zuzen erabiltzea. Nola nik zinezarako diet askori, euskeratu ditudala erdaldun jakitunak argitaratu diztuten ipuiak. Nolako arrotasuna berriz, latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea. Horretarako, behar litzake jakitea euskera, gaztelania eta latinezko hiru hizkuntzak. Zein gauza zinez gaitza neskatza batengan. Nahi sinestu nahi ez, esan behar dut, gaztetxoan nintzela irakurrita saldu oin nituela Fredoren latinezko ipuiak. Hartu oin nuela atzegin guztiz handia entzunaz txakur, otso, azeri oiar, abere laboineko eta hegaztien izketa alkarren artekoak. 8 urte nituenian, ikusirik nire neba, edo nire ainaia ikasten hasi zala gure osabarekin latinezko izkerea,
Jarri jatazan buruan ikasi behar nuela nik ere. Hala, buruari nekeko gorrik eman gabe, loari bere orduak emanda, eta zigor zaugarriaren beldurrik ez nuela, jolaz ez bezala, irten nuen nire asmoarekin, Virgilioren hitz neurto eta apainduetan gozatzen nintzala. Edo zeinek daki, Esoporen ipui latinez eta hitz lotu gabeetan daudenak, errezagoak direla ditzen Fredo eta Virgiliaren hitz lotuak baino. Laugarren pasartea. Umeago nintzanean, berriz entzun oin nituen zoro-zororik da posez erotuta atxo ipuiak. Sinesten nituen egia handi batzuek bezala, Peru eta Mariaren ipui farragarri da sustraigabeak. Entzunak entzunda ere, aspertu ezin nintzan, eta pakerik ematen ez nien atxo aizoai, berriz eta berriz esateko halako ipuiak. Hau da, aur guzien gaitza edo zorazuna. Orain bada, ondorik da ondorengo onik ezekarten ipui eroak hanbat atsegin ematen bazidaten, nire adinaren argia barretan sartu baino lehenago, zenbat ez dituko etzan nere bihotza irakurri nituenean gerora ipuionak. Lehenengoan entzuten nituen algaraz da pozez, aizeriaren asmo gaiztakeria da asko jakinak, bere berriketa eta jardunak. Baina azkenean irakurririk ipuiaren aterakizun da ondoren ederra da nekusanean oskol edo azalzatarra auzirik, barruan zegoen mamigosoa oroitzen nintzan erledontsuaz. Zeinek lora eder ez dira denetatik ere, atera oiduen eztia, da egin gero erlauzea nabarazka edo abao haurtxoen, Espainia gozatzen dituztenak. Deritzat entzuten nagoala mutiltxo, neskatxatxo, eta nekazari askoren farra eta algara gozoak, irakurri edo aituaz ipui hoek. Da nola geroenean isildu tarrituta bezala geldituko diran ipuiaren ondoren adigarriak ekusirik. Nork esan zezakean esango dute zertara jo behar zuten ipui farra eragitekoak? Zein ederki adierazoten duten estalki ederren azpian handikiak, txikiak eta jakintsuak berak ikasi behar dituzten onak izateko bideak. Esan ohi dute, erorik nekazari batzuek aintzineko egunetan hizketan sekitela txakur, katu, azeri, otso, ardi eta ipuinetan ateratzen diren abere naiz hegaztiak. Baina gutxi dira hain eroak. Laster igarriko diote adartxoetan dagoela fruta eta honi oratu behar zaiola adartxoa baztertuta. Azkenerantz dauden ipuin iz neurtuko edo bertsodunak ez dira nireak eta bai nire osabak zerbait ezagunari hartuak. Aditu diot ondo dakien bati, ipuin hauek izango direla guztiz onak ahaztarazteko, nekazarien etxeetatik ipuin oker eta satarrak. Nola zagar, ederrak eta diru berdinean saltzen daudenean, baztertu eta saldu ezinda gelditzen diren zagar min eta motelak. Nork txori gerezi txatarrari begiratzen diote dauzkanean esku batera gerezian poilak? Deritzat ez dela ahazteko kontua euskararen edertasuna abere ganadu eta hegaztien izenetan. Ez dira naski izen huts nolanaiko eta nahiaz beste gabe asmatuak erdaldunik gehien gizakoak. Goazen ikustera zer esan nahi duden izen bakoitzak isildu daitezen euskarari gaizki begiratzen diotenak eta erdaratuko ditut. Azeria, raposo,
aire pestífero o maligno, sugea, culebra, sin fuego o el frío. Zein ederki esan zen frigidus latet anguis inerva, musquerra, lagarto, el esquivo de musu oquerra, ochoa, lobo, el de los altos o montañés, archa, oso, el de mucha o gran garra, catamocha, tigre vasto, gato serio o respetable, sacurra, perro grande, de fuerte ladrido, chacurra, perro menor, ladradorcillo. Ez da oro bat zauka, nola txauka egitea. Lehenengoa da handiena, bigarrena txikiena. Zakurrak esan nahi du zaukorra, ladrador, o zauka urrean duena. Basaurdea jabali, puerco montes. Oioa, gallina, sueño en alto. Ollarra, gallo, el macho de las gallinas. Catua, gato, el de las cadenas o humeado. Ardía, oveja, pastador de hierba. Aunza, cabra, boca fétida o malhechora. Aguerra, cabrón, boca torcida o mala. Erlea, abeja, poblador o hacedor de pueblo, de herriegilea. Herbía, liebre, doble cojera, de herren bi. Luquilla, raposo, el encavernado o enterrado en cueva. Mozoyoa, mochuelo, gallina seria o mocha. La voz moza es equívoca. Onza, búho, todo bueno o que daña. Eperra, perdiz, de hermoso corte, o tal vez zarpa hermosa, de herpe ederra. Galeperra, codorniz, perdiz de los trigales. Ollagorra, becala, gallina sorda. Mingorra, becacín, de lengua muda. Mirúa, milano, hila delgado, astuto. Gavilaya, gavilán, vuela buscando, de egavilla. Astoa, asno, de paso lento, de astidoa. Zaldía, caballo, el aficionado al grano o el fuerte. Zamaria, cabalgadura, cargador. Cecena, toro, el erguido. Bella, vaca, cabizbajo o la abajada. Higuela, rana, nadador. Ugarasiwa, rana, nadador vocinglero. Erroya, belía, cuervos de lo alto y bajo. Bigarren ipuina, zakurra eta ardia. Zakur batek eskatu zion asmo gaiztoz eta gezurrez, ardi gaixo bati ogi zati bat, esanaz, berak lehenago prestatu ziola. Ukatzen zion egiaz ardi indargabeak esaten ziola. Noiz eta non eman zenidan niri zuk ogi gauzarik? Jaikizen gauzi gogor bat, agertu ziren bata eta bestea agintari baten aurrera, zakurrak esaten du, nik on egingo dut nire sana sineste otsoa, eman behar zaien jende prestu eta dakienekin igaro zena. Agintariak dio, ondo hitz egin duzu zakur herritarra. Zuzendu zen hau iziltzorik bilatzera testigu edo agertzailetzat otsoa, arranoa eta mirua. Horiekin elkar harturik joan zen agintariaren aurrera eta diotza zakurrak. Ona hemen aitzakia, gabeko eta lotza handiko testiguak. Horiek dakite zer igaro den esan dezatela. Galdetu zion lehenen otsoari, egia zen edo ez zakurrak eman ziola ogia ardiari. Bai, erantzun zuen otsoak. Neuk dakit eman ziola aurrez eta prestatzez, gero beste hainbeste bihurtzeko zorrez. Arranoak esan zuen, hala da, eta nola uka lezake ardi gezurtiak.
Mila birau egingo ditut behar bada. Irentzin azatela katamotzek ala ez bada. Miruak irten zuen esanaz, otzoak eta arranoak egia ziotela, eta berak sekuzala, bere begi argien aurrean prestatu zion sakurrak prestuak ogia ardi zita lukatzen zuenari. Ardigaixoak zer egin? Nola aurpegia agertu etxai bere aragizaleen esanak gezurtatzeko? Txist bat egitera ausartu etzen. Orduan agintariak eman zuen autu hau. Zakurrak on egin duelako bere esana agertzaile edo testigu zuzen eta lotxa handikoekin, eta ardiak ezin duelako gezurra diotela agertu, nola isilegotea den bestetik aitortzea, agintzen da bihurtu diezaiola ardiak zakurrari prestatu zion ogia. Ezagutua izan dadila zakurra egiazaletzat eta ardiak pagaditzala egin diren kostu guztiak. Etzeukan ardigaixoak zuriko erre bat ere. Beldurrez ebakiarazi zuen bere hilea neguaren erraia bazen ere. Partidu zen artilea agintari, zakur, otxo, arrano eta miruaren artean, negu gogor bat hotze zigaro behar zuela ardiak. Ipuin honek esan nahi du gizon gaizto askotako eta indartsuak bilatzen dituztela beren gisako lagunak eta egin kalte asko argal, hoben gaineko eta hitzeginaz gaizkiago irtengo dutenetan, laga hoi dituztela larru utxean eta gorrian berak ederki jantzteko. Obedela auzirik hartu gabe lehenengotik eskatzen diotena ematea, geroenean kostu guztiekin ematea baino. Ardiak eraman balu aurrera auzia beste agintari nagusiago batengana, ez ziren bere hile gutxiekin baketuko bere etxaiak. Aragizaleak izanik eramango zuten mamia bera, hil eta guzti. Ikasi behar da ipuin honekin ebakitzen auziak mugonez beranduagora laga gabe. Hobeda behar orduan eskuatz bat ebaki, gero eskutur guztia baino. Auzizalea, etxe ondatzailea. Hirugarren ipuina, txakurra eta aragizatia. Txakur batek bere ahoan aragi zati bat zeukala. Igarana izan zuen ibaia batetik bestera. Igerean zijoala, ikusi zuen uretan ahoan zeraman okela zatiaren geriza eta begitandu zitzaion zela benetako aragia. Damu ematen zion ez harrapatzea. Eta ahazturik ahoan zeramanaz, murgildu edo musteginik uretan, dendatu zen harrapatzera. Ireki zuen horretarako ahoa. Erori zitzaion ahoan zeukan aragia. Keriaz utxari kolpe eginda, ez zuen ezer atera, eta galdu zuen berea. Abiatu zen amorruz esaten. Zer kerabili nau gehiagoren bila, zori gaiztoan galdu dut nirea. Ipuin honek ezan nahi du, bakean gorde behar dugula garbiro duguna. Galdu hoi dela bide honez dagoena. Gehiegi eduki naiz. Hobe dela, esan oiden bezala, etxetxori edo kurroe bat eskuan, arrano egatua baino. Guztia bilatzea dela gutxia galtzea, bakoitzak eutsi behar diola bereari, eta laga inorenari. Amabigarren pasartea, laugarren ipuina. Lehoia, beia, ahuntza eta ardia. Handi eta txikien arteko partila ez da inoiz berdina. Hala da esana eta ala izana, irakasten digun bezala ipuin ederronek. Beia, ahuntza eta ardia elkartu eta lagundu ziren behin, lehoi batekin izan harrapatzen zena elkarren artean partiltzeko. Basoan zebiltzala, harrapatu zuten basauntz bat. Lau gara, esan zuten lehoiez beste hirurek, eta laurdendu behar dugu basauntza hau. Geldi, dio lehoiak. Naiz ni, abere guztien buru eta nagusia. Lauren bat zor zait alde honetatik. Bigarren laurena ere, neuri dagokit, naizelako sendoena. Hirugarrena ezin inorkenduko dit, zuek baino harinago ibili naizelako. Eta nigatik izan ez balitz, iez egingo zizuten basauntza hauek. Laugarrenari ikuitzen dionak, jakin beharko du izango nahuela ni bere etzaia. Beldurrak isildu zituen beste hirurak,
eta ikasi zuten urrengorako ez laguntzea ez burua bat egitea lehoi sendo eta arroarekin. Ipuin honek irakasten die gizon argal, mehe eta nekazariei ez burua bat egitea beren hartu emanetan berak baino handiagoekin. Hauek badira arroak, asko jakin eta okerrak. Nekea izango da argalentzat, irabazia sendo dirudunentzat. Hoiek gizenduko dira nekazaria argaltzen den denporan. Laguntzat arrezazu berdina, handiagoa izango da kaltegina. Nahi baduzu igogoregi, jatzi beharko duzu beheregi. Bazegoen behin, sarri bezala, otsoa haragia jaten, eta katigatu zitzaion ezurra estarrian. Ito ezinik zegoela ikusi zuen zorionez kurriloa. Atos ona, diotxa otsoak, lagun zaizkitarren, zuk duzun lepo luzea, igaroko duzu mokoa nire estarriraino, eta hala aterako didazu katigatu zaidan ezurra. Hori egiten badidazu, ez naiz inoiz ahaztuko. Izango nauzu eskertzu eta ongina, ezagutuko dut zuri, zor izango dizudala nire bizitza, izango gara adizkide biok, eta nire beharrean jartzen bazara lagunduko dizut beti, baita eman ere beharzar edo alogera ona. Sinetsi zituen kurriloak otsoaren eskaintza, nora ezean edo ezinbestez egin zizkionak. Zabaldu zuen otsoak ahoa, sartu zion kurriloak bere mokoa estarriraino eta atera zion ezurra. Honen besterekin gelditu zen otsoa gaitz gabe eta osasun honean, kurriloak esaten dio, eman egidazu nire beharzari edo agindu didazun alogera. Otsoak ikusi zuenean burua sendaturik, eta arriskutik irten da erantzuten dio. Ez ara lotxa niri alogera eskatzeaz, zure bizitza egon da nire hortzetan. Horiek ez dutu banitu nik, zure lepoluzea nire ahoan zegoenean, zer izango zen zutaz. Eskerrak eman jezaskidazu nire hon eginagatik, nahi izan banu nire sabelean egongo zinen orain, eta zaude bizirik nire honegitasunez, eta hurrengoan gordezazu burua onelako arriskutik. Honen besterekin isildu zen kurriloa otso eskergabeak. Hau da, eman zion beharsaria. Gaiztoek ez dakite egiten onik, ematen ere ezin hori eskerrik. Seigarren ipuina, gizona eta sugea. Neguaren erraian, hotz gogorren artean, izosturik zeudela bazterrak, gizon errukior eta bihotz biguineko batek hartu zuen etxean sugea. Palagatzen zuen aleginez, ematen zion esnea, eta sukaldeko sokondoa berotu zidin. Heldu zan udaberria, eta nola ondo biziaz gizendu zan sugea, hasi zitzaion mistoa edo venenoa, eta jaiki zan usikitzeko gizon bere ongileari. Azerretu zitzaion honi, hartu zuen makila bat, eta diotza. Hortikan hemendik, zoaz nere etxetik urruti, esker gaiztoko hori. Zer? Nik errukirik handienarekin eman, negua ondo igarotzeko, toki ezin hobea, jangarritzat esnea, berotegitzat sukaldeko bazterra, eta gizen eginda, premia igarota, gaitz egin niri, hilko zaitut bertan berehala irteten ez badezun nere etxetik. Bai berriz, isiltzorik irten beharrean gaizki egin nahiaz damututa, jasotzen du burua, ateratzen du estena, eta sartu nahi zion bere ongileari. Gaiztoari egiten zaion mesedea, egilearentzat da kaltea. Ez du honek esan nahi, kristauak gaizki egingo duela hon eginaz bere etzaia lurrekoari. Jesukristok agintzen digu erantzuteko gukon eginekin gaizki nahi edo egin digutenei. Eskatzeko aita zerukoari, berak gaikik. Maite izateko bihotzez, izan gaitezen bere umeak, ekusirik nola erorten diran euri lurraren ongarriak, gaiztoen eta honen soroetara. Antzinako esana da, egin ondo edozeini, begiratu gabe nori. Ipuiak bakarrik esan nahi du, nolakoan diran gaizto asko, zein esker galdukoak, nola ezagutzarik ez duten, egiten zaizten mesedeak gaikik.
Zazpigarren ipuina, etzeko eta kanpoko saguak. Herri etxe eder baten bizi zen saguak, irten zuen behin kanpora. Jakinairik zer igarotzen zen zelai eta basoetan. Aurkitu zuen beste sagu bat, inoiz herrian sartu gabea, eta basoan beti hasia. Ondo egonak elkarri emanik, diotza kanpokoak. Nire lagun berria, atos nirekin nire etxe edo bizilekura. Eskerrak emanik herrizaguak jarraitu zion basotarrari. Ipini zion honek baskari baso gisakoa. Agertu ziren maira aritzaleak, intxaurrak, urrak, mizpilak, txermenak, aranak, zangarrak eta zerrez. Adizkidea esaten dio herriko saguak, janari ugari duzu, baina guztia hotza eta sabela indartzen ez duena. Atos orain nirekin herriko barruko etxe aberatz eta jauregi eder batera. Non bizi naizen nire era guztietara. Eta emango dizkizut janari gozatzuagoak, koipe eta estia, urdai eta gazta, lukainka zezina gozoak eta zerrez. Handiki bat naiz zure aldean. Berriketari sinestea emanda, joan zen basosagua herrikoarekin. Sartu ziran etxe handi batean. Etxekoak darama dispentsa eta jantokira. Eta erakusten dizkio han agindu zizkionak. Bizarrak oipetzu eta musuak estitzurik zebiltzala jaten, horran onik onenean sartzen zaien katu lodi eta arre bat. Etzeko saguak hartu zuen iesa, gorde zuen burua zulo eskutuetan. Basotara ikaraturik zegoen, zer egin ez zekiela. Hartzen du idezbidea, jarraitzen dio katuak. Ukitzen dio zerbait atzaparrekin, baina zorionez ez zuen harrapatu. Irten zuenean katuak bihurtu zen etxekoa basakoaren bila, eta aurkitu zuen odola zeriolo lepotik eta beldurriz erdiilik. Esaten dio etxekoak. Nola nik bezala ies egin ez duzu katuaren geriza ikusi orduko. Kontu bada urrengorako. Abiatzen dira berriz jaten, eta onik onenean entzuten da ategiltzen utza. Ies egin zuen laster etxokoak, basokoak zegoen eltze, edo lapikoko ipea zeukan batean. Hauzartu ezinik irteten egon zen, han bazterturik. Giltzeran eskatsa ibili zen batetik eta bestera gauzen bila. Eta zorionez ez zen heldu, basokoa zegoen ontzira. Eta irten zuen, bihurtu zen etxokoa jantokira eta esaten dio basotarrari. Ez nezunik esan irteteko eta ies egiteko berehala? Ni naiz soldatu zahar. Urteak igaro ditudana onelako arriskuetan. Adizkidea diotza basotarrak, zuretzat janari gozoak, aberatz, eta handi atxekoak. Hain nire mendilaztana, zenbat zaren hobea, ez duzuan katurik, ez giltzera andrarik. Jaten dut nire basoan ezeren beldur gabe. Zaude zu hemen bizarrik koipetzen, beti hauziten bezala, katu eta etxekoarekin. Agur, banoani nire basora. Zortzigarren ipuina, arranoa eta aseria. Arranoak harrapatu zizkion behin aseriari lurzillo edo leize baten zeuzkanumeak. Ikusirik aseriazko jakinak egin ziola gaitzik arranoari. Jarraitu zion negarrez eta diotza palaguz. Egazti beste guztien erregezarena, errukitu zaitez nitaz. Bihurtu behar dizkidazu nire umeak. Zertarako guraso bati emango diozu onelako atxekabea? Erantzun zion arranoak. Hago izilik lapur zitzalori. Zenbat alditan harrapatu dizkiozu oiolokatuari bere txitatxoak bigundu gabe gurasoek negarrez? Oiolokatuari bere inorkez ikusi ezin zaitu kiratxo gaizto hori. Hala arranoak eraman zituen aserikumeak bere abiara. Jaten emateko arranokumei. Aseri askotako asmatu zuen zu ematea. Arranoaren umeak zeuden arbolari. Ekarri zituen lastoa, larigarra eta zua. Izeki zituenean erregarriak igotzen zuen keak gora. Jaiki zen garra. Ikusi arranoak erre behar zutela bere umeek abiak eta guzti esaten dio. Aseri oker eta asmakaria, garaitu nauzu zure asko jankinarekin. Itzale gizu zua eta emango dizkizut zure umeak. Hala bihurtu zizkion kalte gabe, irakasten zuela.
Gehiago balio duela sarri asko jakin eta izartua izateak. Indartsu eta sendoa izateak baino. Daudenak toki goietan eror daitezke bera. Harrotu behar ez gara zorio orduen honetan. Bederatzigarren ipuina, belea eta seria. Hitz labainetan gelditzen direnak lotxatuak irtengo dute. Ona zer dion ipuinak. Bele batek ostu zuen behin leiho batetik gazta eta eraman zuen arbola gainera. Baseku zen aseriak eta durra zerion Espainetatik. Gazta jan nahiaz, zerbait ateratzeko asmoz esaten dio arbolapetik. Oe gazti ederra, ez dago zure berdinik egodunen artean. Zure beleztasunak argi egiten du, zenbat eta zaharrago, hainbat eta ederrago. Eta norzu baino ginagorik gorputzitzuran, bazina beste txorizo inulariak bezalakoa. Kantatuko bazenu birigarro batek beste, guztiak garaituko zenituzke. Arroturik beleeroa azeri askotakoaren erauski labainekin, erakusteko bazekela berak ere birigarroak adina soinua jotzen, irekizuen mokoa kantatzeko asmoz. Horran erori zitzaion lurrera harrapatu eta arbolaratu zuen gazta. Osta jon zuen honek lurra, non harrapatu zuen etorkizunaren zain zegoen azeriak eta ihes egin zion bere leizera. Jarraitu zion beleak eskatzen ziola bere gazta. Azeriak oina harinka zioala erantzun zion. Ez da aztoentzate estia, ez da tontoentzat ere gazta. Ipuin honek adirazi nahi du ezaiela entzuterik eman behar hitz laban eta astingarriei. Gezurra darabiltela Espainetan gauden baino goratuago ipini nahi gaituztenak hitz ederrekin. Goitasun eta alabantza zaleak damu izango dutela azkenan sinesta emanaz asko jakinen berriketei. Bada hitz labanetan ez ditu buruak goregi ezigitu. Hamargarren ipuina. Lehoia, basurdea, zezena eta aztoa. Aurkitzen zen lehoi jauna sarraz gainetik gaixoa. Argala eta gintegabea. Aurreratu zitzaion basurdea. Eta diotxa zerrez eta gaitz naiz. Adizkeda, ez zaita aztu nola beti zure iesi ibilioi nintzen gaztea zinenean. Ez dutasun gogorretan ipinin induzunez gutxitan. Eta gogoan daukan nolako zauriak egin zenidan. Eta oinak harinagoak ez izan banitu, aldapetan zure zabelean egosi izango nintzen. Hau esan da, ekin zio hortz gogorrekin lehoia argalari eta laga zuen mankatuagoa. Heldu zitzaion gorago zezena, eta honek ere egin zizkion epai edo zauri handiak beradarrekin. Agertu da asto bat eta jo zuen atzeko oinekin bekokian, eta egotzi zuen lurrera. Euritu eta hil ezinik odola alde guztietatik zeriola, lehoia dio negarrez. Enez hori gabea, nire indar eta osasunaren jabe nintzenean urte gutxiago nituenean. Abere lau oineko guztiak begiratzen zidaten lotxa eta beldurrez. Nire aurrean egon oin ziren buruz bera ikaraz. Nora usatu nire egira begiratxera, nire izenak sartzen zuen izua basoe guztietan, nire eskua zegoela txitzarri harrapatu eta inaiztea. Izanik, ni bihotz beguneko eta erruki horra lagatzen nien bakean orain banatu nautei. Ez zuen inor hiltzen eta nire gogoz gaitz iritsi, eta bai bakarrik behar nuena, gozeak kendu eta bizi izateko. Behin baino gehiagotan gorde nien bizitza ez gutxiri, beste gogorragoi eragotzirik gaitz egitea. Orain, berriz, nakusanean adore eta aginte gabe zertarako ez naizela, dirudi guztiak elkartzen direla ni banatu eta eriotza gogorrera eramateko. Nire izen entzute handikoa galdurik gelditzen dela. Bada, esango da, asto txar batek egotzi zuen lurrera eta garaitu lehoi arrotzarra. Ipuin honek erakasten diot eskuarte handiko gizonari begira diesaiola etorkizunari, eta nola beti izan behar duten errukitzu eta bihotz bigunekoak, inori gaitzik egin gabe. Beldurra eta izua sartuaz ez dela adiskiderik egiten, eta bai amodio sartuaz mendeko eta beheragokoak. Ez dagoela lurrean oin lokatu gabeko tokirik, gora bera asko ikusten direla. Bada, egin aurrez adiskideak, premia orduetarako, ez da ez ezerraterako harturik beldurbideak.
11. ipuina, astoa eta txakurtzoa. Etzeko jaun batek zeuskan astoa eta txakurtzoa. Ikusten zuen astoak etzeko jaunak txakurtzoari egiten zizkion palagu eta hili igurtziak. Eta noraltzoan harturik ematen ere zizkion ogibigun eta okela satitzoak. Eta beretzat ez egoela baizik lasto gogor eta noiz edo berriz eskubete hartoale. Hau zer da, dio abere buru handikoak. Txakurtzare ezertarako ez denak beharrik egiten ez duenak hainbeste asko nahi edo estimazio etze jaunagandik. Ni berriz, baztertu eta kortaturik beharrean mankatuta eta jaungutzirekin? Dakuz, nola txakurtzoak egiten dizkion pozkariak etzeko jaunaren bularrean aurreko oinak ipinirik. Nola zaunka eginda igortzen zion beste batzutan, belaun gainera eta miazkatzen zizkiola eskuak eta aurpegia. Dio beregan, hobeto hartuko naute ni ere halako pozkaria batzuek egiten badizkiot. Asmatu eta egin, ikusi zueneko etxeko nagusia era honean hartarako. Arrantza batzuek eginda, igotzen dio aurreko oinekin bularrera eta mingain zatarrarekin igurtzi nahi zion aurpegia. Astotxararen pisuaz jo zuen behe etxeko jaunak. Hasi zen hau deiadarrez morroiari. Ikusi zutenean nagusia lurrean etzanda eta astoaren ostikopean, banatu zuten makillaka buru handikoa eta laga zuten erdiilik. Ipuin honek esan nahi du ez dela inoiz sartu behar bakoitzari ez dagokioan lanean. Iratxarriak, esnatuak eta asko jakinak ez direnek emango dutela astekabe atseginaren ordean. Egon bedi bakoitza bere tokian. Izan ez esan nahi ez azari ordean. Amabigarren ipuina, lehoia eta sagua. Lehoia lotan zegoela mendi baten herribeheran urreratu zitzaion sagu asko, eta horien arteko ausartenak igozion bizkarrera. Ezagutu zuenean saguak nor zen eta nolako arriskuan zegoen, eskatu zion barkazioa eta ez ziezaiola arren gaitzik egin, ez ziola bizkarrera igo gaizki naiz. Bazekien lehoiak ez zuela ezer aterako piztia alako bati gaitz eginaz, gaizki esango zela bazter guztietan bere atxapar bortitzak eramaten bazituen sagu bat apurtzeko. Lagazion bada joaten nahi zuen lekura. Saguak diotza, lehoi prestua, esker handiak ematen dizkizut gaitz gabe bidaltzen nauzulako, eta hemen eta nonai egongo naiz zurion egiteko ezertan ahal badut. Egun batzuen ondoren erori zen lehoia prestatu zioten lakio baten. Ikusi zuenean bere burua gatibu eta urratu ezin zituela loturik zeuskan sokatxarrak, hasi zen orroa izugarriak ateratzen. Entzun zituen orroa handiak aipatu dugun sagutxoak ezagutu zuen norenak ziran eta eztutasun gogorrek batean zegoela berari on egin zion lehoia. Urreratu zitzaion ikusteko zer zan, dakuz gatigu eta diotza, nire ongile prestua ez larritu, neu naiz asko zu ateratzeko irrisku horretatik. Ez da dukat astutaz zer zor dizudan, nolako hitza eman izun, sagutxoak igo zuen soka edo gatigu zedukaten lokarri zenduetara. Gutxika urratu zituen hortzekin. Irten zuen lehoiak kaltegabe eta esaten dio, zorionek ordua zeinean entzun nituen zure eskariak eta largan izun joaten gaitzik egin gabe, zein prestuta hitz honekoa zeran txikia izan dare. Ipui honek esan nahi du txikitsuen behar izatera etorri ditezkela gizonik handienak eta gaitzik egin ezin dezaketen askok on egin dezaketela. Erakasten eredu eskertzu izaten eta ez astutzen hartu diran mesediak. Dionak ez dut inoren beharrik burua daduka galdurik. Ipui 13, hontza eta bere ama. Gaixorik zegoan baten hontza, eta sendagarririk ez zegoela beretzat lurrean, erregutu zion bere amari egiteko santuei eskintza edo promesak bere osasunagatik. Amak erantzun zion, nere umea,
Egingo dut eskatzen didazuna, baina beldur naiz entzungo ez nautela santuak. Oroi zaite, zenbat lapurreta egin ditugun zuk eta nik Eleiza barruetan, nola lohitu ditugun aldare eta eliz mahaiak. Ipuin honek esan nahi du, gaitz handiak egin dituztenen noraezeko ezinbesteko eta esturasunak eginiko eskintza eta eskariak alperrak direla lehenago garbitzen ezpada bihotza. Santuak bere alde edo bando iduki nahi dituenak, mugonez edo lehenaz irabazi behar dituela, osasun egunetan atsegin eman behar dioela, astura ondo eta gaixotasunean adiskide ongiletzat iduki nahi dituenak. Santuei ondo esan eta lehenaz bere adiskide izan. Ipui 14, enadea eta beste txoriak. Enadea eta txoretegi mota askotako bat zeuden begira, nekazari batzuei lino hasia ereiten zeudela soroetan. Diotze enadeak, nere lagunak ez bide dakizute zertan ari dira den ere hauek. Badasaute beldur gabe, ereingo dute lino hasia lurra atzurtu eta simaurturik. Lino belarra hasi eta igurtu didienean gabikotu, txarrantzatu, espatatu, apaindu, gorutu eta arituta egingo dituzte gu harrapatzeko sareak. Mugonez oroitu behar gerade, berandu dator sendagarria, gaitzak indarrak hartzen baditu. Arsa zuten ere gorde bidea, guazen guziok bat batean soroetara, hasia lurrera bota eta txurlarioek alde egiten dutenean. Jango dugu ezarri duten hasia, jaioko ez da lino belarrik, egingo ere ezin dute sarerik. Hala gordeko ditugu geren buruok, zenbat txori erori ote dira sareetan? Beste txori bildu ziranak farra egiten zioten galanki eta esaten dioe, enada gauza ez, beldurti, ikarakor eta bihotz gabea, etorkizun urrutiko, eta behar bada inoiz izango ez diranak. Emango dizute hanbeste larritasun, ondo buruzalea zera, egizu nahi desuna, berdin ez diogu guk geren buruai horrelako lorrik eman nahi. Ez diotxe enarak, gogoango duzuen noiz edo noiz, hor konpon. Ez zindi bakarri jan ezake erein duten hasia. Iez egingo dut, soro eta landetatik etxeetara. Egingo ditut abe artean nire abiak, hasiko ditu umeak, irakatziko diet non bizi. Urrengo urtean zebilela enara, ibai batean goitit bera eta behetik gora, egan. Ikusi zituen alboko soroetan txori asko sareetan sarturik, indarka irten nahi eta irten ezin da. Txori horien artekoa ziran armatxori edo kurrioak, pintxoe, txirrizkila, amilotz, txepetz, birigarro, soso, bulargor eta eskilazo txarrak. Ikusi zirenean algatibu eta han zebilela enara katea gabe, esaten zuten negarrez. Ai, sinisten bagenio enarari, igarri zuen zer gerta zitakeen, egin bagenu horren esana, ez ginen ikusiko gaur estutasun honetan. Galduak gera bada, lehenaz gorde bideak hartu ez genituelako. Ipuin honek esan nahi dugu, ez dugula izan behar bururitxikoak. Hartu behar direla jakintxuen zuzenbide edo aholku honak. Espa bere gogoango dugula noiz edo noiz. Eta egingo dugulo negar katea eta sare txarrak urratu ezin ditugunean. Izan bada aurrez begiratua, etorri ez dadin gero damua. Hamaosgarren ipuina, lapurra eta etxe txakurra. Lapur bat zebilen gauez gauza asko osten, eta heldu zen aberatz baten etxera. Irten zion atarira, zakur ora handi eta etxezain egoten zenak, eta diotza, zer dakarzu ona kaltegin gaizto horrek? Erantzun zion lapurrak, hago isilik,
togi zati bat, eta ez egizu zaunkarik, ez hauziki ere niri. Diotza zakurrak, ematen didazu ogi hau ondo naiz edo zure estalgile izan nadin. Erantzuten dio lapurrak, ematen dizut isil zaritzat, zuk salatu gabe sartu nadin etxean, eta eramateko zuk behar ez dituzun diru eta beste gauza guztiak. Baina diotza zakurrak, nork emango dit niri, bizina izen arteko ogia, hiltzen badidazu nire jabea, edo eramaten badizkiozu dauzkan diru eta beste ondasunak. Nahi zenuke oraingo ogipuska bategatik galdu dezadan bizitza guztiko ogia? Emango zenidakezuk gero behar dudana? Ez duzu errukirik gizonentzat, bihotz gogorraren jabea zara hoientzat, eta izango ote zara bigunago niretzat? Ez diot nik ogia ematen didanari, doilorkeria eta isil saltzerik egin nahi, eta bai gorde bera eta etxeko gauzak. Hala bada, zoaz laster etori zaren bideetatik, nahi ez baduzu nik hemen nire hortzekin zu apurtzea. Ez da nire estarritik lapur ogirik igaroko. Ipuin honek adierazi nahi du, ez dela inoiz lapurren estalgile izan behar. Morroi eta mirabeek gorde behar dituztela kontuz etxeko gauzak, eta ez etxe lapur izan, ez etxe lapurrei lagundu. Ogia ematen duenari zor zaiola leialtatea eta beharra egitea. Irakasten digu txakurrak, ez estaltzea lapurrak. Hamazazpigarren ipuina, erbiak eta igelak. Egin zuten behin erbiak beren artean batzar edo bilkura, eta igaro zituzten hitz horiek. Zer da guri gertatzen zaiguna? Egunon bat ez daukagu, beti bizigara kezka gogorrean etxaiz inguraturik. Txakur eta gizonak gure bila dabiltza, hala basoetan, nola zoro eta ibarretan. Gordena izanagatik buruak, otatza, gizasti eta tokirik eskutuenetan aurkitzen gaituzte txakurrek oinatzetatik. Jaisten bagara garitzetara, ezin jandugu ezer beldurgabe. Gauerako ere baditugu baso txakurrak, azeriak, eta horiek dira estaririk gaiztoenak. Zenbat gure lagun erori dira txakur eta azerien hortzetan? Zenbat behingoan hiltzen dituzte gizonek erreminta zuginekin? Hau ez da bizi izatea, baizik beti ikaraz heriotzaren atzaparretan ibiltzea. Hobe ditugu bota gure burua ibai batera, ito uretan eta kendu betiko larritasunak. Erabaki zuten hala egitea eta joan ziren ibai bateko egi edo ondora. Dakuste, ustegabe, nola han aurkitzen zen igeltegi bat. Guztiak ikaraturik, banatu eta bota zuten bere burua uretara. Orduan esan zien beste lagunei erbi batek. Ez gara bakarri gu beldurrean bizigarenok. Badira bai gu baino ere beldurtiagoak. Ona nola gu ikusi eta beste gabe igez egin eta bota dute burua ibaira igeltxarrak. Ez dugu ernegatu behar. Etorriko aldira egun baketsuagoa guretzat. Gaitzak dituzte beren mugak eta aldiak. Goazen ba, lehengo lekuetara, eta bizi gaitezen nola ahal egun hobeagoen zain. Hala egin zuten. Ipuin honek argitzen ditu gizon eta andra ernegari, irritu eta bake gutxikoak, eta beren buru eta bizitzako atxekabei gaitz iritzirik heriotza bila dabiltzanak. Ez dira egun guziak berdinak, gaur leku behetuan dagoena, egon daiteke egun gutxiren barruan goraturik, eta negu gogorrak ekarri oidu udaberri ederra, jarri gaitezen jangoikoaren eskuetan. Aurpegi eman behar diegu gaitzari, begiratuta etorriko den onari. Ipuin 18. Otsoa eta irudia. Zebilela otsoa basoan aurkitu zuen irudi itxura huts edo imagina bat.
Hartu eta egon zen goi eta be begira eta dinoe esan zuela. Zein ederra zaren, baina ez duzu zentzu, ez garunik. Ipuin honek lotxatu behar ditu edertasun hutsean bihotza ipinirik daukatenak. Eder adingabeko eta argi laburrekoa da zentzurik ez duen irudi huts baten gizakoa. Edertasuna da egun laburrekoa, jakituria bizitza guztirakoa. 19. ipuina, Eulia eta mandoa. Mando batek zeramala gurdia, jarri zitzaion burtolean euli gogaikarria eta diotxa. Mando zatar eta astuna, ibili harinago, bestela nire estenarekin odoldu eta bizkortuko zaitut. Haserretu zitzaion mandoari eulizital batek hain arro hitzegin beharraz. Erantzun zion ba, piztia zital, kiratsu eta gogaikarria, ezin gaitzik egingo dizut. Hala ere, ez didazu ardura hundirik ematen zure esten txarrak ateratzen badit odol lapur bat. Nire gainean doan mandazain honen zigorrak beldurrago egiten nau. Honen zigorra da eta ugal korapilatuak, ematen dizkidan zartadak, atera hoi dizkidate zanbro handiak. Hau bai dela beldurgarria. Ipuinak irakasten diete haundikiei, badutela zer beldur izan nondik edo handik. Txikiak dira noizbait arrotzen, eta hundiek dute erneatzen. Hogeigarren ipuina, Eulia eta Inurria. Euliak eta Inurriak zerabilen auzi gogor bat. Norrote zen ederrago, Euliak bere alde eta edo bandorako zioen. Zuk, Inurri txusia, ezin buruan irekin berdindu dezakezu. Non nahi eta noiz nahi gauza guztietan aurreratzen atzaizu. Ardi edo idi bat hiltzen badute, neu naiz lehenengo jaten diodana nahi dudana. Nabil, erregen gur eta maietan. Lo egiteko dauzkat aukera osoan oherik bigunenak. Nahi dudanean, eguraldi hotzetan, noa sukaldera eta han berotzen naiz. Eguzkitara irten nahi badut, nork eragotzi. Ni nabil, edo lurrean oinez, edo airean egaka, nahi dudan bezala. Zu, berriz, beti arrastaka. Izurri zitala, diotsa Inurriak. Zer da hansi zu egotea erregen buru eta maietan, lo egitea ohe bigunetan, berdin inork ikusi nahi ez bazaitu, bazara guztientzat gogaikarria. Eguraldi bigunarekin bazabiltza bai egaka, zerbait badiru dizu beroaldietan. Negua datorrenean kikiltzen zara, ezoaz maiko apurrek biltzera. Ezkutatzen zara toki ilunetan eta inork ez du zure berririk, ez daki bizitzaren edo ez. Ezin aurpegirik eman diozu elur apur bati, eta hau da zorionekoa izatea, ni bizi naiz, udan atsegin osoan eta non nahi dut zer jan. Negurako prestatzen naiz behar eginaz, nire bizkarrean daramadala ogi zorroa, edo gariale neu baino astunagoa. Ezu bezala, alferkeriara emanda negu guztian, barau egiten. Zer jan ez duzula, zeure bakardadean. Otzik handienetan, elurrak lur guztia estalduagaitik, daukat niretzea lurraren azpian, bere gari gelarekin. Azeri, erbi, soso, birigarro eta hainbeste hegazti gozeak argaldurik. Hotzak igarorik dabiltzanean, ni ez naiz, ez hotzaren, ez gozearen beldur. Gizon guztiak naukate behargintzat, esan ohi dute, ikasi behar dela Inurrietatik. Behargin eta kontuzkoa izaten,
eta prestatu behar dela zer jan beharrik ezin den egunerarako. Ipuin honek irakasten digu ez buruzalegiak izaten, ez arrotzen gure gauzekin ere. Esana eta antxinakoa da, bakoitzak bizi duela bere zoroak. Bakoitzak bere burua goratzea, da bere burua ondo ez ezagutzea. Ipui 21. Otsoa, aizeria eta tximua. Auzi bat jaikizan otso eta aizereren artean. Otsoak egozten zion, harrapatu ziola berak jateko zeukan bildotza. Aizeriak ukatzen zuen. Nork erabaki zuzen herrierta edo eztabaida hau? Bilatu zuten horretarako tximua. Entzun zituen honek bataren eta bestearen esan eta agiriak. Ez ekarten testigu edo ikuslarik. Ez erizan badatximua aulkian eta eman zuen epai edo sententzia hau. Biok zerate lapur ezagunak, eta inork ez daki norden gezurti eta gaiztoena. Ez du otsoak ekarri bere esanaren agiri edo probatzarik. Bere esan hutsa ez da asko sinistua izateko, eta lege zuzenetan ez zaio sinisterik ematen lapur jakinari. Bestetik, aizeriak ukatuko zuen ostubalu ere, hala, zaudete bakean eta honen besterekin bukatu bidi auzi hau. Badabiok gelditzen zerate burua garbitu gabe, eta zaio gaiztoan. Ipui honek dio, gezurt eta lapurrak ez dutela izan behar sinistuak, gaiztagintza eta okerkizunetan hartua, dala gaiztaginta okertzat ezagutua. Gizonegia zale eta besterik zuzenak guzia daukatela eginda sinistuak izateko. Gizon gaizto eta lapurra, guzia gezurra. Ipui 22, gizona eta ogi gaztaia. Ogi gaztaiak egiten zioskan gizon bati kalte handiak etxean sartuta, itoa soilo eta usoak, eta jana zarrautsak. Ipini zion lakio edo gatigugarri bat eta erori izan bertan. Aurkitu zuen gizonak atsegin oso soinetik katigatua eta diotsa, kaltegin zitala, erori aiz geroenean, aspaldiko egunetan ondo bizi izan naiz, nere oio eta usoakin. Erantzun zion buruz bera eta humilki ogi gaztaiak, nere jauna hori egia da, baina oroibidi naizala zaguzale eta harrapatzailea, garbitu diodala etxea pizti zital hoietatik, ni nabilen lekuan ez dakatu beharrik. Zenbat ton eta mesede izan du, nik itoa zainbeste zaguta arratoi handi, aurreratu ditu gutxienez anega bigari, lau anega hartoale, arroa erdi urdai, aitatu gabe zagar, kastaina, gaztae eta gozotan harrapatu eta irentzi hoi dituztenak. Kontuak alkartzen baditugu, gaitz baino mesede gehiago indiot. Ez nagi bada banatu, ez arren hil, ematen diot itxa, ez dio dela gehiago harrapatuko oio, ez uso, ez arrautzarik, eta geldituko naizala berorren etxean katu orde, ezer kostagabe. Erantzun zion gizonak. Ederkitz egiten duk, letradu beharrik ez duk, baina batzekiat etzaizela ibili nire onagatik zaguak harrapatzen, eta bai ere zabelaren asko naiz. Zertarako dugu ba borondate ongabeko onartuak, nork sinetzi ire hitz labain eta berriketei. Estuak erasotzen dizkik, laster ahaztuko zaizkik, olio tokian burua bakarrik ikusten badek. Hala, hil behar duk. Bestela, betiko beldurrean biziko dituk nire olio eta uso gelditu direnak. Ipuin ederra gaiztaginari sinestea ez emateko. Estuak edozer erasotzen du. Borondatea ona ez badago bihotz kaltetua duena laster bihurtuko da edozein gaizki egitera.
Etxeetan hazi ohi diren azeriak ez diote hortzik egosten oioari etxekoen aurrean, baina eskutuan bai. Kalteginak beti kaltea, gaiztoa bada borondatea. Igela eta idia. Igelak ikusi zuen behin idi bat guztia loditu eta gizen eginda. Eta begiratu zitzaion bera ere hasi eta gizendu zitekeela idi ura bezala bere azal eta larru zimurra betetzen bazuen nolabait. Hasi zen pustu eta haizez arrotzen bere larrua eta jarri zitzaion buruan, hasi zela asko eta galdetu zien bere umei idia beste ote zen. Erantzuten diote ezetz gutxiagoz ere. Pustuago egin zen berriz pusika bat balitz bezala. Putz eta indarka zebilela horra non estanda edo leher egin zuen larrua etenda. Ipuin honek erakusten digu ez dugula arrotu behar handiago, ederrago eta aberatsago izan naiz. Haizez gizendua, laster da galdua. Igotzen duenak goregi, jo beharko du beheregi. Inork ez daki zergatik, baina hartu zuen justiziak aipatu dugun artzaina, eta agintariek erabaki zuten, bota behar zela gizon hura lehoiek irentzi zezaten. Artzain gaizoa eraman zuten plazara, atera zioten lehoitzarra, zezen bat ohi den bezala, ikusi zueneko gizon bakarra, oinak harinik abiatzen da, zua zeriola, harrapatzeko artzaina. Baina horra non besoak egosteko unean ezagutzen duen lehoiak gizon hura zela bere ongilea, berari arantza atera eta osasuna eman ziona. Atzeratu zituen beso apurtzeko jasoak. Jarri zen lehoia begira barrera gainetan zeunden jendeari, eta artzainari gaitzik egin gabe bihurtu zen bere kortara, keinuekin adierazi nion lehoitzarrari zijoala handik bere zereginetara. Bihurtu zen berriz plazara, poskaria agertzen zuela, jarri zitzaion artzainari aldamenean, eta zegoenan bere zain eta gordentzaile eginda. Ikaratu zen jende guztia zekuzanaz. Agindu zioten artzainari irteteko plazatik, joateko nahi zuen lekura. Abiatu zen irteteko, jarraitzen zion lehoiak nora nahi txakurtxo batek bezala. Jakin zutenean, artzaingandik zer gertatu zitzaion basoan lehoiarekin, eta zergatik gero gaiz egin ez ezen, erakusten ere zizkion amodioaren seinale edo igargarriak askatu zituzten lehoia eta artzaina. Lehoia joan zen bere basora, eta artzaina bere ardintzaitzara. Ipuin honek erakusten du, izan behar dugula eskertzuak gure ongilaerekin eta mesedeak gehitu behar dizkiogula, mesedeak egin dizkigunari, eskergabetasuna dela gaitz iritzia beti eta guztiek gorrotz begiratu ohi diotena. Mesedeak dituzu hartu, ez zaitezela inoiz ahaztu. Bata eta bestea zebiltzan, nork nori gezur kaltegarria sartu. Ekar zazu bada diotza lehoiak, gaixo duzun oin hori. Hori esaten dio zaldiak, eta oina jasorik, jotzen du bekokiaren erdian ostikada gogor eta ondo zuzendu batekin. Ezartzen du lurrera, lagatzen du lehoitzarra konorte gabe, eta hartzen du zaldiak iesa. Bereganatu zenean lehoia, aurpegi ongi mailatuaz, ez zuen aurrean ikusi zaldirik, odola zeriola
eta agitzmin dio. Ai, nerea da hobena edo kulpa, ondo gertatu zait. Uste nuen jakitu nagoa nintzela zaldia baino, gezurran erabilen Espainetan eta asmo gaiztoa bihotzean. Laga baino geldi zaldiari, bere beharrak geldi edukiko zuen. Ark ez zuen arantzarik oinetan, nik bai bere ostikada galanta bekokian. Zerk sartu ninduen esnekian behargintzan. Nire burua zendatu ezin dut eta sinestarazi nahi nuen zendagile eder bat nintzela. Gezurraren irabazia. Ipuin honek esan nahi du, ez dugula inoiz sartu behar ez dakigun eta ez dagokigun lanean. Inori kalte egiten dionak, erakarriko duela kaltea bere burura. Ipuin diozu inori lokarria, izango zara bertan eroria. Hogeita 6. ipuina, zaldia eta astoa. Zaldi eder bat, guztia apaindua, katea, zilarrezkoz, jarleku, ugal eta hanka estalkiz urrez bitxitua. Jabea beratza, zeukana, zijoala bidean, arro-arrorik, idoro zuen, astol makal, argal, pisuaren pisuz, makortu eta obendua. Eta atxetik, makilada, gogorrak ematen zizkiana, hasta zain, erruki gabeak. Ikusirik zaldiak, ez ziola behingoan alderrik egin bidetik. Ezin zezekeelako nekatuaren nekatuz esan omen zion astoari. Arrituta naitziagok, asto zaharra, nola ostikada zasetzen ez haudan. Zergatik baztertu ez ni ikusita? Zergatik egon aiz geldi bazter batean ni garo artean? Nor naizela ustedek? Nago nian apaindua zilar eta urrez pitxitua. Nire korta edo egontokia garbiago ziagok askorren etxetako gela eta lotegiak baino. Nire etxeko nagusiak egiten diete agirika gogorrak morroiari egunero arbitzen ez badute nire egonlekoa. Askan hautsik ez du aurkitu behar, ez da garagarrian ere. Garbitzen dizkiate oinak. Leundu behar dituzte nire bizkarra eta hanka. Nire hileak argi egin behar du. Begira ba, zein mardo gizen eta mamitsuan nagoen. Zaldi jauna, eta zein aberatsa zaren. Nora ditu berorren antzinako zilar eta urrea zeriozkien apaindurak. Nora da harako buru arrota gailendua. Non da orduko nardotasuna. Nora ies egin dute berorren mami galantak. Etorkizunaari begiratu gabe, zu izan zinen bai, eta ez besterik, eskatu zenidana baztertzea eta geldi egotea, igaru behar zenuten bidea edukitzeko zuretzat bakarrik. Zu nekepean ikusita errukitzen ez zinena. Goiak beheratu dira. Orain nago ni jabe onarekin zahartza on batean, belarra hemen jaten, guztia bizkortuta, ondotxo janda, behar neurri honekoan bizitza daramala. Ez zaudezu horretara ohiturik. Ipuin honek irakasten die aberats eta handikiei ez abegor txarrik egitea, ez hitz gogorrik esatea nekean bizi direnei, beheragokoei. Eta izan daitezela errukior eta bihotz bigunen jabeak premian daudenentzat. Ez dela arrotu behar handilekuetan. Goikoak irauli ohi direlako behekoetara. Bihotz bera eta arrotasun gabeak
iraungo dute behean goratasunean. Baina zapaltzen duenak behetua hartuko du bere lekua. Hogeita zazpigarren ipuina, lurreko abereak eta goietako hegaztiak. Jeikizen herrieta eta hausi odolezko bat lurrean dabiltzan Lauoineko eta goietan hegaz dabiltzanen artean. Ez batzuk ez besteak atzeratu nahi ziren haserrean egotetik. Ikusirik saguzarrak lurrekoa garaituko zituztela goietako hegaztiak, handiagoak eta indartsuagoak ziruditelako, alde egin zuen hegaztien aldetik, igarotzeko Lauoinekoen bandora edo aldera. Egunak etorri eta joan zebiltzala, presatu ziren beste bataila edo auzi gogorragoetarako. Lehenengo herrietan batzuk eta besteak gelditu ziren igarri ezinik nor izan zen gogor eta garaitiago. Etorri zitzaien ordea, hegaztien bigarren herrieta odoltzurako lehen berekin eduki ez zuten arranoa. Hoiek bildu eta elkarturik, jaitsi ziren lurrerantz ekiteko gorki lehoi, zezen, otzo, bazurde, katamotz eta txikietako horiei ere bai. Ze ikusteko ederra. Goian hainbeste hegazti atzapardun, behien Lauoineko izugarri beldurra zartu behar zutenak. Arrano pilo batek beren egotzarren hotzarekin sartzen zien isua behekoei. Zetozen gero beste hegaztiak eta beren moko eta tzaparrekin zauritzen zituzten. Berrogeita zazpi pasartea. Lurrekoak ekin nahiagatik, kolpeak emanda, beren egoekin alde egiten zuten. Bazeto zen, berriz Lauoineko iez egin zutenetara, eta horin arteko batzuei ateratzen zizkien begiak. Beste batzuek lagatzen zituzten errenka, mankatuta, eta ez gutxi guzti zilda. Zebilen lurrean zezen, otzo eta Lauoineko askoren odola. Han zen entzutea, zakuren intziriak, zaldien irrintziak, lehoik eta zezenen horroak, bazurden urrumizak, azerien hiletak, katamotzen miau izugarriak. Ikusi zirenean lurrekoak garaiturik eta hainbeste lagun galdu zutela eskatu zioten bakea hegaztiei. Horiek etorri ziren horretara, baina eskatu zituzten bi gauza. Bata, gerra hartan hilik gelditu ziren Lauoinekoak gelditu beharko zutela beren janaritzat. Eta bigarrena, saguzahar saltzaileari berak eman behar ziotela erabaki edo sententzia. Egin zuten horretarako hegaztiak batzara. Eta agindu zen kentzea zaharrari zituen lumak, biluztu edo larru gorritu behar zela. Ez zitezela zaharrak inoiz argitara irten. Hala hoi dabiltza ezertarako gauza ez direla eta inork ikusi nahi ez dituela. Ipuin honek dio, bere odoleko eta adizkideen saltzailea dela bere buru galtzailea. Ipuin 28. Azeria eta otsoa. Otsoak izan zebilela, bete zuen bere lur uspe edo leizea, arikiz, erbikiz eta hauntzkiz, eta bazedukan zerjan egun askotan. Usaira urreratu zitzaion azeria leiz aurrera, ta kanpotik edo sarreratik diotza otsoari. Nere jaun prestua, egun asko da alkarre ikusi ez tegula. Argatik natorkizu gaur egitera, ekustamen edo bizitatxo bat. Bestetik, nere sabeleko ustasunak egun askotako janezak naduka aginte gabe. Uste dut errukituko zera lanitaz, badezu on zer eman zure kalte ezagutu gabe. Igarri zion otsoak zer zerabilen azeriak, ta diotza barrun betik. Asko jakin gaiztoa,
Guztiak ezagutzen haute, kena di hortik, ez ator hi nere honez. Atera nahi nauk hemendik, gero harrapatzeko isilik nere janariak. Bila ezak alperzital horrek, naidek inoren mailan jarri, galanki bazkaldu ta beharrik eginez? Azeriak irten zuen buruz bera, ta erneguz, ta dio, otso seken ta prestu eza, gogoan godidak niri zer jan ematea ukatua. Joan zan basoan ardiak zaintzen zegoan mutil batengana, ta esaten dio, hartzaia, ze sari edo aloger emango didazu, agertzen badizut non dagoan ezkutaturik otso zure etxai handia? Harrapatu eto hilko dezu txiterraz. Goseak ez dutzen zuen aldi baten, heldu zen azeria burua lurraren kontra zerabilera oilarrarekin, oirak zebitzan toki batera. Oilarrak igarri zion azeriaren etorrerari. Hasi zen karkarasa estuekin oiloak bitzen eta igaro arazi zien guztiei arbola gainera bera aurrenengoa zela. Azeria jarri zen arbolapean eta esaten dio palaguz eta itzela bainarekin oilarrari. Zer egiten duzu goi horietan zure oiloekin? Noren beldur zera? Nire ez nator zuen bila zuei gaitz egiteko, eta bai lurreko berriak zuei emateko. Ez dakit nik ezeren berririk, diotza oilarrak arbola gainetik. Eginda bada, esan zion azeriak lurreko lau oineko eta hegazti guztien artean betiko bakea. Hemendik aurrera ezin ekarri gaitzik egingo diogu. Jaitsi zaitezte bada behera zure lagun horiekin eta bakearen izenean egingo dugu elkarrekin baskari ederra bat. Benaz bena, diotza oilarrak, poza handi bat ematen didazu berri horrekin. Eta hau esan da, jaso zuen burua eta luzatu iduna zerbait balekuz bezala. Zer dakuzu, esaten dio azeriak, dakustaz, diotza, txakur bi datozela harinka eta zaunka, eta torriko dira bakearen berri honak guri eta zuri ekartzera. Hala bada, txakurrekin, hemendik jaitsita egingo du guztiok baskarik zuk diozuna. Agur, agur, esaten dio azeriak, banoa ni hemendik, oilarrak arbolatik, eroa, nola zoaz, zeren beldu zarra bakeak egin badira, txakurrek ere ezin gaitzik egingo dizute. Hori alaba da, dio azeriak, baina gerta liteke datozen txakurrak bake berririk ez jakitea. Honekin ihes egin zuen txakurraren zain egon gabe. Ipuinonek dio, asko jakinentzat badirela asko jakinagoak, gezur batek agertzen duela beste gezur bat. Ez bada inori gezurik sartu, gezurra ez dakizun agertu. Gure irabaziak. Oinekin goaz zorora, esku eta oinekin laiatzen da. Maaztiak ardorik emango badute, ezin dute eskuen neke handigabe. Aldi askotan beso guztiak adikatu behar dute. Zenbat bider oinez bide luzeak egin behar dira zerbait irabazteko? Zuk, Sabel gaiztoa, daramatzazu zure barrunbera gure neke eta izerdi guztien irabaziak, ogia, ardoa, eta zer ez? Eta zetzen ote zara beti gure irabazial guztiekin? Guretzat ez dago nekea baizik. Ez dugu ezer jaten. Alaba da, ikasi behar duzu behargintzaren bat zer jan izateko. Erabaki dugu guk, ez beharrik egitea zuretzat. Erantzun zien Sabelak. Ez arren horrelako asmotxarrik hartu. Ez dakizuenik ezin ezer irabazi dezakedala? Ze behargintza ikasiko dut? Asko zordizuet, egia da. Egin duzue beharra niretzat. Ordea, zuek partil izan oizarete. Nire barrunbera datorrena ez da guztia bertan gelditzen. Niretzat behar dudana gorde, alferdena bota, eta zuen gana igarotzen da bizi eta sendagaia. Nik jaten ez badut, nola zuek bizi, nola behar egin. Elkarri behar diogu lagundu, bada etxe batekoak gera. Diotzate eskuak eta oinak, asko jakina asmatzaile eta berritxoa zara guri zorarazteko. Gezurra diozu, ez gara gu zure behar eta ez dizugu lagunduko. Lagazuten Sabela egun batzuetan janik eta edanik eman gabe. Hil zitzaion barruko berotasuna, lehortu eta ugartu mingaina egarriz. Sabelaren janezaz argaldu
eta indargabetu ziren esku eta oinak. Ezagutu zuten hoiek nondik zetorkien kalteura. Ematen diote jaten eta edaten sabelari, baina berandu zetorren sendagarria, hiltzen sabela eta hil ere ziren esku eta oinak. Ipuin honek esan nahi du, ez dela bakoitza guztia beretzat, edozein gizonek behar dituela lagungarriak senide, adiskide eta ongileen artean. Errege bat ez dela izango errege bere menpekoak laguntzen ez badiote. Etxe, soro eta baso asko dauzkan handikirik aberatzenak burua galdu ez badu, aitortuko du, alferrak direla halako ondasunak nekatzen ez bada behargina. Ez duela ez errenta, ez gari, eta ikatzik ere izango nekazariaren esku behar gabe. Eskuak, oinak eta sabelak elkarri lagundu behar dioten bezala, hala gizon batzuek besteei galduko ez badira. Ezaguera honek ekarriko gaitu elkar maite izatera, beragokoari ez erakustera gogortasunik. Baleukate hau gogoan, nagusi eta etxe jaunak, oniritzi eta maitetasun gehiago ikusiko litzaioke beren zerbitzari eta errenteroen alderantz. Zeintzuen neke eta behar eginez dauden, hainbeste era eta jauntasunean. Horregatik, bat beretzat ez da asko, laguntasuna du beharko. Hogeita hamalaugarren ipuina. Atzeria eta mahatzak. Eudut zain atzeria mahatz landare, atzi bat orman ipsatzita zegoen etze baten ondoren. Ikusi zituenean mordo ederk erdoak, etore zitzaien jateko gogo bizia. Abiatu zen alde guztietatik aztertzen, nondik igo al zezaken mordoak zelden tokeraino. Eduten ategamak landaren azilitzat orman izatika zeoen etxe baten ondoren. Ikusi zituenean mordo ederki helduak, etore zitzaion jateko gogo bizia. Abiatu zen alde guztietatik aztertzen, nondik igo al zezakeen mordoak zelden tokeraino. Ez zuen igo bide honik aurkitu. Igoko dut landaretik. Ordea, nola mahatsaren adartxo eta haienak ziran argal. Indar edo sendotasun gabeak, zerbait igo zuenean, erori zen lurrera. Ernegatu behar zuen mordo ederrak ikusi eta ezin harrapatu. Aitortu nahi ez zuen bere ezin hartua eta dio eztargarrizat. Mordo horiek ez dira oraindik ondo heldu. Gaitz egingo liakete jango banitu eta hala hobe duz ez. Hogeita hamabosgarren ipuina, ogi gaztaia eta sagua. Ogi gaztaia zar batek ezin hartu zituen saguak, oinak astunak zeuskalako, eta asmatu zuen sartzea irina zegoen arrasko batean, entirter zuen zuriz jantzirik. Jarri zen toki ilunean, bestela ezin da asmo gaizto saguak harrapatzeko. Heldu zen toki hartara sagu gaitz gabeko bat, eta begitan durik gauza zuria ikusita janarin bat zela, erori zen bere etsaiaren atzaparretan. Hala heldu ziren beste sagutxo bi, eta gertatu zitzaien beste hainbeste. Heldu zen arrato izar, asko jakin eta beti zebilena ondo, bazter eta gauzei begiratzen, erori ez edin lakioren batean. Zuritasuna ikusita, ezen ero-erorik hiru sagutxoak bezala gehiegi urreratu. Igarri zion irinutxa ezela, bazebilela gauza biziren bat hilaren itxurapean. Diotza, sagu harrapatzaile,
arnasa ito nahi duzuna eta soineko zuriz estalirik zaudena. Asmo horiek honet egokiak dira sagu gazte eta gutxi jakinak harrapatzeko ustekabean. Ez ordea, ni bezalako soldadu zahar, zure eta zu bezalakoen asmoak ondo ikasirik dauzkanak atzaparretara eramateko. Askotakoa izan bazaituzte zeure urte askoak, bai ni ere jakiteko non zer dagoen. Ipuin honek dio, indarrik ez duten askok, bere burua gordetzeko, badituztela zuhurtasun eta argia desegiteko etxaien sendotasun eta asmoak. Belar artean dago sugea, ez bada izan arduragabea. Hogeita hamaseigarren ipuina, itzaina eta otsoa. Gizon bat zebilen bazoko larrean idiak zaintzen, eta hurbildu zitzaion itoka otsoa. Diotza ark honi. O, otso zalobrea, zer dakarkizu ona hain estu eta larri? Ez dakuzu erantzuten dio otsoak nola datorren eiztaria neure bila? Ez arren nizalatu, ez esan zein bide hartu dudan. Zoaz beldur gabe, diotza itzainak ez diot txist bat aterako eta erakutsiko diot okerreko bidea. Handik, laster heldu zen eiztaria eta galdetu zion itzainari, nora zen otsoa, zein bide hartu zuen. Hau zegoen urtzoan zazipe batean eskutaturik eta ikaraz. Itxain asko jakinak eskuz eta hoz erakusten dio bide okerrekoa, baina begien keinu zuzen eta otsoa zegoena. Eiztariak ez zien igarri begien keinuei, eta esku eta hoz erakutsi zion bidean jarraitu eta okertu zen. Irten zuen zazipetik otsoak, eta diotza honi itzainak. Ezkerandiak eman behar dizkidazu gorde zaitu dalako, hitzekoa izan naiz. Bai erantzun zion otsoak, eskerrak zure espainei eta zure eskuei, baina madarikatua izan dadila zure begi gaizto keinularia. Ipuin ederra, hitz labain parkatu eta zamurrekin bihotz doilor eta zolesturaz betea dutenentzat, eta ezagutaraztako zenbat kalte egin dezaketen. Hauan bat, bihotzean beste bat da gizon maltzur eta okerren natura, hargatik. Askok dituzte hitz estitzuak, eta bihotzez asmo behasunduak. Hogeita hamazazpigarren ipuina, otsoa eta atxurlaria. Otso bat erori zen lakio batean, eta ikusi zuten gatibu zegoela atxurlari batzuek. Hurbildu zitzaizkion eta han zen ikustea. Batzuek agakadak ematen, beste batzuek izta eta barre egiten. Esan zioten beren arteko batek, gizonak, zertarako da gaitz egitea gaitzik egiten ez duenari? Atzeratu zituzten aga edo makilak eta laga zioten gaitz egiteari. Erruki ziren ogia jateko emateraino. Gau aldu zanean, joan zen bakoitza bere etxera, uste izanik hilko zala otsoa goizerako. Gau hartan urratu zituen lokarriak ihes egin zuen eta laster sendatu zen. Gogoan zerabilen nola gaitz egin berak ere bere gaizkilei. Bihurtu zen basorik zoro eta landetara eta haserrezko zua zeriola ekin zien harrapatu zituen artzain eta atxurlariei. Laga zituen batzuk hilik, beste batzuk gaizki zauriturik. Sartu zitzaien beldurra inguru hartako herrietakoei eta erregutu zioten gaitzik ez egitea. Ondo da, dio otsoak. Barkatuko diet jo baino egin ez nautenei. Edukiko ditut adizkidetzat nirekin errukitu eta ogia eman zidatenak, baina gogoango didate bizitza kendu nahirik ibili zirenak. Ipuin honek irakasten digu bihotz biguneko eta errukiorra izaten, bada, edozeini on egiozu, noizbait damutuko estozu.
18. ipuina, haragi epailea eta aharia. Ahari asko zebiltzan larrean elkarrekin aldra edo tegi bat eginda. Etorri zitzaien okela saltzaile edo herriko haragi epailea eta eraman zuen ahari bat. Bere lagunak egon ziren geldi, txistik ere atera gabe, asko ez balitz bezala hainbesteren artetik bat eramatea. Ala behin batean, egun oro eramaten zuela bat bakarra, gelditu zen lagun gabe ahari galant eta mardo bat. Etorri zen honen atzean ere, eta eskuak egosteko unean diotza ahari honek. Gure etxai odol giroa, eraman dituzu nire lagunak, eskutatu duzu tegi guztia geldika ganibet gorroren bidez bizitza kentzeko. Nirekin zoaz beste hainbeste egitera. Gurea da erorkia. Elkar ondo hartu bagenu, lehenengo etorreran guztiok topekaekin bagenizu, gordeko ginen eriotzatik. Txoroak izan gara elkarri ez laguntzeaz. Orain bakarrik harrapatzen nauzu, eta ez naiz asko zuri aurpegi emateko. Ipuin ederra ikasteko, nola elkar ondo hartu behar duten herri naiz etxe batekoak. Ahari mehe bat erraz eteten da, ez elkarrekin soka lodi bat egiten bada. Hau ondo adituko balitz, banatuko ez balira gure borondateak, ez lirateke ikusiko hainbeste herrieta, ezin ikusi eta auzi. Bada. Arriskuari aurrez begiak ezarri, kalte handiak ez daitezen etorri. Hogeta 19. ipuina, txori hartzailea eta txoriak. Udako egunetan zeudela, txoriak gerizpetan ahal zutena jaten, ikusi zuten begi gaiztoko txori hartzaile bat, nola prestatzen zebilen kainabera, eta sakuan zekartzaten sareak. Txori gaixoak uste izan zuten gizonura zala beren ongileren bat, eta beren errukiz malkoak serioskala begietatik. Beren artean zorionez zeukaten txori bizkor asko jakin eta begiratu bat, zeinek ezagutzen zituen gizonaren asmo galgarriak, eta diotze. Nire lagun maiteak, ez dabil gure honean piztadun sare ipintzaile hori. Negarra eta errukia baino urrago du barrea gu gauzkalako. Dauzkan sareak dira gu barrunbean harrapatzeko, eta bere leposakua edo burujaka gu gordetzeko. Zinetz nasazue, nahi baditugu buruak gorde, iez egin behar dugu berehala, eta horretarako egoak ekin gora igo, nagitasunari lekurik eman gabe. Bestela, eroriko gara bere sare asmo gaiztoz zabalduan. Antzinatik dakizkit honelakoen asmoak, behin baino gehiagotan aurkitu naiz berak harrapatzeko arriskuan. Sinetsi zituzten txori asko ikusiaren esanak, igo zuten landatik gora, egaturik. Laga zuten txori hartzailea ahoa zabalik bere sare eta buru jakarekin, iez egin ziotelako atsekabeaz. Ikasi behar dugu, ipuin honekin, hartu behar direla ondo nahi digutenean, eta jakitunen hitz edo esan zuzengarriak. Ez jakinak asko galdu ditu, eta gorde ere bai burua galtzetik. Norbaitek erakutsi diolako erorgarri edo arriskua. Bada, lagun jakitunari jarraitu bere hitz onak pozik hartu. Berrogeigarren ipuina. Gizon egiazalea, gezurtia eta tximua. Gizon bik irten zuten elkarrekin lurra eta herriak ikustera. Bata zen egiazalea eta bestea gezurti hutsa. Zebiltzan heldu ziren tximuak zeuden baso batera. Tximu nagusi edo besteen buru bezala zenak esan zien beste tximu menpekoei. Haranon daukada zan gizon bi, zoazte eta esan jesaiezue datozela nire aurrera. Egin zuten mandatua tximu batzuek, eta eraman zituzten gizon haiek tximu nagusiaren aurrera. Heldu erduko horiek eseri zen bera aulki eder batean. Ipini zituen albobietatik beste tximu guztiak,
ematen ziola bakoitzari zegokion tokia. Galdetu zion tximu nagusiak gizon bi haietatik bati, eta hau zen gezurtia. Zer diote nigatik gizonek? Erantzun zion, deritzat zuzarela errege handi bat, zure inguru eta aldamenetan daudenok direla batzuk jaun handiak eta besteak soldadu agintarien artekoak. Gezurra baserion ere, jaso zuelako hitz labainekin erregetxeraino. Erregeren izena aditu nahi zuen tximu nagusiak, diotsa. Esan duzulako egia, emango zaizu sari eder bat. Arro-arrorik gelditu zen tximu nagusia guzurrezko handikeriarekin. Eta galdetu zion egia zalea zen gizon bigarrenari. Ta zuk zer diozu? Zioen honek bere artean, gezurra esan duenari, ematen badiote hemen alako saria, nolakoa emango etzaio ba egia esaten duenari. Erantzun zion bada. Zu eta hemen zaudeten guztiok, zarete tximu batzuk, eta besterik ez. Haserretu zitzaion erregeren izena entzun nahi zuen tximu nagusiari, eta diotza, zer? Satosona norgaren agertzera? Ez eman niri erregetasuna, eta horiei handikiena? Tximu ustzat eman, hil behar duzu, hitzegin ez duzulako nire gogora. Hala hil zuten egia esan zuena, eta saritu gezurti handia. Ipuin honek salatzen ditu lurreko asko. Gezurti, hitz labainzaleak, bihotz tolestua dutenek, igo dute sarri leku goietara, agindupetik agintari izatera, eta egia zaleak, gezur gorrotokoak, bihotz garbikoak, jo dute goitik bera. Eta asko alditan, gezurra da saritua eta egia zapaldua. Baina, gorde zaitez hitz labainetatik, eta alde gizu gezurtietatik. Berrogeita bat garren ipuina, astoa eta lehoia. Asto batek basoan zebilela topatu zuen lehoia eta diotza honi. Igo behar dugu mendi gainera eta erakutsiko dizut nola asko eta asko nire beldur diren. Goazen bada, esaten dio lehoiak barre eginda. Igo zutenean, hasi zen astoa arrantza sendoak egiten. Soinu hau entzun zutenean baso hartan zeuden erbi eta kuiak irten zuten sasipetatik eta hartu zuten iesa. Diotza orduan astoak lehoiari. Ez dakuzu nola nire beldurrak atera dituen ies egiteko? Erantzun zion lehoiak. Asto jauna, erbi eta kuiari iesa hartu erazteko asko eta gehiegi da txakurtxo baten zaunka. Ez zaitez bada horren besteraino harrotu. Egingo banunik hemen horroa bat, ikusiko zenuke nola ikararen ikaraz ies egingo luketen zezenek, basurdeek, otsoek, hartzek, katamotzek, mandoek, eta norkez, zein gutxi beldurtu nauzun ni. Zera bada, asto buru handiko eta belar luzedun bat baino gehiago. Ipuin honek esan nahi du, barregarria dela askoren harrotasuna, ezer egin ezin eta gauza askotarako beren burua saldu nahi dutela. Bada, izan gabe, burua handiriztea da asto arrantzaria izatea. Berrogeita bigarren ipuina. Arranoa eta beste hegaztiak. Arrano asko jakin batek, nekegabe janaria bilatzeagatik, asmatu eta zabaldu zuen bere jaiotzegunean eman nahi zuela mahai edo bazkari eder bat beste hegaztiei. Heldu ziren bera baino hegazti txikiago batzuk, arrano prestu honen etxera. Eta barrunbean zeuzkala, itxi zituen ate eta irtenbide guztiak. Hil zituen banaka. Eta berekin egin ere bai egun askotan bazkari ederrak. Ipuin honek dio, gizon handi eta aberats batzuen bazkari emale eta beste palakagarriak dakartela gezur eta asmo gaiztoa nekazarien kaltean.
Hau ikusten da bide txarreko irabazi nahietan. Eskainiko lizkieke aurrez diruak, erruki balituzte bezala, eman ere bai epean gari eta artoak. Hau da arranoaren bazkari eskaintza. Baina beren bizkarretik gizenduko dira. Eskatuko lizkieke emanak baino gehiagoak. Laester egingo dira nekazarien gari eta artoen jabe. Aberastu dira berak, horiek argalduaz, koipe guztia jandielako. Hala bada, herri askotan dira arrano gizenduak eta nekazari gaixo, berak, argalduak. Berrogeita hirugarren ipuina, lehoia eta azeria. Gizenduta zegoen lehoi batek sinestarazi nahi zuen eririk zegoela, eta erakartzen zituen bera ikustera beste abere eta lauoinekoak zelako guztien buru edo erregea. Ordea, eltzea eta irenstea guztia zen bat. Heldu zen leizeatarira asko jakina zen azeri bat. Diotsa honi leioak bere etzantegi edo ohetik. Atoz aurrera, ez ni erantzun zuen azeriak. Dakusadaz sartzen direnean, oinatzak, ez ortea irteten dutenak. Hala gorde zuen burua asko jakinez eta begiratua izanaz. Ipuin honek irakasten du besteen kalte, arrisku eta gaitzetatik ikasi behar dugula gure gorde bidea. Horregatik, besteen gaitzetan ipini begiak eta ikusi nondik diren etorriak. Berrogeita laugarren ipuina. Otso eta asto gaixotua. Jakinik otsoak gaixo edo eririk zegoela astoa, joan zitzaion ikustera sendatzeko estalgarriaz. Ukitzen zion han eta hemen, eta diotsa, non duzu min? Non dago zure gaitza? Erantzun zion astoak bere mediku eta sendagile ederrari. Zuk ukitzen didazun leku guztietan daukat minik handiena. Horretan dago nire gaitza, edo kaltea. Eta eskerrak emango dizkizut bakean bazaude. Zu bezalako sendagileak dira gaitza eransteko hobeak. Ipuin honek dio, gizon gaiztoek honegina hitz ederrekin saldu nahi dutenean, orduan ari direla gehien gaitz egiten. Ba ez sinetsi gizon gaiztoari, gezurra dariolako alakoari. Neguko egunean inurriak ateratzen zituen gariale lurpean gordeak eguzkitara. Barrunpean gehiegi eskuturik usteldu ez zitezen. Ikusi zuen honetan txirrizkila soinulariak eta eskatu zion zer jan. Diotsa inurriak, nire lastana, zer egin dozu gudan negurako jangarria bildu gabe? Ez dakizu nola ni nekatzen naizen mugon izanez gero gozerik ez edukitzeko? Alferra izan da, nahi duzu inoren bizkarretik bizi? Erantzun zion txirrizkilak, ez nuen udan astirik izan behar egiteko. Ibili nintzelako, herririk herri, bazterrik bazter soinua jotzen. Ederki, esaten dio inurriak, soinuarekin udazabala olgantzan igaro baduzu, igaro egizu negua dantzaten. Hala, berotuko zera, hala kenduko duzu gozea. Zenbait hartzen ote ditu ipuin honek, eta zein ederki irakasten digun inurriak egiz egiten alferrari. Gozea hil nahi dute askok inoren bizkarretik. Eduki ere bai zer jan nekatu gabe. Argatik, alferrak izango du gozea eta soroa salke txarrez betea. Berrogeta garren ipuina, pagoa eta kainabera. Baso batean zeuden elkarren ondoan, pagoa eta kainabera. Etorri zitzaien egoaize zatar eta sendoa, eta pagoak ez zuen beratu eta makurtu nahi. Eta bai aurpegi eman, eta jarki haize gogorrari. Esan ez esan, bera baino sendoagoa zela haizea. Berriz, kainabera, makurtzen eta hobentzen zitzaion, eta zerabilen haizeak behin batera, behin bestera, sendo egon ezinik. Diotsa pagoak.
O, kainabera, argal, miazti, ikarakorra. Zergatik zabiltza zabuka ordi baten gizan, sendo egon ezin da? Ez dakuzu nola ni sendoago naizen haize guztiak baino? Hemen auzitzen dira beren azerreak, niri zaburik eragin gabe. Aurpegi ematen diet eta ezin dute ezer nirekin. Erantzun zion kainaberak. Ezagutzen dut nik nire argaltasuna. Ez naiz ni zu bezain sendoa. Ez dut erakutsi nahi ez dudanik. Halako batean, dator haize olatu hain bortitz eta gogaikarria. Non dauzi zuen gerri-gerritik gure pagotzarra eta jo zuen behera. Oinean gelditzen zela kainabera biratzailea. Lurrean zetzala, pagoa, hego haizeak garaiturik, diotxa kainabera zutik zegoenak. O pago luze, lodi eta mardoa, nora dira zure arrotasunak? Zergatik sinetzi ez zegoala zu baino indartsuagorik? Zure horri edo osto argi egiten zutenak zimeltzen hasi dira. Laster, ihartuak ikusiko ditugu. Etorriko ere dira gizonak bere aizkorekin jodozulako lurra eta lotza kenduta txikituko zaituzte. Etxeetara eraman eta zutan erretzeko. Ona zertara etorri den zure arrotasuna. Ni makurtzen nitzaio haizeari eta nago orain zutik kalte gabe. Ipuin ezin hobea adierazteko gizon arro, astin eta buru iritzikoei nola geroanean izango diren beratuak. Burua makurtzen dutenak edo umiltzen direnak geldituko dira zutik. Kaltegabe, haizerik gogorrenak garaitu ezin dituela. Zenbat mutil eta gizon arrok indarrak erakutsi nahigaiak iritzirik sendoagoak direla borroka eta makilaka garaituak izango dira. Jo dute behea, lurpera gorputza eramateraino. O arrotasuna, zenbat galdu dituzun, horregatik egia garbia da, beheratzean dena bihotz arrotuz, beheratutua. Esopok baino hobeto jakin behar dute egia hau Jesukristoren eskolan hasi direnak. Bada, ez inoiz burua goratu gehiegi, eroria izan ez zaitezen beheregi. Mandakoa, azeria eta otzoa. Zebilen mandako bat mendipeko ibar batean belarra jaten. Etorri zitzaion azeria eta galdetu zion honek. Nor zera? Erantzun zion mandakoak. Zaldi garaino galan bat zen nire aita. Ez dizut hori galdetzen, diotza azeriak. Eta bai nor zaren, ni naiz lauinekoa erantzun zion mandakoak. Gogaikarria zara, esaten dio azeriak. Ezazu bada zein den zure izena. Zebilen mandako bat mendipeko ibar batean belarra jaten, etorri zitzaion azeria, eta galdetu zion honek. Nor zera? Erantzun zion mandakoak. Zaldi garaino galant bat zen nire aita. Ez dizut hori galdetzen, diotxa azeriak. Eta bai nor zaren. Ni naiz lauoinekoa, erantzun zion mandakoak. Gogaikarria zara, esaten dio azeriak, esazu bada zein den zure izena. Berriz mandakoak, ez dakit nik hori, hil zitzaidan aita gaztetxoan nintzela eta nire izena. Ahaztu ez zedin, itxatzi zidan nire ezkerreko eta atzeko oinpean. Ezin inoiz irakurri izan dut. Zuzera irakurlaria, jasoko dizut oina eta ikusiko duzu zer dioen eta esango diazu.
Zinetzi zion azeriari eta joan zen Otsoa berekin, mandakoa zegoen ibarrera. Galdetu zion Otsoak, zu nor zara? Ni naiz, erantzun zion, zaldi garaino galant baten iloba. Ez diot hori, esan zion Otsoak. Espada, nor zaren zu? Ni naiz bada, erantzun zion mandakoak. Lauoinekoa, gogoikarria zaude, diotza Otsoak. Ezazu zuzen, zein da zure izena? Hori ezin izango dizut, erantzun zion mandakoak. Gaztetxoan nintzela nire aitak itzatzi zidan izena atzeko eta eskerreko oinaren azpian. Irakurri nahi baduzu, atos onantzago. Jasoko dizut oina, jakingo duzu zein den nire izena, eta niri ere jakinaraziko didazu. Otso satar gazgabe eta tontotzarrak eskatu zion oina irakurtzeko, eta mandako jakinagoak jaurtiki zion ostikada gogor bat. Jo zuen bekokiaren erdian, bota eragin zizkion begiak garunak buru ezurra utzirik eta lagazuen bertan hilik. Azeria bitartean zegoen zelataka ikusteko zertan gelditzen zen irakurle alakoa. Irten zuen posez beterik zegoen gerizpetik, urreratu zitzaion hilari eta diotza. O tontotzaradin eta gazgabea, zer sartu hau ez dakizun gauzan? Nola igarri ez gordeko zuela burua hiri hortzetatik mandako ostikariak? Ez gaituk orain ire beldur, ez mandakoa, ez ni. Ipuin ederra ezagutarazteko berritxu jakingurari beren zorotasun eta tontotasuna. Zein ero eta buru kaltekoa den galtzeko arriskuan jartzen dena. Ez galdetu behar ez denik, ez aditzeko nahi ez duzunik. Berrogeta 8. ipuina, Mika egarritua. Egarritu zen Mika bat, eta irten zuen hurbila. Heldu zenean iturrira, ikusi zuen sakonduta zegoela ura, berak antxitu ezin zezakeen bezala. Ez dutu zen, baina ikusten du neskatzen batek ura eramateko ekarri zuen gaileta bat. Ordea zeina ez zegoen erdiraino baizik urarekin. Hau zer da, dio. Egarriak ito behar nahuela uraren ondoan? Iturri sakondutik eta gaileta erdibetetik urik hartu ezinez, zer egin dezaket? Asmatu zuen ekartzea eta behin banan botatzea gailetara harrikosko edo txikitxoak. Zenbat gehiago botatzen zituen, hainbat gorago igotzen zuen gailetako urak, eta azkenik, asmo honekin igoarazi zion, berak nahi bezala edan zezaken neurriraino. Asko dezake eskuak, baina gehiago buruak. Garaituko duzu ezin egina, baldin bazara, asko jakina. Berrogeita 9. ipuina, nekazaria eta idizko gaztea. Nekazari baserriko batek zeukan idizko mardo, baina alfer eta ezigabea. Uste izan zuen jabeak, askoko zela ezteko ustartzea idi baketsu eta beharrea ohituarekin. Ikusi zauenean idizkoa lepoa garbitu, hasi zen orroaz, ostikoka indarka eta bota zuen uztarria uhalak urraturik. Ikusirik nekazariak idizkoaren izutasun eta eziezina lotu zizkion oinak. Ebaki ere bai, adarbiak zorrotzak zeuden aldetik. Hala, adar motzekin inori gaitzik eginetzekion. Ustartu zuen berriz. Idizkoak urratu zituen lokarriak, ateratzen zuen lur hautsa jabeari itxuarazteko bezala. Han ziren putzak, han ostikoak, han orroak, han ahoko pitxa. Haserretu zitzaion nekazariari eta diotsa. Idizko zoratua, egin ziat alegina esteko irearretasuna. Etziagok iretzat ez uztarri ez ugaltzen dorik. Laguna galtzeko asko aiz. Lotxari gordetzen ez diok jaten ematen dianari. Alperrik izango diran ere nekeak. Berdin etziagok iretzat ezibiderik. Badanik kenduko diat, betiko eta laster ere arrotasuna. Eramango haut, arategira eta apaiaren mailu gogorrak beratuko dik burua.
Ipuin honek dio, gazte izu, natura txar eta hasiera gaiztokoak berandu, nekez eta askotan inoiz ere ezin direla. Zigorra da, agirakada eta beldurgarri guztiak alferrak direla. Idizkoa gorpuztu, mardotu eta zezendu bada, txaikiko da jabe beraren kontra. Honelako gizasemeak bakarrik ezioi dira, edo presondegi gogorretan edo beto urkabean. Hala bada, txikitxotatik eman behar da hasiera ona. Haurtxoak zigortzoa ikusita beldurtzen direnean. Horregatik, gaizto gogortuaren ezibidea da urkabera eramatea. Berrogeita hamargarren ipuina, piztia itsusi eta gizon bideaztia. Lidia aldamenetan dagoen eta Atlos deritzon mendi batean ezagutzen dira piztia izugarri eta itsusi batzuek. Buruetan dituzte idizkoak bezalako adarrak, oinetan dituzte ahuntzak eta beste guztian daukate gizon nano edo txiki baten itxura. Heldu zen mendi hartara leku urrietatik erromes edo gizon bideazti bat. Irten zion esan dugun bezalako aberezatar edo gizon piztiatu itzuziak zeinari ematen dioten satiroaren izena. Diotza honek batez gizon erromesari. Atoz beldur gabe nire etxera. Emango dizut maiona, bada mendi honetako adatz eta elurrak nekatu ez gainetik, eman esango dizute gozea. Etxera heldu zirenian, gizon bideaztiak eskuak berotzeko estutzen eta igurtzen zituen bata eta bestea elkarrekin. Egosten ere zuen ahoko arnasa esku zabeletara. Mailan jarri zanean, ekarri zizkioten janaririk ederrenak eta sabela berotzeko, katilu bete ardo berotu eta zirakiana. Hurbildu zuenean Espainetara, errezizkion ardo irakitan zegoenak eta txut esanik, hasi zen ardo gorituari putz egiten. Pasekusan hau abere zatarrak eta diotza gizonari. Hau zer da? Gauza desberdin bi dakusta zugan. Aho batekin berotu zenituen arnasa emandako eskuzabelak, eta aho berarekin puska eta puska ostu nahi duzu ardo beroa. Gizon okerra zara zu, bi aldetara egiten duzuna, eta bihotz tolestuaren jabea. Ez dut nik nire etxean eduki nahi zu bezalako gizonik. Zoaz bada nahi duzun lekura eta etorri zaren bidetik. Ipuin honek harrapatzen ditu bihotz eta aho biko gizonak atzetik saldu eta aurretik aurpegi ona daukatenak. Ez da ez barre egiteko aurpegi bi edukitzea. Batez bakea saltzea, besteaz auzi ematea. Hirurogeita hamasei. Gure euskara ez dela egina lauki edo sortziko batzuetarako baizik. Esango dute ez gutxik. Jasoko dituzte erdarak zeruraino, aspiratzeko izkeratzekoa. Samaniego eta Renteria jaunak hotz egiten dute, ipuinak bertso edo hitz neurtetan eta gaztelarren hizkuntzan argira emanaz. Nork diote gero, euskarara ezarri eta inbeste bertso gizatan ipuinak, aditu diot zerbait dakienari, Samaniego eta Renteriak jakin izan balute, erdera bezain ondo gure euskara, gatz oraindik hobea edukiko zutela bere ipuin bertsodunek. Gauza horietan hitzak ugariagoak dituela gure hizkerak, gaztelarrenak baino. Bestetik, gure hitzek badituzte otxidakoak eta abere kontuak ondo ezagunak dira gure baserri eta mendietan. Ez da gaitza igartzea. Zertan dagoen gure poesia edo bertsogintzen laburtasuna. Dago bada,
bururik nekatu ez delako, ohitu ez direlako euskaldunak sortziko eta laukoetara baizik. Ai baleude aipatu ditudan bezalako jakitunak. Samaniego eta Renteria euskaldun euskarara eman batzuek. Beste egunik ikusiko luke gure poesiak edo bertsogintzak. Hasi behar da eta jarraitu. Aurreratuko bada. Hasieran ez dira gauzak osotuak ikusten. Geldika egiten dira aurrerapenak. Esan nuen lehen bertzu ipuinezko horiek ez direla nire burukoak. Pilo handi badauka eginda nire Osaba jaunak, eta pilotik hartua dira hemen ikusiko diren gutxi batzuk. Zailagarri bada hau eta ez gehiago. Esango ere da gure euskararen lotsagarrirako ez duela bertso edo poesiak etxeko izenik, baina esan dezakegu ez duela inoiz izan. Aurkitzen dire herri honetan eta paper tzit zaharretan bertso euskarazko batzuk, antzinako pergamino dizunduetatik paper guretzak zaharretara, igaroak eta han poesiari ematen zion ereziaren izena. Ahaztu bada, ez egotzi euskarari eta bai euskaldunei. Ez arren herrietari jaso bakoitzaren gogora hitza jokatzen ez badira, Gipuzkoan ere ez dabiltza berdin, batzuek diote maitea, pakea, beste batzuek maitia, pakia, haiek esatean nahi dute burua, lekua, horiek burua, lekua, duben, zuben, duen edo zuen, zoroa, eroa, besteak, soroa, erua. Aurkeria dira horiek eta gizon adituak ez dira geldituko uskeria horietan. Beste gauza bat, ipuin ondo ginetan ez dira aurkitu behar haurtzo eta nekazariek erraz adituko ez dituzten gauzak. Honetan utze egiten dute, egia badio Samaniego jaunak, ipuinari gehienak, erokeria handia bestera egitera, nola litzaken baserriko neskatza batentzak erostea, dama mundutarrentzat behar bada gehienak diren jantzi pitzituak. Nola guztiak ez dakiten euskera ondo, adituak izan daitezen, izen batzuk ipiniko dira bertsoen oinean, beren azalpena edo esan nahia. Andra Larguna eta Oioa. Andra Largunak etxean zeukan zorionez, Oio arrautzaria. Egunero ipintzea, utzi gabe arrautza. Dio pozez berartean, ematen diodanean, aldi batez hartoa, arrautza egunekoa. Badit beti pintzen, zer baldin eramaten? Badiok nik bibider? Arrautza bat ez da ezer. Emanik jan aldibi, egingo ere nauni, handi biren jabe. Nola asmatu ez dute gauza onelakorik? Hala, erorik gizendu zen Oioa. Eta arrautza batekoa. Alfertu zen guztia. Beti izan da egia. Gehiegi bilatzea, ezer gabe gelditzea. Ipuin bi, Otsoa eta Antxumea. Ahuntz bat zijoan basora, Antxumea etxean utzirik. Ukuiloan ondo gorderik irten ez edin kanpora. Kontu, diotzu. Ez irten, bihurtu nadin artean, eta inor badaatean, olez egiten ez ireki behingoan. Zaude
iratzarririk, eta begiak irekirik. Ni anote nagoen, zelatan dago otsoa, esan ziona aditzen, baina gozeak ez dutzen, zuen agitz gaiztoa. Antxume haragia, dio, datzi samurra, baina behar da gezurra niretzeko giberria, doa isilikatera auntzamaren soinuaz. Asmo gaiztoz hartuaz eta honela harrapatzera. Antxumeak du gogoan bere amaren esana, asko maitez emana, basora zen ondoan. Hala, atearen zirritutik daramatza begiak eta erakusten dio argiak, zegoen leku eskututik zela bere etsai otzoa. Eta ez bere ama maitea. O malmut goze berea, zein aizani gaiztoa. Hala gogozkortatik diotzo bere etsaiari. Eta zer ipuinak gazteari, entzun beza bertatik. Hartu behar dira gogoan zahar jakintzuen esanak, kalte hartuz eman diranak. Ez utzi inoiz alboan. Abiatzen da zutunpa gogorra, ez naz ezakena ordi konkorra. Zer da hau diote herriko mutilek, atzo, agure eta umetxo sotilak. Azten da berriz zuaize soinua, alde askotan ikusten da lainoa. Jaisten dira herrira, basurde zatarrari daude begira. Doa handiki baten etxera, itxusiarekin eskaintza egitera. Dakusate, baina harriturik, etzuela basurdeak belarririk. Biltzen da ara gizontegia, ateratzen ere zaie zahagia. Han bai zela atsegina. Ardoaz ondratzen kaltegina, ebakitzen diote burua. Jende guztia dago harritua, etzuelako galunik ageri. Ezin ere zioten igarri, zertan zegoen ipuina, ote zen gezurra edo egia. Ezaitezte jaunak harritu, ikusten duzuenaz ez miraritu, eta ipuina egiazki nahirik nola muinak eduki basurde txarrak, belarri bi, galduz gero badoa zorora, ekarri gabe lehenago gora, zigorrik ontzen ez duena da muingabe eta zoroena. Ipui bost, txakurra eta katua. Txakur katuak nork sinistu, zeuden behin erretilu batean elkarrekin jaten bakean, eta ez ziren bat ere tximistu. Etxeko jaunak bertatik, auzokoei, erakusteko zergaitik deiturik abiatzen zaie esaten. Nola ez dituzu ikusten etsai gogor bi baketurik? Eta mai batean elkarturik? Txakur eta katua dizkide, balira bezala zenide, zer egin ez lezake kanduak. Eta gauza batera ohituak, behasuna bera ez ditu, gizon zutsua ostu, haserrea erraza bigundu, okerrena ere zuzendu. Katamotza eta zakurra. Kaiola burrintxuan katamotz izua zegoen sarturik, ikusten zuela txakur bat porturik, kategabe, jolas eta parlan zuan. Desberdintasune ikusi zuenean, sartu zen katamotza haserrean, zerua besos nahi du harrapatu eta zeuzkan burdinak urratu. Diotxo bada deiadarrez, biraoz, araoz eta haserrez. Nola niain itzaltxu eta harina izanik naukate hemen estu eta gatibu, zara nerekiko argalazu, ez duzulako nire atzapar ez zainik. Duzu ala ere aldi gozagarria,
Ara eta honeko bizitza ibiltaria. Berriz ni atxekabez. Burdin artean naukatela beldurrez. Ondo da, dio txakurrak, ezarritu. Egotea zu horrela eta ni askatu. Zara atzapartxu. Eta odolzalea. Ni gizon eta etxean gordetzailea. Ez bazina ere alakoa, ezin izan intekezu bezain gaiztoa. Sartzen diezu guztiei beldurra, egia da hau eta ez gezurra. Zertako dira indar eta putzak lurrean izango badira beti gure kaltean, zenbat hobeago bigun izatea eta bihotz errekutsua agertzea. Ez duzu nahi katerik, ez bada inoiz egin kalterik. Ipuin 7. Katuei zehari basokoa 8. Antxina herri batean bizi zen katua. Geldigun beharrez guztiz gogaitua. Iesa hartu nahi du etzetik basora. Igarotzeko egunak bere gogo osora. Dio, zer da etxekoak? Enmen ni sarturik? Egon beharrote dut beldurrez beterik? Sukaldera banoa, etzen eskameak nire ganatzen ditu bere haserreak. Ilinti eta bertzunak dizkit jaurtitzen, nire bizkarrezurrak asko minberatzen. Hau da ematen didan eguneko ogia, hala hartu desadan ganbara bidea. Narabilte etxean sarri hilariaz, lapurreta guztiak niri egotziaz. Asmo txatar honekin beti naute zaintzen. Orain, mailan okelak dizkidate gordetzen. Halako batean bada, doan eskamea beste toki batera, baina sukaldea txakur baten pekora didate largatzen, utzi nahi ez didala honek urreratzen. Katuek behar dute bizi ganbaretan, bilatu janaria etzezaguetan. Zua kargaltzen ditu eta guztiz makaldu, hala gure misitxo guztia da galdu. Hau da, entzuten dudan soinu betikoa. Gero estaltzen dute kontuz lapikoa. Arrapa ez dezadan geheli egosia, eta beren janaritik asenik gozea. Egun bakezko gabe nor bizi honela, ez da niretzat hobe ies berehala mendira egitea? Zer jan bilatzeko, sabe lain murriztua noizbait betetzeko? Katuak bere asmoa hartu zuen laister, eizan harrapatzeko oilagor eta eper, basosatorrak eta erbi gaztetxoak, birigarro zozoak beste txoritxoak. Basoan hartu zuen leku eskutua, hala dago gorderik gure bizartsua. Kateak egozteko, piztia eta hegaztiei bidea zabaltzeko este zimurtuei. Laistertzen bai gizendu, misotxo gurea, mendian ez du izaten etxeko gozea. Dio, hau janaria, samur gozatsua, herrian bizi dena da txit zoratua. Katu ere mutarrak ez du nahi belarrik, ez aran, ez mizpira, ez baso sagarrik. Aragi samurretan dago koipetua, baraua daukala betiko ahaztua. Zebilela honela pose zoraturik, doaz eiztariak zuarmak harturik. Laguntzan dituztela eiza zaunkariak bilatu, eta hiltzeko eper eta erbiak. Usainka, unaska, zebilela txakur bat lurrean. Behingoan gelditu zen, sasitza aurrean. Zegoenan padarra isil eta gorderik. Txakurrak nahi zuen aldatu tokirik. Eiztariak dira ingurua biltzen. Oiagor, eper edo erbiak irterten oten zuen sasitik. Zua egiteko. Hilik esku sartuta brujaratzeko.
Uste kabean dakusate katua, zasipe sakonduan guztia sartua. Zeuskala aldamenean ezurrak ugari, zela kaltegilea zioten igarri. Amorruz eta erneguz dute harrapatzen lokarri senduarekin gero gatigatzen. Esaten diotela, eiza gaitzailea, hemen galdu behar duk ire bizitzea. Gizonak, zer egin dut, diotzegatuak, ager zakizkidazu nire bekatuak, baldin zuen laguna bainaiz, ni honetan, zertako ipintzea gaur ni kateetan? Agintaria handia, kaltegin handia, nola zigorperatu lapurtxo txikia? Lapurertzaileak badira lapurrak, irentziko dituzte mami eta ezurrak. Astoak bizkarrezurrean zeukan zoritzarrez zauria, zen ikuskizun negargarria belatzarrak ekin zionean. Alferra ostika da, eta arrantza gogorrak egitea astazaina begira dago barrez, eta belea jaten aukeraz. Gauza errukarria, astoaren ez egotea errukia. Ikusten zegoen larpetik otsoa zein larri zarabilten astoa. Astazainak bere azez errukirik, ez belatzarrari iez eragiterik. Zori gaiztokoani, bere eskupean banau ipini. Bada ondo aztertu badidi, gizon gaiztazain otsotuak daude ipuin honetan sartuak. Beti bizi behar dute horiek ikaraz, ez jolasetan eta algaraz. Don Victor, Munibe eta Aranguren gori. Osasuna, bakea eta urte luzeak. Nire salduntxoa, hartu ditudan ez gero gogoak argitara emateko ipuin honen liburutxo bat, erabaki behar nuen nori bere eskaintza egin. Buruari neke gogor eta gogoikarririk eman gabe, nori asmatzen zu izan behar zinen, nik hartu behar nuena. Ipuinok atera nahi ditut gaztetxo eta nekazarientzat, edo Bizkaian esaten oiden bezala nekezaleentzat. Zure urte laburrak gaztetxoen artean ipintzen zaituzte. Naibanu agertu zure handikitasuna jatorriz, eta zure asaba jaunen argitasuna goi-goi ipini, erraz izango nuke aipatzeaz bakarrik Munibeak, Idiakezak, Ugarteak, Arantzibiak, Sasiolak, Arizagak, Arangurenak, Alabak, eta honelako beste izen eder ezagutuak non nahi. Zure asaben artean aurkituko nituzke Loiolakoak ere. Eta elkartzen eta odoltzen zarela lurreko lau alde eta zeruan ere ezagutua den San Ignaziorekin. Hau ala da, baina hitz alperrak dira honelakoak zuretzat. Nekazari baten semetxo bati egingo diozuzuk agur hain gozoa nola errege batenari. Eta oro bat da zuretzat abarkadun mutiltxoa nola zapata bitxituz estalia. Badakit, jatorriz bezala dakarzula, nekazariei asko nahi izatea, eta aurpegi gozatzua erakustea. Ezagutu zutenek izen honeko zure aita jaun Don Xabier Maria Munibe eta Idiakezko, ez daukate ahazturik bere lautasuna nekazari guztientzat, nola ematen zien eskua estu, eta lastantasunez baserritarrei. Zenbat bere errenterok esaten ohi zuten, ez dugu inor gure nagusiak, baino agur gozoagorik egiten digunik. Bere atsegin guztia zen jakitea, ondo bizi zirela bere errenteroak, eta gogoan zerabilen horien izerdiak, diru guztiak baino gehiagora igotzen zuela. Honengatik zuen hain maite, eta ez zuen gutxiago irabazi, alde honetatik bere izen ona zabaltzeko, bere jakituria eta beste doain handietatik baino. Berriz ere, aita jaun eta nire ongile Don Antonio Maria Munibekoak bularretik bezala dakar nekazarien maitetasuna. Zein sarri entzun oiden Markinan eta bere inguruetan, Konde Peñafloridakoak baserritarri egiten dien agurre derra. Bestetik,
ez da bizi bere borondatez eta aukera osoz baserritar eginda bezala? Bai, herri handietako ospe, iskanbila eta kateatasunak baino nahiago du Munibeko jauregi baserrituan lauki egunak igarotzea, haundi usainik, alde batera lagarik. On ire salduntzoa, jasotzen da zurekin eta zure arreba eta bere alaba biekin, jolasez bezala agirika, makortasun eta zigor gabe irakasten dituzula irakurtzen eta izkiriatzen. Zein ikusteko ederra, azitegi eta ikasleku egin den Munibeko etxea, eta zure arrebatzo Maria Pilar eta Maria Carmengo amandrean aldamenean berari dazkiatzen eskubuluarretan. Berriz, nolako azure posa ikustean txahaltxoak jostatzen zelaian, izutu eta gogaitik egin gabe entzuten dituzunean idi eta behien horroak? Bildotxak dabiltzanean parlantzuan nolako barregozoak? Zoazenean gaztaina dietara eta aurkitzean perretxikoak, nolako pozarekin etzoa zaita jaunari esatera, topatu ditut urdin eder bat eta urritx bi bareak jangabeak, hau bai dela bizitza kategabe eta herri handietako lotutasun eta labainkairiarik ez duena. Orain bada, zu zara guztiz ipuinzalea. Ahoa zabalik entzuten egoten zara aspertu gabe aita jaunak kontatzen dizkizunean. Lehiatzen zara zeu ere buruz ikasten eta besteei gero kontatzen. Berriz euskara egiten duzu, dela Giputzen, dela Bizkaitarren gizan. Guztira zaude egina. Beraz, alde guztietatik zor nizun zuri liburu honen eskaintza edo presente labur hau. Aurkituko duzu kanta gaitzat kata eiztariaren ipuin zortzikoan berariaz ipinia. Baduzu nork zortziko berri bat soinuan atera eta irauten bazara zure arreba gaztetxo aipatu ditudanekin zein ederki irtengo duen katuaren zortzikoak. Aita jaunak biolinarekin laguntzen dizula. Ark ezazu bada, nire borondate onaren agerpena eta gelditzen da zure agindura, zure eskutxoari muin egin naiz. Irakurle euskaldunari. Badakit, entzunaz beste gabe, neskatza gazte baten izena dagoela itxatxirik liburutxo honen aurkian. Jardungo dutela zeinuka esgutzik. Diotela beren artean, inoren lumaz jantzi nahi duela belatxikiak. Hau da, besteen beharrak hartu nahi ditudala niretzat. Ez dagokiola neskatza bati bururik auzikitzea liburu gintzan. Asko duela gorua, naiz jostorratza zuzen erabiltzea. Nola nik sinestaraziko diet askori, euskaratu ditudala erdaldun jakitunak argitaratu dituzten ipuinak, nolako arrotasuna berriz latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea, horretarako behar litzateke jakitea euskara, gaztelania eta latinezko hiru hizkuntzak, zein gauza sinesgaitzan eskatza batengan. Naiz sinetzi, naiz ez, esan behar dut gaztetxoan nintzela irakurri eta saldu hoi nituela Fedroren latinezko ipuinak. Hartu hoi nuela atsegin guztiz handia entzunez, Txakur, Otso, Aseri, Oiar, Aberi, Lauoianeko eta Hegaztien hizketa elkarren artekoak. 8 urte nituenean ikusirik nire neba edo anaia ikasten hasi zela gure osabarekin latinezko hizkera, jarri zitzaidan buruan ikasi behar nuela nik ere. Hala, buruari neke gogorrik eman gabe, loari bere orduak emanda eta zigor zeugarrien beldurrik ez nuela, jolas ez bezala, irten nuen nire asmoarekin. Virgilioren hitzen urtu eta painduetan gozatzen nintzela. Edozeinek daki esoporen ipuin latinez eta hitz lotu gabeetan daudenak errazagoak direla aditzen Fedro eta Virgilioren hitz lotuak baino. Umeago nintzenean berriz, entzun ohi nituen, sororik eta posez erotuta, atzo ipuinak. Sinesten nituen, egia handi batzuek bezala,
Peru eta Mariaren ipuin barregarri eta sustraigabeak. Entzunak entzunda ere, aspertu ezin nintzen, tabakerik ematen ez nien atzo, gaixoari berriz eta berriz esateko halako ipuinak. Hau da, haur guztien gaitza edo sorasuna. Orain bada, ondorik eta ondorengo oinik ez ekarten ipuin eroak hainbat atsegin ematen baziraten, nire adinaren argia barretan, sartu baino lehenago, zenbat ez dituko etzen nire bihotza irakurri nituenean gerora ipuin onak? Lehenengoan, entzuten nituen algaraz eta posez azeriaren asmo, gaiztakeria eta asko jakinak, bere berriketa eta jardunak, baina azkenean, irrakuririk ipuinaren aterakizun eta ondoren ederra eta nekusanean, oskol edo azal zatarra auzirik barruan zegoen mami gozoa orointzen nintzen erledontsuaz zeinek lora eder ez direnetatik ere, atera ohi duen estia eta egin gero erlauntzean abarazka edo abao haurtzoen Espainiak gozatzen dituztenak. Deritzat entzuten nagoela mutiltxo, neskatzatxo eta nekazari askoren barrea eta algara gozoak irakurri edo adituaz ipuin hauek eta nola geroenean isildu eta harrituta bezala gelituko diren ipuinaren ondoren adiegarriak ikusirik, nork zezakeen esango dute, zertara jo behar zuten ipuin barre eragitekoak, zein ederki adierazten duten estalki ederren azpian handikiak, txikikiak eta jakintsuak berak ikasi behar dituzten onak izateko bideak. Erorik nekazari batzuek antzinako egunetan hizketan zekitela txakur, katu, azeri, otso, ardi eta ipuinetan ateratzen diren abere naiz hegaztiak. Aditu diot ondo dakien bati, ipuin hauek izango direla, guztiz onak astarazteko, nekazarien etxetatik ipuinoker eta zatarrak. Deritzat ez dela ahazteko kontua euskararen edertasuna, abere, ganadu eta hegaztien izenetan. Ez dira naski izen utz nolanahiko eta nahiaz beste gabe asmatuak? Ezan, oi, dute errorik nekazari batzuek, antzinako egunetan. Baina gutxi dira hain erroak. Laster igarriko diote andartzotean dagoela fruta eta honi oratu behar zaiola. Adartsoa baztertua. Aditu diot ondo dakien bati, ipuin hauek izango direla guztiz onak astaratzeko nekazarien etxeetatik ipuin oker eta zatarrak. Ez dela ahazteko kontua, euskararen edertasuna abere, ganadu eta hegaztien izenetan. Isildu daitezen euskarari gaizki begiratzen diotenak eta erdaratuko ditut. Azeria, raposo, aire pestífero o maligno. Artza, oso, el de mucha o gran gara. Catamotza, tigre vasto, gato serio o respetable. Lehen ipuina, Otsoa eta Bildotsa. Otsoa eta Bildotsa heldu ziren bakoitza bere aldetik ibai batera, ura edateko asmoz. Otsoa hasi zen edaten goiko aldetik eta Bildotsa uraz behetik. Otsoa ikusirik hasi zela ura edaten diotsoa. Zergaitik loitu didazu ura ni edaten nengoen artean? Bildotsak erantzun zion bakez. Nola diozu hori? Zu aldetik badator ibaiako ura nik nagoen beko aldera. Otsoan, goiztoa eta erantzuna egin Bildotsaren arrazoia eder, izugarria, esan dio. Zergaitik lotsa galdetzen didazu? Zergaitik nire gaizki esan? Hori da nagusiago beti bidegabe handi egitea. Bildotsak diotsa. Ez dizut nik lotsarik galdu, ez gaizerik esan. Orduan, bekoki tximur eta begirada aserratu
batekin esaten dio Otsoak. 6 hilabete dira zu gurasogan egin zidala beste honen beste. Nola izan daiteke hori, diotsa Bildotsak. Geroago jaioa banaiz. Sari eta zertara dator hori asmatzea? Den bezala dara. Zuk galde didazu nire lartigian belarra janaz, esaten dio Otsoak. Bildotsak berriz. Nola hori ere? Hortzik irten ez badidate. Nola jan belarra oitz eta samurrekin? Ez zeukanean Otsoa zer erantzun arrazoi hain ergel, azterkiak kendu diotsa. Berritzu zitala, ez dakit zer esan, bai ordea haragi zela naizela. Zure haragia bikun eta zumurra dela eta zurearekin afaldu behar dudala. Hau esan da, harrapatu eta zabela datu zuen. Ipuin honek, esain nahi dau, gaizto asmatzaileen artean egia ez duela lekurik. Indarra bakarrik egiten dauela. Zenbat nolerako Otso, asko dira bihotza gogoikarriak. Dira gozeak, darabiltza altzakeri eta zazioi bila. Edateko nakasari argalaren odola eta beharra, honegaitik. Egiak eduki ezazu gauza alpatxak. Gaiztoaz modun eta asko jakinentzat. Bigarren ipuina, sakurra eta ardia. Sakur batek eskatu zion asmo gaiztoz eta gezurrez, ardi gaizo bati ogizati bat esanaz, berak lehenago prestatu ziola. Ukatzen zion egiaz ardi indargabeak esaten ziola. Noiz eta non eman zenidan niri zuk ogi gauzarik? Jaiki zen auzi gogor bat, agertu ziren bata eta bestea agintari baten aurrean. Sakurrak esaten du, nik honegin dut nire esana, sinesten oso eman behar zaien jende prestu eta dakienekin igaro zena. Agintariak dio, ondo hitz egin duzu, sakur herritarra. Zuzendu zen hau isiltzorik bilatzera testigu eta agertzailetzat Otsoa, Arranoa eta Mirua. Horiekin elkartu harturik joan zen agintariaren aurrera eta diotza sakurrak. Ona hemen aitzakia gabeko eta lotza handiko testiguak horiek dakite zer igaro den esan desatela. Galdetu zion lehenen Otsoari, egia zen edo ez, sakurrak eman ziola ogia ardiari. Bai, erantzun zuen Otsoak, neu dakit eman ziola aurrez eta prestatzez gero beste enbeste bihurtzeko zorrez. Arranoak esan zuen, hala da eta nola uka lezake ardi gezurtiak, 1000 birau egingo ditut behar bada. Iraintzin azatela katamotzek hala ez bada. Miruak irten zuen esanaz, Otsoak eta Arranoak egia ziotela. Eta berak, sekusala bere begi argien aurrean prestatu ziola sakur prestuak ogia ardi zital ukatzen zuenari. Hamar A pasartea. Ardi gaixoak zer egin? Nola aurpegia agertu etxai bere haragizaleen esanak gezurtatzeko? Txiz bat egitera ausartu etzen. Orduan, agintariak eman zuen autu hau. Zakurrak on egin duelako, bere esana agertzaile edo testigu zuzen eta lotx handikoekin, eta ardiak ezin duelako gezurra diotela agertu, nola isilegotea den bestetik aitortzea, agintzen da bihurtu diezaiola ardiak zakurrari prestatu zion ogia. Ezagutua izan dadila sakurra egia saletzat, eta ardiak pagaditzala egin diren kostu guztiak. Etzeukan ardi gaixoak zuriko erre bat ere, beldurrez ebakiarazi zuen bere hilea neguaren erraia batzen ere. Partidu zen artilea agintari Zakur, Otso, Arrano eta Miruaren artean, negu gogor bat hotzez igaro behar zuela ardiak. Ipuin honek esan nahi du gizon gaizto askotako eta indartsuak bilatzen dituztela beren gisako lagunak.
eta egin kalte asko argal, hoben gaineko eta hitz eginaz gaizkiago irtengo dutenetan. Laga hoi dituztela larru utxean eta gorrian, berak ederki janzteko. Hobe dela auzirik hartu gabe lehenengotik eskatzen diotena ematea, geroenean kostu guztiekin ematea baino. Ardiak eraman balu aurrera auzia beste agintari nagusiago batengana, ez ziren bere hile gutziekin baketuko bere txaiak. Aragizaleak izanik, eramango zuten mamia bera, hile eta guzti. Ikasi behar da ipuinonekin ebakitzen auziak mugoinez, beranduagora lagagabe. Hobeda behar orduan eskuatz bat ebaki, gero eskutur guztia baino. Auzizalea etxe ondatzailea. Txakurra eta haragi izatia. Txakur batek bere ahoan haragi izati bat zeukala. Igaro nahi izan zuen ibaia batetik bestera. Igerian zijoala ikusi zuen uretan ahoan zeraman okela zatiaren geriza, eta begitan du zitzaion zela benetako haragia. Damu ematen zion ez harrapatzea, eta asturik ahoan zeramanaz, murgildu edo mutz eginin uretan dendatu zen harrapatzera. Iriki zuen horretarako ahoa, erori zitzaion ahoan zeukan haragia. Keriaz utzari kolpe eginda, ez zuen ezer atera, eta galdu zuen berea. Abiatu zen amorruz esaten. Zerk erabili nahi gehiagoren bila? Zori gaiztoan galdu dut nirea. Ipuin honek esain nahi du, bakean gorde behar dugula garbiro duguna. Galdu hoi dela bide, honez dagoena. Gehiegi eduki naiz. Hobe dela, esan oiden bezala, etxetxori edo kurroe bat eskuan, arrano egatua baino. Guztira bihatzea dela gutzia galtzea. Bakoitzak eutzi behar diola bereari, eta laga inorenari. Bosgarren ipuina, otsoa eta kurriloa. Bazegoen behin, sarri bezala, otsoa haragia jaten, eta katigatu zitzaion ezurra estarrian. Ito ezinik zegoela ikusi zuen zorionez kurriloa. Atosona, diotza otsoak, lagun zakizkit arren. Zuk duzu lepo luzea igaroko duzu mokoa nire estarriraino, eta hala atarako didazu katigatu zaidan ezurra. Hori egiten badidazu, ez nahi zinoi zahaztuko. Izango nauzu eskertzu eta ongina. Ezagutuko dut zuri zor izango dizudala nire bizitza. Izango gara adizkide biok, eta nire beharrean jartzen bazara lagunduko dizut beti. Baita eman ere beharzar eta alogera ona. Sinetzei zituen kurriloak otsoaren eskaintza, nora ezean edo ezinbestez egin zizkionak. Zabaldu zuen otsoak ahoa. Sartu zion kurriloak bere mokoa estarriraino, eta atera zion ezurra. Honen besterekin gelditu zen otsoa gaitz gabe eta osasun honean. Kurriloak esaten dio, eman egidazu nire beharzari edo agindu didazun alogera. Otsoak ikusi zuenean burua sendaturik eta arriskutik irtenda erantzuten dio. Ez ara lotza niri alogera eskatzeaz? Zure bizitza egonda nire hortzetan. Horiek ez dutu banitunik, zure lepo luzea nire ahoan zegoenean zer izango zen zutaz? Eskerrak eman iesazkidazu nire hon eginagaitik. Nahi izan banu nire sabelean egongo zinen orain, eta zaude bizirik nire honegitasunez, eta hurrengoan gorde ezazu burua honelako arriskutik. Honen besterekin isildu zuen kurriloa otso eskergabeak. Hau da eman zion beharzaria. Gaiztoek ez dakite egiten onik, ematen ere ez inori eskerrik. Gizona eta sugea. Neguaren erraian hotz gogorren artean, izosturik zeudela bazterrak, gizon errukior eta bihotz biguneko batek hartu zuen etxean sugea. Balagatzen zuen ahaleginez,
ematen zion esnea eta sukaldeko sokondoa berotu zedin. Heldu zen udaberria eta nola ondo biziaz gizendu zen zugea, hasi zitzaion mistoa edo venenoa, eta jaiki zen hausikitzeko gizona bere ongileari. Azarretu zitzaion honi, hartu zuen makila bat eta diotza. Utikan hemendik, zoaz nire etxetik urruti, esker gaiztoko hori. Zer, nik errukirik handienarekin eman negua ondo igarotzeko toki ezin hobea, jangarritzat esnea, berotegitzat sukalde bazterra, eta gizen eginda premia igarota gaitzegin niri, hilko zaitut bertan berehala irteten ez baduzu nire etxetik. Bai berriz, isiltzotik irten beharrean gaizki egin aiaz damutu eta jasotzen du burua, ateratzen du estena eta sartu nahi zion bere ongileari. Gaiztoari egiten zaion mesedea egilarentzat da kaltea. Ez du honek esan nahi, kristauak gaizki egingo duela honeginez bere etsaiari lurrekoari. Jesukristok agintzen digu erantzuteko guk honeginekin, gaizki nahi edo egin digutenei. Eskatzeko aita zerukoari beragaitik, maite izateko bihotzez izan gaitezen bere umeak, ikusirik nola erortzen diren eurilurraren ongarriak gaiztoen eta honen soroetara. Aintzinako esana da, egin ondo edozeini begiratu gaben hori. Ipuinak bakarrik esan nahi du, nolakoak diren gaizto asko, zein esker galdukoak, nola ezagutzarik ez duten egiten zaizkien mesedengatik. Etxeko eta kanpoko saguak. Herri etxe eder baten bizi zen saguak irten zuen behin kanpora, jakin nahikirik zer igarotzen zen zelai eta basoetan. Aurkitu zuen beste sagu bat inoiz herrian sartu gabea eta basoan beti hasia. Ondo egonak elkarri emanik, diotsa kanpokoak. Nire lagun berria, atoz nirekin nire etxe edo bizilekura. Eskerrak emanik, herri saguak jarraitu zion basotarrari. Ipini zion honek baskari baso gizakoa. Agertu ziren maira aritzaleak, intxaurrak, urrak, mispilak, txermenak, aranak, sagarrak eta zerez. Adizkidea, esaten dio herriko saguak, janaria ugari duzu, baina guztia hotza eta zabela indartzen ez duena. Atoz orain nirekin herri barruko etxea beratz edo jauregi eder batera. Non bizi nahi zen, nire era guztietara, eta emango dizkizut janari gozatsuagoak. Koipe eta estia, urdai eta gazta, lukaina, zezina, gozoak eta zerez. Handiki bat naiz zure aldean. Berriketari sinestea emanda, joan zen baso sagua herrikoarekin. Sartu ziran etxe handi batean, etxekoak darama dizpentsa edo jantokira. Eta erakusten dizkio han agindu zizkionak. Bizarra goipetu, eta musuak ez diturik zebiltzala jaten. Horra non oinik onenean sartzen zaien katu lodi eta arre bat. Etxeko saguak hartu zuen iesa, gorde zuen burua zulo ezagutuetan. Basotarra ikaraturik zegoen. Zer egin ezekiela, hartzen du iez bidea. Jarraitzen dio katuak, ukitzen dio zerbait atxaparrekin. Baina zorionez ez zuen harrapatu. Irten zuenean katuak bihurtu zen etxekoa basokoaren bila. Eta aurkitu zuen odola seriola lepotik eta beldurrez erdihilik. Esaten dio etxekoak,
Nola nik bezala ies egin ez duzu katuaren geriza ikusi orduko? Kontu bada urrengorako. Abiatzen dira berriz jaten, eta honik onenean entzuten da ategiltzen hotza. Ies egin zuen laster etxekoak, basokoak zegoen eltze, edo lapikoko ipea zeukan batean. Hau sartu ezinik irteten egon zen han bazterturik. Giltzeran eskatza ibili zen batetik eta bestera gauzen bila. Eta zorienez, ez zen heldu basokoa zegoen ontzira. Eta irten zuen. 2 urte zen etxekoa jantokira eta esaten dio basotarrari. Ez nizun nik esan irteteko eta ies egiteko berehala? Ni naiz soldadu zehar urteak igaro ditudana onelako arriskuetan. Adizkidea, diotza basotarrak. Zuretzat jenari gozoak, aberatz, eta handi etxekoak. Hain nire mendila astana, zenbat zaren hobea. Ez duzu hankaturik ez giltzera andrarik. Jaten dut nire basoan ezeren beldur gabe. Zaude zu hemen bizarrako ipetzen. Beti hauzietan bezalakatu eta atzekoarekin. Agur, manoane nire basora. Ipuin honek zenbat gauza hon irakasten ote digut. Bakoitza baketu behar da duinean eta duenaz. Ego nahi duenak handi gauzen bila edo leku goratura. Buruko zorabio bat da asko beha jo eta biziltza galtzeko. Beldur eta kezka gabeko biziltza baketsua hobea da. Betiko arrisku eta ikaran egote baino. Ez da inoiz zorioenekoa aberaz eta asko duena. Bakea eta altxekaberik ezak ies egin badio. Nekazari bazatorren zabela beteago dago, harto, gaztaina, zagar eta tupina azadurnekin. Handika bat, eper, oiagor eta oianda, samurrekin baino. Honet, osasunik edo bakerik ez du. Eta ark bai. Hobeda, gutxi eduki eta bakea. Osadun askot dakar ikara. Zortzigarren ipuina. Arranoa eta azeria. Arranoak harrapatu zizkion behin azeriari luzilo edo leize batean zeuskan umeak. Ikusirik azeri asko jakinak egin ezingo ziola gaitzik arranoari, jarraitu zion negarrez eta diotza palaguz. Egazti beste guztien erregezarena, erruki zaitez nitaz, bihurtu behar dizkidazu nire umeak, zertarako guraso bati emango diozu honelako atzekabea. Erantzun zion arranoak. Hago izilik lapur zital hori. Zenbat alditan harrapatu dizkiozu olio lokatuari bere txitatxoak bigundu gabe gurasoaren negarrarekin. Inork ikusi ezin zaitu kirastu gaiztu hori. Hala arranoak eraman zituen azerikumeak bere abiara, jaten emateko arranokumei, azeri askotarikoak asmatu zuen zu ematea arranoaren umeak zeuden arbolari. Ekarri zituen lasto, lar igarra eta zua. Izeki zituenean erregarriak igotzen zuen keak gora jaiki zen garra. Ikusirik arranoak erre behar zutela bere umeek abia eta guzti esaten dio. Azeri oker eta asmakaria garaitu nauzu zure asko jakinarekin. Itzali egizu zua eta emango dizkizut zure umeak. Hala bihurtu zizkion kalte gabe, irakasten zuela, gehiago balio duela sarri eta asko jakin eta izartuak izatea, indartsu eta sendoa izateak baino. Daudenak toki goietan, eror daitezke bera, arrotu behar ez gara, zori ordu honetan.
Arroturik bele eroa, azeri askotako haren erauzila bainekin. Erakusteko bazekiela berak ere, birigarroak adina soinua jotzen, ireki zuen mokoa kantatzeko asmoz. Horra non, erori zitzaion lurrera harrapatu eta arbolaratu zuen gazta. Osta jo zuen honek lurra, non harrapatu zuen etorkizunaren zail zegoen azeriak, eta ies egin zion bere leizera. Jarraitu zion beleak eskatzen ziola bere gazta. Azeriak oinak harinkasi joala erantzun zion. Ez da astoentzat estia, ez da tontoentzat ere gazta. Ipuin honek adieraz nahi du, ez aiela entzuterik eman behar hitz laban eta astingarriei. Gezurra darabiltela Espainetan. Gauden baino goratuago ipini nahi gaituztenak hitz ederrekin. Goitasun eta labantza saleak damu izango dutela azkenean sinistea emanaz, asko jakinen berriketei. Bada, hitz labainetan ez estitu, buruak goregi ez egitu. Hamargarren ipuina. Lehoia, basurdea, zezena, tastamea. Aurkitzen zen lehoi jauna zarraz gainetik gaixoa, argala eta aginte gabea. Urreratu zitzaion basurdea, eta diotza azerrez eta gaitz naiz. Adizkidea, etzaitaztu nola beti zure iezi ibioi nintzen gaztea zinenean. Ez dutasun gogorretan ipini ninduzun, ez gutxitan, eta gogoan daukat nolako zauria egin zenidan, eta oinak harinagoak izan espanitu aldapetan, zure zabelean egozia izango nintzen. Hau esan da, ekin zion hortz gogorrekin lehoi argalari, eta laga zuen mankatuagoa. Heldu zitzaion geroago zezena, eta honek ere, egin zizkion epai edo zauri handiak bere adarrekin. Agertzen da azteme bat, eta jo zuen atzeko oinekin bekokian, eta egotzi zuen lurrera. Eritu eta hil ezinik, odola alde guztietatik zeriola, dio lehoiak negarrez. Enez zori gabea, nire indar eta osasunaren jabe nintzenean, urte gutxiago nituenean, abere eta lau oineko guztiek begiratzen zidaten lotsaz eta beldurrez. Nire aurrean egoioi ziren buruz bera ikaraz, norra uzartu nire aurpegia begiratzera, nire izenak sartzen zuen izua, baso guztietan, nire eskuan zegoela txitzarri harrapatu eta irentztea, izanik ni bihotz biguneko eta errukiorra, lagatzen nien paketan orain banatu nautenei, enuen inoriltzen nire gogoz eta gaitziritziz, eta bai bakarrik behar nuena, goseak endu eta bizi izateko. Behin, baino gehiagotan gordenien bizitza ez gutxiri. Beste gogorragoei eragotzirik gaitz egitea. Orain, berriz, datuzenean adore eta aginte gabe ezertarako ez naizela. Dirudi guztiak elkartzen direla ni banatu eta iriontza gogorrera eramateko. Uin honek
erakasten diote eskuarte handiko gizonari, begira diezaiola etorkizunari, eta nola beti izan behar duten errukitzu eta bihotz ingunekoak, inori gaizkik egin gabe. Beldurra eta izua sartuaz ez dela adizkederikik egiten. Behin baino gehiagotan gordenien bizitza ez guzirik, beste gogorragoei eragozirik gaitz egitea. Orain berriz nakusanean adore eta aginte gabe ezertarako ez naizela, dirudi guztiak elkartzen direla. Ipuin honek irakasten diote eskuarte handiko gizonari, begira dizaiola etorkizunari, eta nola beti izan behar duten errukitzu eta bihotz bigunekoak, inori gaitzik egin gabe. Egin aurrez, adizkideak, premia orduetarako, ez da ez ezer aterako, harturik beldur bideak. Astoa eta txakurtxoa. Etxeko jaun batek zeuzkan astoa eta txakurtxoa. Ikusten zuen astoak etxeko jaunak txakurtxoari egiten zizkion palagu eta ile igurtziak. Eta nola altxoan harturik ematen ere zizkion ogibigun eta okela zatitxoak. Eta beretzat ez egoela baizik lasto gogor eta noiz edo berriz eskubete hartoale. Hau zer da, dio abere buru handikoak. Txakurtzar ezertarako ez denak, beharrik egiten ez duenak, hainbeste asko nahi edo estimazio etxeko jaunagandik. Ni berriz, baztertu eta kortaturik beharrean mankatuta, jan gutxirekin. Dakuz, nola txakurtxoak egiten dizkion poskariak. Etxeko jaunaren bularrean aurreko oinak ipinirik. Nola, zaunka eginda, igotzen zion beste batzuetan belaun gainera, eta miaskatzen zizkiola eskuak eta aurpegia. Dio beregan. Hobeto hartuko nauten ni ere, halako poskaria batzuek egiten badizkiot. Asmatu eta egin, ikusi zueneko etxeko nagusia, era honean hartarako arrantza batzuek eginda. Igotzen dio aurreko honekin bularrera, eta mingain zatarrarekin igurtzi nahi zion horpegia. Astotxarraren pisuaz, jo zuen behea etxeko jaunak. Hasi zen hau, teiadarrez morroiari, ikusi zutenean nagusia lurrean etxanda eta astoaren ostikopean banatu zuten makilaka buru handikoa eta laga zuten erdi hilik. Ipuin honek esan nahi du. Ez deian inoiz sartu behar bakoitzari ez dagokion lanean iratxarriak, esnatuak eta asko jakinak ez direnek emango dutela atsekabe atseginaren ordean. Egon bedi bakoitza bere tokian izan ez dezan nahieza sari ordean. Amabigarren ipuina, lehoia eta sagua. Lehoia lotan zegoela mendi baten herriberan urreratu zitzaion sagu asko, eta hoien arteko ausartenak igo zion bizkarrera. Ezagutu zuenean saguak nor zan eta nolako arriskuan zegoen eskatu zion barkazioa, eta eziezaiola arren gaitzik egin. Eziola bizkarrera igo gaizki naiz. Bazekien lehoiak ezuela ezer atarako piztia alako bati gaitz eginaz.
Gaizki esango zela bazter guztietan bere atxapar bortitzak eramaten baizituen. Sagu bat apurtzeko. Lagazion bada joaten nahi zuen lekura. Saguak diotsa. Lehoi prestua, eskerra handiak ematen dizkizut, gaitz gabe bidaltzen nauzulako. Eta hemen eta non nahi egongo nahi zuri hon egiteko esertan ahal badut. Egun batzuen ondoren erori zen lehoia prestatu zioten lakio batean. Ikusi zuenean bere burua, gatibu eta urratu ezin zituela loturik zeuzkan sokatzarrak, hasi zen orroa izugarriak ateratzen. Entzun zituen orroa handiak aipatu dugun sagutxoak, ezagutu zuen norenak ziran eta estutasun gogorren batean zegoela berari on egin zion lehoia. Urreratu zitzaion ekusteko zer zan, dakuz gatigu, ta diotsa. Nere ongile prestua ez larritu, neu naiz asko zu ateratzeko arrisku horretatik. Ez da dukat astuta zer zordizudan. Nolako hitza eman nizun. Sagutxoak igo zuen soka edo gatigu zedukaten lokarri sendoetara. Gutxika urratu zituen hortzekin, irten zuen lehoiak kaltegabe, ta esaten dio. Zorioneko ordua zeinetan entzun nituen zure eskariak, ta largan izun joaten gaitzik egin gabe. Zein prestu ta hitz honeko azeran. Pikia izan da ere. Ipuin honek esan nahi du, txikitxoen behar izatera etorri ditezkeela gizon handienak. Ta gaitzik egin ezin dezaketen askok on egin dezaketela. Erakasten ere du eskertsu izaten, eta ez astutzen hartu diran mesedeak. Dionak ez dut inoren beharrik, burua daduka galdurik. Ipui 13. Ontza eta bere ama. Gaizorik zegoen baten ontza, eta sendagarririk ez zegoala beretzat lurrean, errugutu zion bere amari egiteko santuai eskintza, edo promesak bere osasunagatik. Amak erantzun zion, nere umea, egingo dut eskatzen didazuna, baina beldur naiz entzungo ez nautela santuak. Oroizaite, zenbat lapurreta egin ditugun, zuk eta nik eleiza barruetan. Nola loitu ditugun aldare edo elizmaiak. Ipui honek esan nahi du, gaitz handiak egin dituztenen nora ezeko, ezinbesteko eta esturasunak eraginiko eskintza eta eskariak, alperrak direla lehenago garbitzen ez bada bihotza. Santuak bere alde, edo bando iduki nahi dituenak, mugonez edo lehenaz irabazi behar dituela. Osasun egunetan, atsegin eman behar dioela, estura ordu eta gaixotasunean adizkide ongiletzat iduki nahi dituenak. Santuei ondo esan, eta lehenaz beren adizkide izan. Hamalaugarren ipuina, enadea eta beste txoriak. Enadea, eta txoritegi mota askotako bat zeuden begira nekazari batzuei lino hasia ereiten zeudela soroetan. Diotze enadeak. Nere lagunak,
ez bide dakizute zertan ari dira den ereia hoiek. Badazaute belur gabe. Ereingo dute lino hasia lurratu, lurra atxurtu eta simaurturik. Lino belarra hasi, eta igartu didinean, gabikotu, txarrantzatu, espatatu, apaindu, gorotu, eta arituta egingo dituzte gu harrapatzeko sareak. Mugonez oroitu behar gerade. Berandu dator sendagarria gaitzak indarra hartzen baditu. Artzazute nire gordebidea. Goazen guztiok bat batean soroetara. Hasia lurrera bota, eta txurlarioek alde egiten dutenean, jango dugu, ezarri duten hasia jaioko ez da lino belarrik. Egingo ere ezin dute sarerik. Hala gordeko ditugu geren buruok. Zenbat txori erori ote dira sareetan? Beste txori bildu ziranak farra egiten zioten galanki, eta esaten dioe. Enada gauza ez, beldurti, ikarakor, eta bihotz gabea. Etorkizun urrutiko, eta behar bada, inoiz izango ez diranak emango dizute hainbeste larritasun? Ondo buruzalea zehara. Egizu nahi desuna, berdin ez diogu guk geren buruari horrelako lorrik eman nahi. Ez diotze enarak. Gogoango duzue noiz edo noiz. Hor konpon. Ezin nik bakarrian nezake ere induten hasia. Iez egingo dut zorota landetatik etxeetara. Egingo ditut abe arteetan nire abiak. Aziko ditut umeak, irakatziko diet non bizi. Urrengo urtean zebilela enara, ibai batean goiti bera eta beti gora egan, ikusi zituen alboko zoroetan txori asko sareetan sarturik, indarka irten nahi eta irten ezin da. Txori horien artekoa ziren ormatzori edo kurrilloak, pintxoe, txirrizkila, amilotz, txepez, birigarro, soso, bulargorri eta eskila sotzarrak. Ikusi zirenean ala gatibu eta han zebilela enara katea gabe esaten zuten negarrez. Ai, sinetzi bagenio enarari. Igarri zuen zer gertaziteken. Egin bagenu horren esana, ez ginen ikusiko gaur estutasun honetan. Galdua gara bada, lehenaz gordebideak hartu ez genituelako. Ipuin honek esan nahi digu, ez dugula izan behar buru itxikoak. Hartu behar direla jakintzuen zuzenbide edo aholku onak. Espabere, gogoango dugula noiz edo noiz, eta egingo dugula negar, katea eta sare txarrak urratu ezin ditugunean. Izan bada aurrez begiratua, etorri ez dadin gero damua. Hamabosgarren ipuina, lapurra eta etxetxakurra. Lapur bat zebilen gauza asko osten, eta heldu zen aberatz baten etxera. Irten zion atarira zakurrora handi eta etxezain egoten zenak, eta diotxa. Zedakar zuonak kaltegin gaizto horrek? Erantzun zion lapurrak. Agoizilik, to ogizati bat, eta ez egizu zaunkarik ez auzikirik egin. Diotxa zakurrak, ematen didazu ogi hau ondo naiz, edo zure estalgile izan adin. Erantzuten diot lapurrak, ematen dizut isilzaritzat, zuk salatu gabe sartu nadin etxean, eta eramateko zuk beharrez dituzun diru eta beste gauzak. Baina diotxa zakurrak, nork emango dit niri bizina izen arteko ogia hiltzen badidazu nire jabea, edo eramaten badizkiozu dauzkan diru eta beste ondasunak?
nahi zenuke oraingo Gipuzkoa bategatik galdu dezadan bizitza guztiko ogia? Emango zenidake zuk gero behar dudana? Ez duzu errurik gizonentzat, bihotz gogorraren jabea zara hoientzat, eta izangote zara bigunago niretzat? Ez diot nik, ogia ematen didanari, doliokeria eta isilzaltzerik egin nahi, eta bai gorde, bera eta etxeko gauzak. Hala bada, zoaz laster etorri zaren bideetatik. Nahi ez baduzu, nik hemen nire hortzekin zu apurtzea. Ez da, nire estarritik lapurogirik igaroko. Ipuin honek adierazi nahi du ez dela inoiz lapurren estalgile izan behar. Morroi eta mirabeek gorde behar dituztela kontuz etzeko gauzak. Eta ez etzelapur izan, ez etzelapurrei lagundu. Ogia ematen duenari zor zaiola leialtatea eta beharra egitea. Irakazten digu txakurrak, ez estaltzea lapurrak. Hamaseigarren ipuina, eiza txakurra eta bere jabea. Ehiztari batek zeukan erbi txakurra. Gaztea izan zen artean lagundu ziona guztiz ondo bere izan. Zahartu, astundu eta horzgabetu zen txakur gaixoa. Guztiaz ere harrapatu zuen erbi bat, hau lotan zegoela. Baina nola hortzak erori zitzaizkion, egina halak eginda ere, ezin eduki izan zuen erbia, eta indarka zebiltzala ihes egin zion. Bere jabe ehiztariari haserretu zitzaion agitz, eta agiraka gogorrez diotsa. Txakur zaharra, zertarako zaitut nik nire etxean, ogi alperrik jateko baizik, etzara ezertarako gauza. Esaten da, erantzun ziola ederki txakur gaixoak. Jauna, urte askoek zahartu naute, eta dakusan bezala etzait hortzik ere gelditu. Noizbait, nire urte loratuetan behar egin nion, nire bidez hil zituen erbi asko. Orduan, esan ohi zuen arrorik, etzeukala inork berorrek bezalako erbi txakurrik. Diru askogatik ere eninduen salduko. Berriz, orain, zapaltzen nau agiraka. Ematen didan ogia da damuz eta borondate gaiztoz. Postuko litzateke hilik banengo. Zer egin dezaket bada zahartu banaiz? Nola nik urteak atzeratu eta indar berriak hartu? Oroi bedi nire gaztetasuneko egikariekin. Errukitu bedi nire ezinagatik. Hobe nuke lehen bezalako oinak eta hortzak banitu, bada, bihotza lehengoa dut. Ipuin honek irakasten du argiro, gazte egunetan behargina izan denari etzaiola erakutsi behar mukertasunik, gerora zahartzen egon baino besterik ezin duenean. Etxeko buruek hartu behar dituztela ondo eta errukiz morroi eta mirabe, zahartu artean beharginak izan direnak. Ez bota kanpora aterikate ogia bilatzera. Eta arrazoi gehiagorekin umeek behar diotela lotxa gorde, amodioz hitz egin, aurpegi ona erakutsi eta laztantasunez begiratu guraso zahar beharrik ezin dutenei. Zahar nekatuei ondo begiratu, behar eginak ondo saritu. Erbiak beren artean batzar edo bilkura, eta igaro zituzten hitz horiek. Zer dira guri gertatzen zaiguna? Egunon bat ez daukagu, beti bizi gara kezka gogorrean etzaiz inguraturik. Txakureta gizonak gure bila dabiltza, hala basoetan, nola soro eta ibarretan. Gorde nahi izanagatik buruak otatza gizasti eta tokirik eskutu genetan aurkitzen gaituzte txakurrek oinatzetatik.
Jaisten bagara garitzetara, ezin jandugu ezer beldur gabe. Gauerako ere baditugu baso txakurrak, azeriak eta horiek dira iztaeririk gaiztoenak. Zenbat gure lagun erori dira txakur eta azerien hortzetan, zenbat behingoan hiltzen dituzte gizonek erremintar zubinekin? Hau ez da bizi izatea, baizik beti ikara seriotzaren atzaparritan ibiltzea. Hobe ditugu bota geure burua ibai batera, ito uretan eta kendu betiko larritasunak. Egin zuten behin erbiak, beren artean batzar edo bilkura eta igaro zitutzen hitz horiek. Zer da guri gertatzen zaiguna, egunon bat ez daukagu, beti bizi gara kezka gogorrean etzai inguraturik. Txakur eta gizonak gure bila dabiltza ala basoetan, Norazoro eta Ibarretan. Gorde nahi izanagatik buruak otatza. Izazti eta tokirik eskutuenetan. Aurkitzen gaituzte txakurrek. Oinatzen. Amazortzigarren ipuila. Otsoa eta irudia. Zebilela otsoa bazoan, arkitu zuen irudi, itxura huts edo imagina bat. Hartu, eta egon zan goi eta begira, eta dioe esan zuela. Zein ederra zeran, baina ez dezu zenzu, ez garunik. Ipuin hoenk lotxatu behar ditu edertasun utxean bihotza ipinirik daukatenak. Eder adingabeko eta argi laburrekoa da zentzunik ez duen irudi huts baten gisakoa. Edertasuna da egun laburrekoa, jakituria bizitza guzirakoa. Eulia eta mandoa. Mando batek zeramala gurdia, jarri zitzaion burtolean euli gogaikarria eta diotsa. Mando zatar eta astuna ibiliari nago. Bestela, nire estenarekin odoldu eta bizkortuko zaitut. Azerretu zitzaion mandoari euli zital batek hain arroitz egin beharraz. Erantzun zion bada. Opiztia zital, kiratxo eta gogaikarria. Ezin gaitzik egingo dizut, hala ere, ez didazu ardura handirik ematen zure esten txarrak ateratzen baditu do lapur bat. Nire gainean doan bana zain honek, bizogorrak beldurrago egiten nau. Honen zigorra da eta ugalko erapilatuak ematen dizkidan zartadak, atera hoi dizkidate zanbro handiak. Hau bai dela beldurgarria. Ipuinak irakasten diete handikiai, badutela zer beldur izan nondik eta handik. Txikiak dira noizbait arrotzen, eta handiek dute ernegatzen. Hogeigarren ipuina, eulia eta inurria. Euliak eta inurriak zerabilen auzi gogor bat, norrote zen ederrago. Euliak bere alde edo bandorako zioen. Zuk, inurritxuzia, ezin burua nirekin berdintu dezakezu. Non nahi eta noiz nahi gauza guztietan aurreratzen natzaizu. Ardi edo idi bat hiltzen badute, neu naiz lehenengo jaten diodana nahi dudana. Nabil erregeen gur eta maietan. Lo egiteko dauzkat, aukera osoan oherik bigunenak. Nahi dudanean, eguraldi hotzetan, noa sukaldera eta han berotzen naiz. Eguzkitara irten nahi badut, nork eragotzi. Ni nabil, edo lurrean oinez, edo airean egaka, nahi dudan bezala, zu berriz, beti arrastaka. Zurri zitala, diotsa inurriak, zer da hanzizu egotea erregeen buru eta maietan, lo egitea hori bigunetan, berdin inork ikusi nahi ez bazaitu? Bazara guztientzat gogaikarria? Eguralde bigunarekin, basabiltza bai, egaka.
Zerbait badiru dizu beroaldietan. Negua datorrenean kikiltzen zara, ezoaz maiko apurrak biltzera. Eskutatzen zara toki ilunetan, eta inork ez du zure berririk, ez daki bizizaren edo ez. Ezin aurpegirik eman diozu elurrapur bati. Eta hau da zorionekoa izatea, ni bizi naiz udan atsegin osoan, eta non nahi dut zer jan. Negurako prestatzen naiz beharreginaz. Nire bizkarrean daramadala ogi zorroa, edo gariale neu baino astunagoa. Ezu bezala, alperkeriara emanda negu guztian barau egiten. Zer jan ez duzula zeure bakardadean. Otzik handienetan, elurrak lur guztia estaldoagatik, daukat nire etxia lurraren azpian, bere gari gelarekin. Aseri, erbi, xoxo, birigarro eta enbeste gazti gozeak argaldurik, hotzak igarorik dabiltzanean, nien naiz ez hotzaren, ez gozearen beldur. Gizon guztiak naukate behargintzat, eta esan, ohi dute ikasi behar dela inurrietatik behargin eta kontuzkoa izaten, eta prestatu behar dela zer jan beharrik ezin den egunetarako. Ipuin honek irakasten digu ez buruzalegiak izaten, ez arrotzen gure gauzekin. Esana eta antxinakoa da bakoitza bizi duela bere zoroak. Bakoitzak bere burua goratzea da bere burua ondo ez ezagutzea. Hogeita bigarren ipuinak. Gizona eta ogi gaztaia. Ogi gaztaia berdin erbi nudea, berdin komadreja. Ogi gaztaiak egiten zizkion gizon bati kalte handiak etxean sartuta. Itoaz olio eta usoak, eta janaz arrautzak. Ipini zion lakioa edo gatibugarri bat eta erori zen bertan. Aurkitu zuen gizonak, atsegin osoz, oinetik gatigatua eta diotsa. Kaltegin zitala, erori aiz geroenean. Aspaldiko egunetan ondo bizi izan aiz nire olio eta usoekin. Erantzun zion buruz bera edo umilki ogi gaztaiak. Nire jauna, hori egia da, baina oroi bedi naizela zaguzale eta harrapatzailea. Garpitu dio dala, berorri, etxea piztia zitaloietatik. Ni nabilen lekuan, ez da, katu beharrik. Zenbat on eta mesede izan du berorrek, nik itoaz hainbeste sagu eta arratoi handi. Aurreratu ditu, berorrek, gutxienez anega bi gari, lau anega hartoale, arroa erdi urdai. Aipatu gabe, sagar, gaztaina, gazta eta gozotan harrapatu eta irentxioei dituztenak. Kontuak elkartzen baditugu, gaitz baino mesede gehiago egin diot. Enazazu bada banatu ez arren hil. Ematen diot hitza, ez diodala gehiago harrapatuko olio, ez uso, ez arrautzik. Eta geldituko naizela berorren etxean katu orde, ezer kosta gabe. Erantzun zion gizonak, ederki hitz egiten dek, letradu beharrik ez duk, baina bazekiat ezaizela ibili nire onagatik saguak harrapatzen, eta bai ere sabelaren asko naiz. Zertarako dugu bada borondate ongabeko on hartuak, nork sinetxi ire hitz labain eta berriketei. Estuak erasotzen dizkik, laster, ahaztuko zaizkik oliotokian burua bakarrik ikusten badek. Hala, hil behar duk. Bestela betiko beldurrean biziko dituk nire olio eta uso gelditu direnak. Ipuin ederra gaztaginari sinestea esemateko.
estuak edozer erasotzen du, borondate ona ez badago, bihotz kaltetua duena laster bihurtuko da edozein gaizki egitera. Etxeetan hasi ohi diren azeriak ez diote hortzik egozten olioari etxekoen aurrean, baina ezkutuan bai. Kalteginak beti kaltea, gaiztoa bada borondatea. Azken aurrekoa, ni amaitu baino lehen, eskerrak nahi eta eman behar dizkizuet hau posible egin duzuen guztioi, lankideak, erakundeak eta irakurle guztioi. Aurten Bilbosarra Euskaltegi antolatutako irakurketa honek 18 urte bete ditu, adinez nagusiak gara dagoeneko, eta orain arteko bidea zoragarria izan dan bezala, hemendik aurrera etorriko dana, bide beretik jungo da. Irakurle Euskaldunari. Badakiten txunaz, beste gabe, neskatza gazte baten izena dagoela itxatxirik liburutxo honen aurkian, jardungo dutela zeinika ez gutxik, diotela beren artean, inoren lumaz jantzi nahi duela beratxikiak. Hau da, besteen beharrak hartu nahi dituala niretzat. Ez dagokiola neskatza bati bururik ausikitzea liburu gintzan. Asko duela gorua naiz jostorratza zuzen erabiltzea. Nola nik sinistaraziko diet askori euskaratu ditudala erdaldun jakitunek argitaratu dituzten ipuinak. Nolako harrotasuna berriz latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea. Horretarako behar litzateke jakitea euskara, gaztelania eta latinezko hiru hizkuntzak. Lauoineko eta hegaztien hizketa elkarren artekoak. 8 urte nituenean, ikusirik nire neba edo anaia, ikasten hasia zela gure osabarekin latinezko hizkera, jarri zitzaidan buruan ikasi behar nuela nik ere. Hala, buruari neke gogorrik eman gabe, loari bere orduak emanda eta zigor zaurigarriaren beldurrik ez nuela, jolasez bezala, irten nuen nire asmoarekin. Virgilioren hitz neurtu eta painduetan gozatzen nintzela. Edozeinek daki, Esoporen ipuin latinez eta hitz lotu gabeetan daudenak, errezagoak direla aditzen, Fedro eta Virgilioren hitz lotuak baino. Umeago nintzanean berriz, entzun oin nituen zoro-zororik eta poze zerotuta atxoipuiak. Sinisten nituen egia handi batzuek bezala Peru eta Mariaren ipuin farragarri eta sustraigabeak. Entzunak entzunda ere aspertu ezin nintzan, eta pakerik ematen ez nien atxo gaixoai berriz eta berriz esateko halako ipuiak. Hau da aur guzien gaitza edo zorasuna. Orain bada, ondorik eta ondorengo honik ez zekarten ipuieroak han bat atsegin ematen bazidaten, nere adinaren argia barretan sartu baino lehenago, zenbat ez dituko etzan nere bihotza irakurri nituenean gerora ipuionak. Lehenengoan entzuten nituen algaraz eta pozez aizeriaren asmo, gaiztakeria eta asko jakinak, bere berriketa eta jardunak. Baina azkenean, irakurririk ipuiaren aterakizun eta ondoren ederra, eta nekusanean oskol edo azal zatarra hausirik, barruan zegoen mamigozoa, oroitzen nintzan erle dontxuaz, zeinek lora ederrez diradenetatik ere atera oiduen eztia, ta egin gero erlauntzean abaraska edo abao, haurtxoen Espainiak gozatzen dituztenak. Deritzat entzuten nagoala mutiltxo, neskatxatxo eta nekazari askoren farra eta algara gozoak, irakurri edo aituaz ipui hauek. Ta nola geroenean isilduta harrituta bezala geldituko diran ipuiaren ondoren adigarriak ikusirik. Nork esan zezakean, esango dute, zertara jo behar zuten ipui farra eragitekoak. Zein ederki adierazoten duten estalki ederren azpian handikiak, txikikiak eta jakintsuak berak ikasi behar dituzten onak izateko bideak.
irakurketa amaitu da, baina azken urtetan bezala, jai giroan amaituneko genuke, eta horretarako proposatzen dizuegu gurekin abestea, bai? Urbildu, lotxabarik. Hor, badago artista handia, Imanol Epelde, irakasle zarauztarra, klasikoak ikaslei hurbiltzeko alegin polita egiten duena, eta horren musika hartuta, behin erbiak beren artean batzar edo bilkura, eta igaro zituzten hitz horiek. Zer dira guri gertatzen zaiguna? Egunon bat ez daukagu. Beti bizi gara kezka gogorrean etzaiz inguraturik. Txakureta gizonak gure bila dabiltza. Hala basoetan, nola Soro eta Ibarretan. Gorde nahi izanagatik buruak otatza gizazti eta tokirik eskutuenetan aurkitzen gaituzte txakurrek oinatzetatik. Jaizten bagara garitzetara, ezin jandugu ezer beldur gabe. Gauerako ere baditugu baso txakurra, kaseriak eta horiek dira iztaeririk gaiztoenak. Zenbat gure lagun erori dira txakur eta serien hortzetan, zenbat behingoan hiltzen dituzte gizonek erremintazu ginekin. Hau ez da bizi izatea, baizik beti ikara seriotzaren atzaparritan ibiltzea. Hobe ditugu bota geure burua ibai batera, ito uretan eta kendu betiko larritasunak. Egin zuten behin erbiak, beren artean batzar edo bilkura eta igaro zitutzen hitz horiek. Zer da guri gertatzen zaiguna, egunon bat ez daukagu, beti bizi gara kezka gogorrean etzai inguraturik. Txakur eta gizonak gure bila dabiltza ala basoetan, nola Soro eta Ibarretan. Gorde nahi izanagatik buruak otatza. Izazti eta tokirik eskutuenetan. Aurkitzen gaituzte txakurrek. Oinatzen. Amaseigarren ipuina, eiza txakurra eta bere jabea. Eiztari batek zeukan erbi txakurra. Gaztea izan zen artean, lagundu ziona guztiz ondo bere izan. Zahartu, astundu eta horzgabetu zen txakur gaixoa. Guztiaz ere,
Harrapatu zuen erbi bat, hau lotan zegoela. Baina nola hortzak erori zitzaizkion, eginalak eginda ere, ezin eduki izan zuen erbia. Eta indarka zebiltzala ihes egin zion. Bere jabe ehiztariari haserretu zitzaion agitz, eta agirika gogorrez diotsa. Txakur zaharra, zertako zaitut nik nire etxean ogia alperrik jateko baizik, etzara ezertarako gauza. Esaten da, erantzun ziola ederki txakur gaixoak. Jauna, urte askoek zahartu naute, eta dakusan bezala, ez zaitortzik ere gelditu. 29. pasartea, 16. ipuina, eiza txakurra eta bere jabea. Eizari batek zeukan erbi txakurra. Gaztea izan zen artean, lagundu ziona guztiz ondo bere izan. Zahartu, astundu eta horzkabe zen txakur gaixoa. Guztiaz ere harrapatu zuen erbi bat, hau lotan zegoela. Baina nola hortzak erori zitzaizkion, eginalak eginda ere, ezin eduki izan zuen erbia. Eta indarka zebiltzala ihes egin zion. Bere jabe ehiztari haserretu zitzaion agitz, eta agirika gogorrez diotsa. Txakur zarra, zertako zaitut nire etxean, ogia alperrik jateko baizik, ez zara ezertarako gauza. Lehoitzar izugarri bat zebilela basoan larren artean, sartu zitzaion aurreko oin nazpi batean arantza, eta handitu agitz, errenka eta min handiekin, baino ibili ezin zela. Ordea lehoiak ez zuen ordu hartan ardi gozerik, eta bakarrik bilatzen zuen osasuna eta arantza ura ateratzea. Berehala igarri zion artzainak zer nahi zuen lehoak, eta beldur guztiak joanik. Hartu zion beso goizotua, aztertu zituen oinazpiko bazterrak eta aurkitu arantza zartua. Tigarota harrapatu zuten lehoia gizon batzuek, eta eraman zuten lotuta herri handi batera. Presondirik kaiolatu baten gortatzeko eta aterazeko plaza edo tokia agiri eta lankatu batera. Lehoitzar izugarri bat zebiela basoan larreen artean. Sartu zitzaion aurreko oin azpi batean arantza, eta handitu agitz. Ikusi zuenean artzainak bere ganantz zetorrela lehoia. Sartu zitzaion ikara larria eta gaizik ez izatearren. Eskaini zion ardi bat. Ikusi zenean lehoia, ala sendatua, eskerrak eman nahi dik. Egunak igarota harrapatu zuten lehoia gizon batzuek, eta eraman zuten lotuta herri handi batera presondigi kaiolatun baten gordetzeko eta ateratzeko plaza edo toki agiri eta langatu batera. Mutilak azeiari. Sari onak emango dizkizut hori egiten baduzu. Atoz bada nirekin, esan zion azeriak. Eta eramen zuen otzuaren leitzera. Ez dut orain zure alogerik behar. Sartu zen leizean eta 8 hilaren aldemenean. Otsoarekin olazuna ziren betiko. Eta zeriak ekten zuen erobila eta erori zen. Etin zitzaio lakiorken rampa batean. Otsoaren ondasunak ez ziren betiko. Azeriak irten zuen olio bila eta erori zen ipini zioten lakio edo trampa batean. Gatibu zegoela, gogoratu zitzaion otsoarekin egin zuena, eta esan zuen. Gaitz egin nion otsoari, eta hargatik datorkit neroni ere heriotzako bidea. Diotsa mutilak azeriari. Sari onak emango dizkizut hori egiten baduzu. Atoz bada nirekin, esan zion azeriak eta eraman zuen otsoaren leizera. Sartu zion artzainak burdin zorrotz. Otsoaren ondasuna, ez ziren betiko azeriak
irten zuen oilo. Bila eta erori zen ipini zioten lakio. Ipuin honek irakasten die gizonei, eiz inoiz pozik hartzeko. Inoren gaitzak gereuzat nahi duguna, nahi izan behar diogula bestei. Ipuina, gizon egiazalea, gezurtia eta tximua. Gizon bik irten zuten elkarrekin lura eta herriak ikustera. Bata zen egiazalea eta bestea gezurti hutsa. Zenbiltzan heldu ziren tximuak, zeuden baso batera. Ara non dakutazan gizon bi. Zoazte eta esan, Jeza Jezue datozela nire aurrera. Egin zuten mandatua txima batzuek, eta eraman zituzten gizon haiek tximu nagusiaren aurrera. Haiek tximu nagusiaren aurrera. Heldu orduko horiek eseri zen bera aulki eder batean. Ipini zituen albo bietatik beste tximu guztiak, ematen ziola baikoitzari zegokion tokia. Zer diote nigate gizonek? Errantzun zion, deritzat, zuzarela errege handi bat, zure inguru eta aldamenetan daudenok direla, batzuk jaun handiak eta besteak soldadu agintarien artekoak. Gezurra bazerean ere, jaso zuelako itxlabainekin erregetzaraino. Erregeren izena agitu nahi zuen tximu nagusiak bihotza. Gizonegia zalea, gezurtia eta tximua. Gizon bik irte zuten elkarrekin lurra eta herriak ikustera. Kaiola berdintsuan, katamotz izua zegoen sarturik. Ikusten zuela txakur bat purturik, kate gabe, jolas eta balantzuan. Desberdintasuna ikusi zuenean, sartu zen katamotza aserrean. Zerua besoz nahi du harrapatu eta zeuzkan urdinak urratu. Jotxo bada deidadarez, biraoz, araoz eta aserrez. Nola ni hain itzaltxu eta harina izanik naukate hemen ez du eta gatigu? Zara nirekiko argalazu. Ez duzulako nire atzapar ezainik. Duzu hala ere aldi gozagarria, ara eta honeko bizitza ibiltaria. Berriz ni atxikabez, burdin artean naukatela beldurrez. Ondo da, dio txakurrak, ez harritu. Egotia zu horrela eta ni eskatu. Zara atzapartxu eta odozaldea, ni gizon eta etxean gorditzaidia. Ez bazina ere alakoa, ezin izan ninteke zu bezain gaiztoa. Sartzen diezu guztiei beldura. Egia da hau. Eta ez gezura. Zertako dira endar eta puskadurean izango barira beti gure kaltea. Kaiola burdintxuan, katamotz iztua zegoen sarturik. Ikusten zuela txakur bat, porturik, kategabe, jolas eta parlanzuan. Desberdintasuna ikusi zuenean, sartu zen katamotza aserrean. Zerua besos nahi du harrapatu eta zeuzkan burdinak urratu.